Edertasuna barne... Edertasuna barnealdean dago. Etorri eta ez... aldean dago. Ba, bat, bi, ba, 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 ba.
Ongietorri Hernanira, Galarretara, eta enpresarean azokara, bai Euskarari Ziurtagiriak antolatutako enpresarean azoka, gaurkoan ekintzailetza eta finantzazio eredu berriak izango ditugu izpide, hortarako solasaldi ezberdinak antolatu ditugu, eta baita, gero ikusiko dugu hitzaldi bat, eneko nor izango dugu gure artean. Ekintzailetza eta finantzazio eredu berriak hasi aurretik eta gerora solasaldiak aurkeztu aurretik, lehenengo gauza egingo duguna da ekitaldi instituzional honi hasiera eman Robert Gutierrez, bai Euskarari Ziurtagiriko zuzendariarekin. Robert. Egun on guztioi, eta ongi etorri enpresarean azoka honetara. Eskerrak ematen hasi nahi dut, hau guztia ez bailitzateke posible izango bidelagunik gabe, eta beraz eskerrak eman dizkiet Gipuzkoako Foru Aldundiari, Hernaniko udalari, laboral kutsari bereziki 3 hauei eskaini diguten lankidetza eta laguntzagatik. Eta nola ez, Orona Fundazioari bere etxe ikusgarri honetan hartzeagatik. Ekintzailetzaz eta finantziazio ereduez arituko gara gaurko enpresarean azokan, izen propioen zerrenda ere ez da edonolakoa izango, aditu eta ekintzaile sutsuak, Euskal Herriko enpresa askotako kideak, esperientzia handiko eta ibilbide luzeko pertsona sortzaile eta berritzaileak, arriskuak bere gain hartzeko prest daudenak, eta horiekin batera finantziazio erakunde garrantzitsuetako ordezkariak izango ditugu Oroneideon. Antolakuntza xumea, baina asmo handikoa, iparra argi duena, ideiak partekatzeko foroa eskaintzea eta euskaraz lan egiten duten enpresen eta profesionalen arteko sarea ehuntzea. Baita ekintzaileen artekoa ahalbidetzea ere, sinergiak bultzatuz eta elkarlana bideratuz. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko ideiak konpartitzeko espazioa eta jardunaldia izango da gaurkoa, eta seguru nago ez direla hausnarketa sakonak falta izango. Ekintzaileek, ekintzailetza sistematikoki sustatuko duen ingurune bat nahi dute Euskal Herrian, non administrazioetatik ekimen eta ideia berrien garapena bultzatuko den, eskola eta unibertsitateetan ikuspegi zabaleko jarduera sustatuko den eta entitate finantzieroek, aingeru inbertitzaileek eta abarrek proiektuak sortzeko baliabideak jarriko dituzten. Enpresarean egitasmoaren bitartez, bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteak, Euskararen presentzia ziurtatu nahi du sistema horretan. Hori ere bada guri iritziz, etorkizuneko puzlearen pieza garrantzitsua. Eneko Kenner ekintzaileak, bai aldizkariaren azken alean dio, Euskal Herriak ekintzaileak behar dituela, eta guk horri gehituko diogu ahal dela euskaraz ekin dezatela. Ekimenak euskaraz sortu, abiatu eta gara ditzatela. Euskara era naturalean erabiliko duten aberastasun sustatzaileak behar ditugu, mundura begira eta beste hizkuntza batzuk ahoan izatera ohituta egongo direnak. Gure lurraldearen garapen osoa sustatzeko eta 21. mendeko Euskal Herrian era naturalean txertatzeko gai izango direnak. Ongi etorri beraz, enpresarean azokara, espero dugu gaurko jarduna ahalik eta oparoena izatea guztiontzat eta etorkizunean ere elkarrekin aritzea enpresarean proiektuan. Mila esker guztioi eta gozatu gaurko jardunaldiaz. Eskerrik asko, Robert, eta jarraian Hernaniko alkate Luis Intxauspe. Egunon, denei, egunon erakunde publikotako ordezkarik, bestelako eragileak, antolatzaileak, gaur Hernanira hurbildu zaten guztiei ongi etorria. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot, bai Euskarari Ziurtagiria elkarteari, enpresarean azoka hau Hernanin antolatzeagatik, eta bide batez ere bai
Orona Fundazioari azpiegitura hau usteagatik edo azpiegitura hau horrelako ekitalditarako erabiltzeko aukera emateagatik. Enpresarearen lana azpimarratu nahiko nuke laburrean, euskararen munduan ibiliak geanak badakigulako ze zaila dan lan munduan euskara txertatzea, edo euskara eta lan munduaren uztarketoi horrek ze burua uste eta ze lan eman ditun urtetan eta ematen ditun gaur oraindik ere. Eta zentzu hortan, euskeraz lan egin nahi duten enpresentzat, azoka honek edo enpresarianek bitartekoak, aukerak eta olako foroak eskaintzen ditu lan hortan errestasunak emanez. Eta gaurkoan, ekintzailetasuna eta finantziazio eredu berriak da gaia, ekintzaile berriak, euskeraz lan egingo duten ekintzaile berriak izango dira, eta ekintzaile berri hoientzat gaur hemen elkartu gean eragile publiko, pribatu, zein bestelako eragileen elkarlana eta laguntza ezinbestekoa da. Idei edo proiektu berria daukan pertsona edo talde batentzat, bide hortan laguntzari eskaintzea ezinbestekoa dalako. Idei hori garatzen formazioa dela, espazioak diala, aholkularitza dela, nolabait bide hortan, bide lagun edo akonpainamendu hortan hemen gauden eragile askon parte hartzea beharrezkoa da. Bukatzeko, gaur oso ezaguna aspalditi, baina gaur asko entzuten dan izen baten Joseba Sarrionaindiaren esaldi batekin bukatu nahiko nuke. Joseba Sarrionaindiak dio euskera dela gure territorio libre bakarra. Beraz, euskararen territorio ontara ekintzaile berriak erakarri behar ditugu, ekintzaile euskaldunak behar ditugulako, hornitzaile euskaldunak behar ditugulako, aholkulari euskaldunak behar ditugulako, komunikazio enpresa euskaldunak behar ditugulako, gu herritarrok, bezeroak, euskeraz lan eta bizi gaitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Luis, eta irekierarekin amaiera emateko Marki Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Egun guztioi, lehenik eta behin bai euskarari ziurtagiriaren elkarteari eskerrik asko, eta eskerrik asko antolatzeagatik, azoka hau eta egiten duen lanarengatik, eta baita ere gonbidatu nahutelako ekitaldi honetara. Nik esango nuke alde batetik kontu hau, euskara eta mundu ekonomikoa, ekonomia mundua lotzen dituen arlo hau, nik ez dakit giltzarri nagusia dan, baina elementurik importantenetako bat dela euskararen normalizazio bide honetan. Niko gogoan daukat, irakurri nuela goen dela urte bete, behasaindar batek, Patxi Saezek idatzi zuen artikulu bat, eta euskalgintza munduan hautsa desente horretu zituena, elefante ikusi izena zuen artikuluarek, artikulu luzea, eta esaldi bat zeukan pixkat bere ikuspegia laburbiltzen zuena. Eta nik irakurringo dut hori esaldi hori, hain zuten eretzako oso ongi zentratzen duelako kontua. Berak zioen, Euskal Herriko gizarteak belaunaldi berriak euskalduntzen erabilitako diru guztiak eta egindako ahalegin guztiak zapuztu egiten ditu lan munduak. Horixe dugu gaur gaurkoz euskararen berreskurapenean askok ikusten ez duten eta begibistan dagoen elefantea. Horixe da gaur gaurkoz euskara duen problema nagusia. Eta nik irakurri nuenean esan nuen, segurun ez da bakarra, arazo bakarra, ez dakit eguneko egunean ados nagoen, baina bai da egia berak zentratu egiten duela kontua oso modu igual esango lukeia provokatzailean, eta nire ustez behintzat zer pentsatu asko ematen duen hausnarketa da, eta neurri handi batean etorkizunari begira egin beharreko urratsak ondo finkatzen dizkiguna. Nik esango nuke
administrazio publiko baten ikuspegitik importantea dela, kasu honetan gurean, Euskal Herrian da Gipuzkoan, euskalgintzak ze hausnarketa egiten duen hori ezagutzea, aldan neurrian partekatzea, eta baita ere kolaborazio esparruak finkatzea baita ere, ez? Eta nik garbi daukat, euskalgintzak hausnarketa horiek egiten dituen neurrian, benetan azpimarra jartzen dituen puntu horietan kolaborazio esparrua jorratzea gure ardura dela eta gure egin beharra dela, eta hori egin beharra daukagula. Nik uste dut hori, barneratzearekin batera, pixka bat egiten duela baita ere, gu Foru Aldundi bezala egiten dugun hausnarketarekin. Gure hausnarketa da euskara bidegurutzea batean dagoela, justu Patxik aipatzen zuen ikuspegi hortatik, ez? Lortu dugu azkeneko urteetan belaunaldi berriak euskalduntzea, baina gero erabileraren ikuspegi dauzkagu arazo nagusiak, eta besteak beste lan munduan daukagu hor koska. Nire partetik bintzat, gaurko azoka horrek, nik uste enfokatu egiten duela kontu hori, eta gainera oso modu positiboan egiten duela, ez? Enpresa mundua, ekonomi mundu hori, euskararekin pixkanaka gero ez da gehiago txertatzeko helburua daukan neurrian, eta eragile, enpresa diferenten arteko elkarrenara, esperientzionak, danak guzti hori behar dan bezala trukatzeko eta elkarbanatzeko aukera ematen duen neurrian nik uste dut oso bide egoki bat eskaintzen digula. Eta horregatik, Foru Aldundi bezala, lehenengo aldiz, bi departamentun eskutik eskaini diogu laguntza eta elkarlana ekimen honi. Alde batetik, biztan da hizkuntza berdintasunerako sailak edo departamentuak, baina baita ere ekonomia berpizteko edo sustapen ekonomikoko departamentua. Eta bi elementu horiek Foru Aldundien ikuspegitik barneratzen ditugula eta bateratzen ditugula eta geuroganatzen genituguna azpimarratuz bukatu nahi nuke. Alegia, une honetan guk nahi genuke euskararen normalizazio bide hori ez izatea departamentu jakin baten ardura, baizik etxe osoarena izatea. Eta horregatik, arlo ekonomikoak bereganatzen du baita ere lehentasun hori, eta eskaintzen dio, kasu honetan euskaldintzari eta sektoriari eta enpresa mundu guztiari bere elkarlana, pixkanaka guztion artean, lehenago aipatzen zen, ez Patxik aipatzen zuen elefante hori, pixkanaka kontrolatzen eta domestikatzen jakin dezagun guztien artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko Markel, Luis eta Robert, eta dagoeneko ekitaldia ofizialki irekitzat ematen dugu. Beraz, hasiko gara egitaragoarekin, hori bai ohartxo batzuk, izan be enpresarian.eus bitartez eskintzen ari gara, zuzenean gaurko saio osoa, hasieratik amaierara, streaming bitartez, eta gero asko konturatu zarete mobilean ez daukatzuela eskoberturarik, esarerik, ez dago, esalegin du. Norbaitek nahi izango balu, klaberen bat edo badauzkau batzuk, baina agian gero zozketaren bat edo egingo dugu. Momentuz, ez da orokorra eta ez da iristen, gaur konturatu dira. Horixe, horri aurre egingo diogu, hemen gustora gongo gare eta seguro hemen barrukoa eta kanpotik ikusita, gerora hau dana sarean egongo da, beraz, behin eta berriro ikusteko aukera ere izango dugu. Beste ohartxo bat, 12 eta 55 gutxi gora era, ordu bat ala ordu gutxitan, panel hoien ostean dituzue post-it batzuk eta zeuen ekarpenak entzun nahi ditugu. Ekintzailetzaz, finantziazio eredu berriez, hortaz, eskertuko dizuegu, nahi duenak, libre da, baina bertara joan, postitean zeuen ideiak gurekin konpartitzea. Gurekin eta zuekin guztiokin. Azkenean lehen Robertek esan da moduan, gaurkoa ideiak partekatzeko eta enpresa ezberdinen arteko hartu emanak abiatzeko egunare izan daitekelako. Beraz, lehenengo solasaldiarekin hasiko gara, lehenengo solasaldian, Pilik Altzadak dinamizatuta, eta parte hartuko dute, Paul Lizeaga, Adegi Ekintzaileen Foroa, Mikel Orobengoa, BAC Mondragon Korporaziokoa, Beñat Irazuegi, Talaiosekoa eta Nagore Arrantza Crecer Más Orkestakoa. Beraz, nahi baduzu egora, Pili. Eskerrik asko Gorka. Egunon, eta mila esker gonbidapenarengatik eta aukera honengatik. Gutxitan gertatzen da,
gaur egun izugarrizko presioa izaten da, esaten duzun guztia bere ala atxiokatu egiten da, eta bar, gaur lasai ibili gaitezke, gutxienez tarte honetan, zuzenean ematen ari baldin bada ere gutxienez interakziorik ez dugu izango. Eta alde horretatik lasai egon gaitezke. Eta hitz egin, auzi honi, kontu honi nahi dugun begiradatik, eta hemen gaudenokin partekatzeko aukera eskainita. Solasaldi ereduarekin pentsatu dugu, galde erantzunik gabe, galderak asko daudelako eta erantzun bakarreko galderarik ez delako izaten arlo honetan. Horregatik solasaldi formula eta ekarri ditugun pertsonak bistan denez eskarmentu handikoak dira ekintzailetzaren munduan. Kurrikulumak aipatzen hasiko bagina, goiz erdia jongo litzaiguke, beraz, labur-labur aurkezpentsoa egin, galdera bana egingo dizuet hasteko, baina gero ondoren elkarrekin hitz egitea gustatuko litzaidake, beraz hori eskatzen dizuet ere, galderantzunik gabeko solasaldia, izketarako aukera franko ematen duen kontua izanike. Paul Itziaga, Adegi Ekintzaileen Foroko kidea da, 20 urteko esperientzia oparua du, ikasketez abokatua da, elkarteen eunean bereiziki jaioa, esperientzia handikoa, maila askoko zerbitzuak ere eskainiz arlo horretan. Bai geurean eta baita ere nazio artean. 2012 urte azkerostik, Adegi enpresarien elkartetik diardu, zeregin horretan bertan, sektore elkartetako zuzendaria delarik une honetan. Paul, hasteko, esango genuke ekintzailetza modako gaia ere badela, eta insistentzia handiarekin zabaltzen ari dela gizartean, esango nuke gazte jendearen artean bereiziki, eta zenbait kasutan, iruipena daukat, ia laneratzeko aukera bakar bezala aurkezten zaiola. Gogoetan nahi nuke horren inguruan, zure ustez ekintzailetza nun kokatu behar da gazteen lan aukeren artean? Bueno, egunon dan hori, eta lehenengo gauza eskerrak eman dan hori, bialdutako gonbidapenagatik. Galdera horren inguruan nik esango nuke izan dudala bai, nolabaiteko moda bat inguru hontan. Moda bat egondu da eta orain dela denbora gutxi ematen zuen ekintza inguruan espazan hitz egiten, bueno, kanpo zinala. Orduan, alde hortatik nik esango nuke moda bat egondu dela. Hartu dutela eta indarrakin hartu dutela. Eta orduan hori moda izan bada eta emaitza horrek ekarri baldin badu, nik ontzat hartuko nuke. Hori alde batetikan. Bestalde, nik askotan agian egiten dugu harreman handia ekintzaile izatea eta gaztea izatea. Bueno, nik uste eztabaida horretan esango nuke gazteak direnak dira enpresak. Ez bakarrik ekintzaileak. Nik uste danentzako aukera da enpresa bat sortzea. Eta orduan, bai izan leike gazteentzako aukera bat lan munduan sartzeko, baina nik ikusiko nuke enpresa bat sortzeko aukera dela. Eta bestalde, moda horren emaitza izan du da, nolabaiteko eszenario berria dakagu, agente gehiago, ardura hartu dutenak, eta orain beharko genuke danen arteko lan bat, kolaborazio bat, eta indartu konexio hori agente guztien artean. Gai asko utzi dituzu mai gainean, gero heldu egingo diegu banan, baina aurkezpenekin jarraituko dut, eta lehen galdera horrekin. Mikel Orobengoa, BAC Mondragon, Business Acceleration Centereko arduraduna, taldearekin lotuta, Mikel... hartu emana, eta 2010 urte azkerostik korporazioko negozio azeleragailuaren ardura. Ekimen
berriak abiatzeko zerreginarekin. Askotan, azeleragailua entzuten dugunean, ez dakit oso ongi ulertzen dugun zer den azeleragailu bat, eta ez ote duen iradokitzen horrek berak motel dagoen zerbait bizkortu beharra, ez da? Bai, egun onden hori, ondo entzuten da, bai. Bueno, esan beharra dago, guk izen hori hartu genuela, bere garaino, lan dela 6 urte, Kalifornian modan jarri zen, konzeptu bat zela, ez? Baina, gure, azkenean gure eguneroko lana oso zehatza da. Jakingo duzuen, Mondragonen dibizio dotaz salketuta daude, eta orduen dibizio bakoitzean, eta bakoitzean egon daiteke, eta badaude, baina diversifikazio ardurenak eta ekintzaile egiturak, ez? Baina gure lana oso zehatza da. Gure lana da, elkarkidetzaren bitartez negozio berriak sustatzea. Hori esan nahi du, hainbat gauza egiten dugula urtean zehar, hilero ekimen pare bat, 3 faktore batzeko. Bata da, idei onak, bigarrena da, ekintzaile bat lortzea, eta hirugarrena da, gutxienez bi enpresen artean, adostea ekimen hori aurrera emateko. Azelare konzeptu hori, guk barneratu genuen, abiada handia behar genuela negozio berriak sustatzeko. Baina egin dugun irakurketa eda izan da nahiko zehatza, gure erara. Egokitua. Bainat, irasuegi, talaioz txetik dator, nekazal ingenieria zara, hasteko ja harrigarri xamarra izan daiteke, baina esango diguzu. Gaur egun ezagutza eta teknologia libretan eta ekonomia kontuetan aditua esango dugu. Bereziki ekonomia sozial eraldatzailearen arloan. Beraz, beste ekintzailetza esparru bat izan daiteke hori. Duela 4 urte beste bilagunekin batera Talaioz kooperatiba sortu zenuten, eta inxuzen ere horretan laguntzea da talde horren helburua ekintzailetza eta enpresa eredu berriak ere sortzea horren inguruan. Olatukop sustatzeko eta interkooperatibismoa ere nolabait pizteko helburu horrekin, eta okerrezpanago 25 enpresa eta elkarte saretzen ari zarete une honetan. Jarduera ekonomiko enpresarial tradizionalatik harago, ekintzailetzak zure ustez zer eman diezaioke gizarte eraldaketari? Hasteko esperientzia pertsonaletik abiatuko naiz, ez guk gure kooperatiba sortu genunean, egia da, arazo desente aurkitu genitun kooperatiba sortzeko. Nolabait, hemen Euskal Herrian ez kooperatiba oso edatua dagoen forma juridikoa izan da ere, elementu guztiek bultzatzen gintuzten beste enpresa mota bat egitera. Kooperatiba ezen momentu horretan nolabait modan zegoen kontu bat, ez, nahiz eta ekintzailetza modan egon. Nik uste hori, ez, kontu zi behar da, aipatu den horrekin, ez, moda kontuekin. Nik uste enpresa sortzeko ekimenak egiten baditugu, epeluzeko ikuspegiarekin egin behar ditugu, ez moda kontuekin, zen orain krisi, azken, guk nik behintzat bizitu duten krisi sakonenean ekintzailetza modan egotea, nire ustez azkenean da, sistemak ez dunean ematen nahiko lan jendartearentzat, modan jartzen da nolabait ardura pertsonengan jartzeko, ez orduan. Ondo dago proiektu berria, proiektu ekintzaileak egitea, baina horiek nolabait territorioarekin txertatuak egotea garrantzitsua eta epeluzekoak izatea, ez? Eta hortxe aurkitu ginen, inongo laguntza berezirik gabe, eta kooperatibat egin nahian, orduan ikusi genuen beharrezkoa zela ekintzailetza beste modu batera ikustea, eta mahai gainean jartzea ekintzailetzarako beste eredu bat. Territorioarekin lotuagoa, territorioari onura gehiago emango dizkiona, kolektiboa, sarean osatua, eta hortan gabiltza, ez? Bai ekimen propiotik, baina berehala gure kooperatiba sortu eta berehala kooperatiba garenez ikusi genuen obligatorioa zela ere interkooperatibismo sare batean parte hartzea. Eta momentu horretan zeuden interkooperatibismo saretan tokia ikusten ez genunez, eraki genuen beste hainbat elkarte eta enpresarekin interkooperatibismo sare berri bat sortzea. Zen azkenean epeluzeko ekimenak egin nahi denean alboan
jende gehiago, ekimen gehiago izatea bere bizikoa da, eta hortan gabiltza. Nagore Ardantza, Crecer Plus inbertsio gileen sareko ekintzaileen arduraduna zara orkestran. Gazte enpresa ekimeneko monitorea edo mentorea ere bai, eta baita ere ekintzailea zuzeu izan zara. Enpresa bateko eta biozientzietako enpresa bateko zioa izan zinen 2004 urtean buelta horretan. Kudeak eta ardurak izan dituzu, beraz, zeure proiektuan eta orain laguntzen ari zara, zeuen gana etortzen diren bestelako proiektuekin. Ekintzailetza esaten ari gara, hitz bakarra da, baina realitate oso anitza hartzen du bere baitan. Ekintzaile esaten dugunean, jarri diogu lehen da biziko etiketa, baina hortik behera dana nabardurak dira. Nola definituko zenukezuk ekintzailetza? Eskatuzkero definizio bat, badakit erronka dela eta ordu honetarako ez makala, baino... Lehenengo eta bain, mila esker gonbidapenagaitik eta hemen egoteko aukera emateagaitik. Ez dakit definizio bat dagoen ekintzailetzaren definizio bat dagoen. Nik zure galderak jasotzen dituenean eta ereduei buruz hitz egiteko hausnarketa egiten hasi nintzenean, nire ikuspegitik nik bai ikusten ditut ekintzailetza. Nik bai ikusten ditut ekintzailetza eredu ezberdinak. Halako mundu zabal bat da, moda kontua komentatu du Paulek eta komentatu da hemen, ez dakita inbeste moda dan. Nik uste dut gehiago dela behar izan bat, gizarteak daukan behar izan bat, azken baten norberaren iniziatiba kanpora ataratzeko eta baita lan munduan sartzeko aukera bada. Eta gainera historian zehar eta Euskal Herrian ni gogoratzen dut Iñaki Peña irakasleak, profesoreak unibertsitatean aipatzen zuen balea harrapatzera joaten zirenean gure arbasoak ekintzaileak zirela, eta gainera berak kasua eredu bezala ipintzen zuen, orduan, historian zehar nik uste dut hainbat ekintzaile eduki ditugula edo ekintzaile eredu eduki ditugula. Orduan, ereduetara bueltatuta nik ikusten ditut bi eredu, edo ekintzailetza inguruan bi sistema bezala, ez? Niretzat alde batetik dago hazkunde esponentziala ez daukan ekintzailea, hau da, bere zerbitzua, bere burua zerbitzu bezala eskaintzen duena, bere produktu bat nolabait garatzen duena, baina ez daukana halako hazkunde esponentzial bat, ez? Eta gero beste alde batetik startup kontzeptu hori edo, eta hor bai daukazu talde bat, normalean talde bat, baina era berean hazkunde esponentziala egiteko aukera daukan eredua, ez? Orduan nik ez dakit hori ez da definizio bat berez, baina bai ikusten ditut apur bat mugatzen joateko bi aukera horiek, ez? Eta gero bi aukera horien artean sektore ezberdinetara dedikatzen dira enpresa handiak bezala, ez? Eta arlo soziala jorratzen dute edo beste sistema batzuk edo beste sektore batzuk lantzen dituzte. Hor geldituko nintzen. Baize, eredu desberdin horiek bereizten ez baditugu batzuetan nahasmendurako ere izaten da, ez da? Eta mahai gainean jartzen ditut gaiak elkarrekin eztabaidatu ditzazuen. Ze gizarteak, zuen ustez, gizarteak ulertzen du zer den ekintzaile bat. Ekintzailea abian, bere ekimen propioa abian jarriko duena, diozun bezala nolabait hori gradualki haunditzeko helburuarekin, ala helburu gabe, danak zaku berean sartzen ditugu. Eta oro har esango nuke ekintzaileak gustatzen zaizkigula, eta enpresariak ez horren beste. Nolabait aurkitu dugula hitz bat, estali egiten duena hor elementu edo kopuru hori, ez da? Edo nolabait egon daiteken uste hori, nolabait esateko. Ekintzailetza eredu ez, Nagorek egin digun, nolabaiteko bere izketa horretan, nun kokatzen zarete zuek? Nun kokatzen dira, Paul, jasotzen dituzuen eskariak? Nik esango nuke, bai gertatu dela hori, ekintzaileak
izan dudan niretzako denbora bat ekintzaileak tratatu dira gauz berezi bat bezala eta enpresariak beste gauz bezala. Niretzako azkenean dana da enpresa, zein dan forma juridikoa berdin dio, kontua da aurrera emateko idea bat eta proiektu bat. Eta borondate hori da hobeto ulertu behar duguna. Agian berriro joan behar dugu gure arbasoetara eta jakin izan du direla ekintzaile zorrotzak eta nekagabeak, ezta? Eta hori agian berreskuratu behar dugu, eta zuk esaten zenun bezala, ez dakit ondo gizarteak berriro ezagutzen dituen balore horiek. Porque azkenean da, bakoitzaren idea bat aurrera eramatea, ez bildur izan, erortzeko bildur hori aurre egin, eta gizarteak egin behar du horrei indartu eta lagundu. Bide hori lagundu, eta gero ja ez dugu hainbeste sartu behar eztabaidetan zer dan hori ekaintzaile izatea, enpresari izatea, kontua da aurrera eraman proiektu bat, eta proiektu hori aurrera egiten badu gure ekonomiarentzako eta gure gizarteako beti ona izango da. Orduan. Badago, ezaguna den teoriko ekonomista bat dela Josep Luis Schumpeter, da 1953an idatzi zuen, esanez kapitalistak enpresa lapurtu egin diotela ekintzaileei. Berak ikusita Estatu Batuetako evoluzio industriala ikusi zuen hasieran zeudela batez ere ekintzaile zientifikoak, ez? Eta gero, bankoa sartu zirela eta Soziedad Anonima sortu zenean lapurtu egin zutela enpresak ekintzaile, ez? Hori da ikuspegia nahiko klasikoa, ez? Baina guk kokatzen gara barne ekintzaileetasunaren eremuan. Guk ikusten duguna da ekintzaile izateko aukerak asko daude. Baina adibidez badago ikerketa bat oso ezaguna dena 10 bide da izenez ematen du euskaraz dela, baina indiar bat da, eta honek Harvardeko gradoko ekintzailetasunako edukia lantzeko ardura eman zioten, eta hasi izan aztertzen, berak ezekien ezertaz, eta hasi izan aztertzen nondik nora jo, ez? Eta ikusi zuen hor badago aldizkari bat, Inc. daukena izena, Inc. Eta ateratzen zuen Inc. 500. Gaur egun Inc. 5.000 dena, eta da urtero, ontzatera da, aurtengoa, zerrendatzen du askunde, enpresa berriak da askunde handikoak, ez? Eta orduen, bera saiatu zen galdetzen ekintzaileek nondik zetorren euren ideia, euren enpresaren sorreraren ideia. Eta konturatu zen, ehuneko 71an aipatzen zutela euren enpresaren idei berri hori zetorra lehengo lanpostuan burututako, ikustitako aukera bat. Eta bakarrik ehuneko 5% zen prozedura analitiko, ikerketa analitiko eta baten bitartez zetozen enpresak. Orduen, guk kokatzen gara, batez aukera horregatik, eta gero gure lan eremua delako barne ekintzaileetasunaren eremuan. Azken batean, enpresa barrutik sor daitezken negozio ideia berriak abian jartzea, aprobetxatuz, baliatuz, enpresa berak edo zuen kasuan ingurune horrek daukan ezagutza, aurre ikustitzaken aukerak, eta horrek berak daukan potentzialitate guztia. Hori da, 10 bidek egin zuen ikerketa horretan agertzen da, gutxienez persona batek behar zuela 15 urteko eskarmentua, ezaguera kontestual hori, merkatuan egonaz, idei horrik barneratzeko, ez? Eta orduen, hor dago erronka, ez? Eguneroko bezeroekin kontaktuan, eguneroko aukereik erantzuna emanez, hortik barneratzen dira aukera horiek, ez? Orduik ikusten dugu dagoela, gaur egun ere, aukera eder bat, ez? Askotan, bai mediotan eta bai telebistan, asko azpimarratzen da startup teknologikoak,
azkenean hori da, azkenean jakin behar dena da, bakarrik dela euneko bosta ero laua, adibidez, Frantzian euneko laua da. Estatu Batuetan garbi dagoena da euneko bosta dela. Orduen, ekintzailtasuna oso fenomeno zabala da, eta hori da oso eremu zehatza, eremu teknologikoa. Horrek ordea behar bada kutsatu egiten du, ekintzailetza ororen gainean izan dezakegun pertzepzioa. Eta pentsatzen dugu ekintzailea dela, proiektu teknologiko, eta horrek guztiak inguruan sortzen duen mistizismo guztia, ez da? Txankletadun ekintzailea, behar bada geure realitatearekin, bat ere zerrikusia ez duena, nagore edo bainat. Nik hor, nabarmenduko nuke, lehenengo saiak ere marko genukela, diferentziatzeko zer den erakusten zaigun ekintzailetza eredua, hegemonikoa, dela startup teknologikoarena, hola zerbait jartzeagatik, eta ekintzailetza erreala. Eta ekintzailetza errealaren mundua, izango dena euneko 95 edo gehiago, segurazki, hor zati handi bat gaina da oso ekintzailetza xumea. Oso xumea gure herritan eta auzoetan inkluso ikusten duguna, ez? Eta hori beti gelditzen da erabat alboratua, baina existitzen da eta oso zabala da. Baina hortik tirata ere, gustatu zait, bi ekintzailetza eredu horien zatiketa hori egitea zenik hala ikusten dut momentu honetan, ez? Dago startup ereduaren hori, ez? Irudi hori oso minoritarioa dena errealitatea, baina saltzen dena zera izango balitz bezala, ez? Guztiok egin beharko genuken bidea, eta gero dago ekintzailetza epeluzeko ekintzailetza. Ni hor gu bentsat hor kokatzen gara, eta gu deitzen diogu guretzako gure kooperatiba gure bizitza proiektua da. Hau da, gure helburua bizitza guztian halba dugu kooperatiba horretan lan egiten segitzea. Eta hori nik uste galdu den elementua da. Kooperatiba sortzen duzu, zure inguruan, zuretzako autonomia ekonomikoa lortzeko, zure ingurua hobetzeko, baina ere epeluzean lan egiteko, ez? Eta hori galdu da, eta nik uste berreskuratu behar da. Eta ondo dago nik uste gero eta gehiago konfrontazio hori ematea, ez ereduen arteko konfrontazio hori zen. Nik uste Euskal Herrian elementu bat baldin badago da justo bizitza guztirako ekintzailetza horrena, ez? Kooperatibak izan direna kasu batean, eta gaur egun ere gehiago sustatu ahal izango litzakena, ez? Orduan, nik uste garrantzitsua da hor egitea zen. Lehengoan, atzo uste, irakurri nuen, eraneun, Euskal Herriko oso enpresa interesgarria gure sektorean lan egiten duna, teknologia berrien sektorean lan egiten duna, zen hau ez da sektore kontua. Sektore ezberdinetan egon daiteke eredu bateko besteko ekintzailetzak. Erle Roboticsek saldu dio bere, bertan sortu dutenek, saldu dute enpresa kanpo kapitalari, ez? Eta hori albiste hon bezala saldu da, niretzako ez da albiste ona. Ez sektorean gabiltzan ontzat, ez Euskal Herrian bizi garen ontzat. Zen azkenean da, hemengo ezagutza eta hemengo kapazitatea kanpora saltzea, ez? Orduan, baina hori da startup eredua. Hau da, talde batek azkar finantziarizatuta, hau da, kapitala sartuta, epe motzean horti rendimentua ateratzea, hori da startup eredua. Hori da nahi duguna Euskal Herrirako eta gure herritarako, ni behintzatez. Eta horretarako, beste ereduak lantzen hasi eta jarraitu beharko dugu. Ereduaz baino gehiago agian hitz egin beharko genuke ekosistematz, ez da? Ze aukera hori bat bada, beste aukera batzuk ere badaude, baina nola uztartu horiek eta ze helbururekin bat ala bestea sustatu, ala nola, batera eta bestera hori. Ni, behinate komentatzen duenatik tiratuta apur bat, nik bai ikusten dut gu inbertsore sare bat gara azkenean, edo kudeatzen dugu, inbertsore sare bat kudeatzen dugu, eta naiz eta gure eredua, startuparen eredua izan, eta egia da, etortzen zaizkigun startup asko, ja pentsatzen ari diren beraien exita zein izango dan, eta nori salduko dioten, hori egia izan da, baita ikusten ditugu eredu, ez dakit nola esango nuke, sostenibleagoak edo beste modu bateko ereduak, ez? Eta era berean, inbertsoreak ere askotan, naiz eta normalean sartu ataratzeko egiten duten, askotan ikusten dituzu bi proiekturen aurrean, biak gustatzen zaizki eta gertatu izan zaigu.
inbertsoreak bi proiektu ikusi, batek irteera edo exita oso argi euki, beste batek herrigintzan gehiago idea hori edo herrigintzaren ideia euki, eta azkenean esan, Nagore, mira, hau pelotazo bada, ni ez nago hor, ni beste honetan nago, nik herrigintza egin nahi dut. Eta hori ere, eredu hori ere, landu egin behar da inbertsorearen aldetik, ez? Ze azken batetan, gure inbertsorea, osea, guk sarean daukagun inbertsoreak, oso hasierako faseetan inbertitzen du, eta azkenean, badauka nolabaiteko generosidade punto hori, ez? Fondoak behar bada ez daukaten. Nola sortu ziren kooperatibak oindala 40 urte, eta ikusten duen nire eredua, eta esaten duen, ze hurbil sentitzen naizen pertsona horietaz, ez? Eta orain enpresa handiak dira, nireak ez zuen aurrera egin, baina hor badago nolabaiteko ikasi beharreko zerbait, ez? Ekintzaile horien gandik. Orain enpresa dira eta enpresarioak dira, baina momentu hartan ekintzaileak ziren, edo hasi egin ziren. Eta hor, guztiz ados nago Paulek esaten duenarekin. Osea, berdin zait zer dan, edo nola deitzen dugun, baina enpresak dira azkenean. Txikiagoak, edo handiagoak, gazteagoak, edo zarragoak. Baina enpresa dira. Eta zuen esperientziatik, eguneroko zuen zerreginetan hartu eman asko izango dituzue inguruarekin, batera eta bestera, esango zenukete ekintzailea dela Euskal Gizartea gaur egun, bale arrantzako garaiak utzizkioztik, forora hurbiltzen dena, handik usaintzen duzuna, Paul, ekintzailea gara, galdu dugu, sekula izan aldugu? Nik nahiko ikuspegi eskorra daukat, garbi dakotena da, orain dela 10 urte, Euskal Gizarteak askoz eta ekintzaileagoa zela. Adibidez, aipatzen baduzue ikerketak, azkenengo GEM estudioak adierazten duna da, Euskal Herriko ekintzaile eta aktibo adierazlea, tasa-tae, uneko 3,4% da, ez? Orain dela 2008an 6,9 zen. Ikusten baduzu, adibidez, barne ekintzailetasunaren adierazlea 1,4 da. Orain dela 2 urte, Espainia mailan 1,8 zen. Orain dela 6 urte, 3 aldiz handiagoa zen. Hori zen nahi du, krisialdiak kriston eragina izan duela gure portaeran, oso konservadoreak bihurtu gara. Adibidez, datu badago, CISek egiten du azterketa, hainbat azterketa egiten ditu, dakigun bezala, baina bat egiten du, adibidez, zer nolako gogoeta daukan, kasu honetan, Espainiako biztanlegoak, euren kabuz lan egiteko. Orain dela 12 urte, 49%, esaten zuen bere ogibidea bilatzeko bere kabuz ikusten zuela priore bezala lehenengoko aukera, ez? Gaur egun hori 17%ra jaitsi da. Horzen nahi du puntu baino gehiago jaitsi dela ekintzaile gogo hori. Eta nire ustez, bai ekintzaile orokorrean eta bai barne ekintzailean ondala oso beherakada nabarmena. Bat egiten duzu horrekin, Paul? Nik esango nuke izan garela, baina nolabaiteko borondate hori gehiago esnatu behar dugu.
datuak hor daude, eta nik uste hobetzeko bide luze bat badugula. Agian momentu honean gaude, sortzeko berriro zuziri hori, baina nik uste hobetzeko bidea badugula. Baina ez dut uste dala zerbait sortu behar danik, baizik eta esnatu behar dan. Gure gizartean hori nunbaiten dago, eta hori esnatu egin behar du. Eta horregatik esaten nuen, hau tema honek modu baten moda bat izan baldin bada, baina moda horren eragina da erakunde gehiago tema honen gainean nolabait kezkatuta baldin badago gaude, inguru bat eta giro bat sortzen ari gara hori hobetzeko. Nik uste gai honetan eta azterketa egiteko ikuspegia pixka zabaldu egin behar da ere, eta guk bintzat ekintzaritza sozial eta kolektiboaren ikuspegitik eta euskeraz lan egiten dugunez ekintzaile hitzak berak ematen digu ikuspegi zabalagoa. Igual gaztelerazko emprendedoreak ematen ez duena. Hemen ekintzailea mota askotakoa izan da, eta gizarteak izan dituen beharretatik abiatuta proiektu asko egin ditu, ikastolak, euskalgintza, euskal prentxan oinarritutako proiektu pila, egin direnak eta askok gaur egun irauten dutenak, eta gaur egun dagoen olatu berria ere, jendartearen beharrak asetzeko, nolabaiteko jendeak duen antolatu beharra, eta hor daude Fiare edo Goiener, gaur gaina hemen daude horko kideak, eta nik nahiko nituzke hor kokatu, momentu ona daukagu, ekintzaritza sozialerako zen beharrak handiak dira eta estatuak ez du erantzuten. Guk sortu beharko ditugu egitura sozial berriak, eta hortan ari gara. Momentu hona da, baina egia da jende asko falta dela, eta nik hortan bai gizartea orokorrean nahiko kontserbadore ikusten dut. Nahiko kontserbadore, zeren ari dira sortzen izugarrizko proiektu interesgarriak, arlo sozialetik jendarteren beharrak erantzungo dituztenak, eta ikusten dut, askoz indar gehiago jarri ahal izango genukela horretan. Eta horregatik nahi esparrua iriki ez bakarrik enpresaren ikuspegi horretan gelitzeko. Ekintzailea hemen badelako askoz gehiago eta niretzako lehen esan da denak enpresa dira forma juridikoak ez du inporta, baina forma juridikoak inporta du eta zer egiten duten ere. Eta hortik atera zer egiten duten, zertarako, ze beharra asetzeko eta hortik ateratako onurak ere norentzako diren. Orduan, hor kokatu nahiko nuke ere ekintzailetzaren eztabaida hori, eta ez enpresarenean bakarrik utzi. Nik bi gauza komentatu nahi nituzke arlo horretan. Nik bai uste dut kulturalki herri ekintzaile bat izan garela, bainatek esan dituen hainbat gauza gainera oso garrantzitsuak dira edo hor daude, baina bai uste dut azkenengo urteetan nolabait akomodatu egin gara, ez dakit hori da hitza, baina bai ikusten ditut gerozta ekimen gehiago eskola inguruan ekintzailetza nolabait lantzeko, ez? Eta lehengo egunean Diario Baskoko halako jardunaldi batetan izan ginen, eta alde batetik startup mundua lantzen zuten eta enpresekin erlazioa, baina beste alde batetik eskolak eta eskolen inguruan dauden ekintzailetza jarduerak edo ekimenak lantzen zituzten, da hori oso interesgarria iruditzen zait. Gaur goizean edo ez dakit atzo Vital Kutxak duen beste, Vital Fundazioak duen beste ekimen bat komentatzen zuten eskolen inguruan baita edo ikastolen inguruan nolabait ekintzailetza lantzeko, ez? Gauza horiek oso garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Eta gainera hor dago bidea, ez? Azkenean gure gazteak edo gure umeak hor mentalitate horretan edo pentsatzeko modu horretan sartu behar ditugu, ez? Eta gero, jemek lantzen duen ikerketa horretan, nik interpretazio bat egiten dut, zure datu horiek kontutan eukita, ez? Eta da, egia da, enpresen defizit bat daukagula edo enpresa sorreren defizit bat daukagula, azkenengo bi denboraldiak analizatuta, eta niri horrek nolabaiteko interpretazio bat ekartzen dit, eta da, zer gertatzen da
porrot egin duten ekintzaile edo enpresa hoiekin, edo ekintzaile hoiekin. Eta nik uste dut hor, lan bat edo bide bat dagoela egiteko oraindik. Ze azken batetan pertsona hoiek nolabaiteko ikasketa badaukate, bidea egin dutelako. Eta askotan ez diegu bidea erresten berriro ekintzailetza munduan sartzeko, ez? Eta behar bada horiek interesgarriak izan daitezke, ze azken batean ikasi egin dute aurreko esperientziatik. Orduan, nik hausnarketa hauek egiten ditut. Askotan aipatzen da elementu hori ere, ekintzailetza eta porrotaren kudeaketa. Ze buruan sortu dugun edo sortu den edo nagusit den irudi behar bada faltsu horrekin ez bakarrik startup eta teknologikoa, baizik eta arrakasta handikoa, gainerako guztia ez da kontemplatu ere egiten ekuazioan sartzen dugunean, eta horrek behar bada desitxuratu egiten du errealitatea zalantzarik gabe, baino motivatu beharrean agian desmotibatu egiten du ekintzailetza zera hori. Aipatu dituzu ekimen konkretu batzuk, eta gai hori ere ekarri nahi nizueke. Era guztietako ekimenak dauden gaur egun, ekintzailetzaren inguruan aurrekoan, sare sozialen bitartez desiente zabaldu zen esaldia, esan ez, gaur egun enpresa handi bat baldin bazara eta inkubadora espaldin baduzu, etzara inor. Naita ez, izan behar duzu zerbait horren inguruan. Publikoak eta pribatuak, era guztietakoak, hezkuntza arloari eragiten diotenak, edota, maila batetik aurrera, ekintzailetza proiektuak babestu egiten dituztenak, era guztietako lantresnak. Zuen gogoetan nahi nuke horren inguruan. Nahikoa da, ongi enfokatuta daude, zerbait falta da, ze lantresnak era guztietakoak ditugu. Arlo publikoan ikusten baldin badugu, ikusi genitzake erakunde desberdinak, eta hor lantresna edo lantresnen erramientakaja handi bat ikusiko genuke. Nahikoa da, utxuneak ditu, gaur egun ekosistemak eskaintzen dituen tresna horiek? Nire ustez, egia da gauza asko egiten direla, baina ikusten dugun bezala beharrak oso handia dira, ez? Zuk aipatzen duzu adibidez ekosistema konzeptua, ez? Guk gure kongresuan, ekainan egin genuen kongresua, eta horretarako, zegoen atal zehaz bat zela antolaketak eta ekintzailtasuna, ez? Hore, ekintzailtasunaren arloan guk garatu genuen ponentzia, eta egin genuen zen azterketa bat hausnartu, azkenengo 5-6 urtetan egin izan dugun lana, ez? Orduen, ze gertatzen da, ekintzailtasuna aipatzen denean eta berrikuntza aipatzen denean, azkenean ematen zaio ardurazko ideiari, ez? Orduen, ikusten duguna da, hainbat ekimen daudela eta ebentu asko enpresak ideiak sortzeko. Baina jakin behar dena da, ekintzaile prozesua oso gogorra dela, eta 10 ideitik bat bakarrik aterako da aurrera, ez? Kontuan hartu behar da adibidez, estatu batuetan 1980 urtetik 2000 arte, venture capital egindako inbertsioak bakarrik 125 zela aurrera. Hori izan nahi du, daudela jende bat egun guztia ikusten ari dela ideiak eta ideak, eta eurak egiten dute euren apostuak, eta bakarrik 4tik bat ateratzen dara aurrera, ez? Orduen guk ikusi duguna da, ez dela bakarrik ideien arazoa baizik eta gero, horren atzetik dagoela prozeso nahiko gogorra eta latza. Orduen guk ikusi izan duguna da, hemen aipatu dan bezala, hor dagoela esperientzia bat, persona bat ekintzaile bezala abiatzen denean hartzen du esperientzia. Eta orduen hori aurrera ez badi joa, esperientzia hori galdu egiten da. Eta orduen guk adibidez, korporazio bezala ikusten duguna da, ezaguera hori nolabait kodifikatu egin behar dugula eta gero edatu, ez? Gero baita ikusten duguna da, ez daudela, tamalez, jende asko momentu honetan prest ekintzaile izateko. Eta orduen, jarri behar dugula abian, hainbat ekimen, persona,
ekintzaile izateko greina duten enpresak o personak identifikatzeko. Eta gero baita ere, nolabait edatu ezagura, ze bestela sistema bezala ez dugu arbera egiten, ez? Eta gero, beste gauza, ekosistema aipatzen denean, nire ustez askotan egiten duguna da kanpoko irudiak barneratu, ez? Bete aipatzen dugu, Estatu Batuetako irudiak, edo bestela Israel, ez? Baina, esan beharra dago adibidez, Israeleko, ni joan zan abuztuan irakurri nuen liburu bat, eta idazlea zen Israelgo Venture Capitaleko sistema antolatu zuen arduraduna. Bera oso eskorra zen Israeleren sistemari buruz, eta egaten zuen Israeleri faltatzen jaiuna zen komerzialitzeko almena. Osa, eurak garatzen zutela idei asko, garatzen zutela enpresa asko, baina ia gehienak ametzen zutela Amerikarren eskutan. Orduen, eurarentzat oso baliabide aldetik eta idei aldetik hemorrajez izugarria zela. Zatek azkenean Israelek ez zuela, zuela aipatu duen dezela, lanpostuak ziren geratzen Israelen, joaten ziren Estatu Batuetara, ez? Orduen, gure ustez, egin behar dugun lana da, jakinean, bidea oso zaila dela, gure eredua propioa garatu, ez? Paul, nik kostan duzu? Nik kasu honetan mensaje positiboa bat bialduko nuke. Nik uste dut baditugula osagaiak. Batzutan nahi geha osagai hoien bila. Eta joaten gara kanpora eta saiatzen gara ikusten zein diren beste ekosistemen osagaiak. Nik uste dut ikusi dugunakin, arro egon behar gara, ze giroarekin, ze giroa dugun eta ze osagaiak dituen gure giro hori. Eta nik uste dut alde bartetikan hori balorean jarri behar dugu eta arro egon behar gara. Hori ona baldin bada, igual falta zaigu osagai hoien konexioa indartu. Gure arteko harremanak indartu eta sendatu egin behar ditugu. Jakinda osagaiak ditugula, hori indartzen badugu, seguru aski gure giroa, ekosistema hori edo niri gehiago gustatzen zaidan giroa nolabait indartu egingo dugu. Ni guztiz ados nago Paulekin. Uste dut instituzio publikoak denbora daramatela ekintzailetza sustatzen, arlo edo eredu ezberdinetan. Hobetzeko aukerak beti daude, ezta? Baina uste dut lan ona egiten dutela. Eta instituzio pribatuetatik, erakunde pribatuetatik, hor bai uste dut oraindik lana egiteko dagoela, naiz eta korporazio edo enpresa handiak nolabaiteko lana egin arlo horretan oraindik bidea dago horre egiteko. Ez dakit oraindik guztiz argi daukaten beraien estrategia ekintzailetzarekiko zein dan, guri enpresa handietako ingeniariak hurbiltzen zaizkigu sarera, beraien ideiekin eta ez dakite enpresa barruan nondik joan, nora joan, hori nolabait barne ekintzailetza prozesu bat bezala lantzeko, orduan kanpora doaz, orduan hor badago lan bat egiteko, ez? Baina ni guztiz ados nago Paulekin, azkenean behar dana da guzti hori nolabait batera lan egiteko aukera, elkarlana egiteko aukera eukitzea, ez? Bai, instituzio publikoak, pribatuak, fundazioak, kooperatiba gintzan dagoen jentea, ekintzaile sozialak, horiek danak batera nola lan egin dezakegun, eta horretarako, hainbeste ekimen martxan hasi gara jartzen, ez? Behar bada, oraindik startupen munduan gaude, eredu horrekin gaude, baina bai uste dut garrantzitsua dela danon artean ezagutzea zeintzuk gauden, ze askotan gertatzen zaiguna da, ez dugula elkar ezagutzen. Eta horrelako ekimenak adibidez garrantzitsuak dira, ze nik ez nuen bainat ezagutzen da Mikel ere, ez? Baina orain ja ezagutuko ditut eta ziur beraiekin kontaktuan jarriko naizela. Eta hori garrantzitsua da. Nahikoa da, soberan du zerbait, falta du? Guk, ni pixka negatibo naiz aldetatik. Ez guk sustatu nahi dugun ereduan utxunea izugarria delako. Eta lehen hasieran aipatuet guk
kooperatiba sortzen saiatu ginean ez genula inolako laguntza, inolako ez da egia, zen ez elkarlanen laguntza izan genuen, kooperatiben federazioa daukan kooperatiba sortzen laguntzeko, eta oso eskertu gabe eta gainalan ona egiten dute, baino nolabait azitegiaren ideia horretan edo territorioan txertatutako elementuen artean, utxunea handia da, eta horri izugarrizko papera jokatzen dute adiez garapen agentziak, ez? Garapen agentzietan ez da eredu kooperatiboa sustatzen orokorrean. Egia da, azken urtetan, justu hemen Hernanin, Bergaran eta Oarsoaldean hasi dela bidea, baina hasi besterik ez da egin, zeren utxune handia da, orduan horretarako ere behar ditugun tresnak sortu egin behar ditugu zen. Eredu ezberdin bat egin nahi behar dituzun tresnak ere moldatu behar dituzu zure eredura, eta askotan ez da erresa, dena zerotik hasi behar da, eta enpresa sortzeko edo bideragarritasun plan bat egiteko tresna berak ere elementu ezberdinak behar dituzte, ez? Eta hori kostatzen da asko egiten, ez? Zen guretzako azitegi baten edo bibero baten lana ez, 3 parteta manatzen da, bada teknikoa, hori garapen agentzia bakite egiten orokorrean. Beste bada, akonpainamendu humanoarena, zen hori batez ere, bai, edozen enpresan esango nuke, baina kooperatiba batean bereziki garrantzitsua egiten da, azkenean lantalde baten kohesioa ere landu behar delako prozesuan bertan, prozesua gogorra da eta gainera kohesioa mantendu behar bezu, bere lanak izaten ditu, eta gero dago, bidea egiteko interkooperatibismo sare bat eskura izateena, dituzun behar guztiak asetzeko, finantziazioa izan daitekeena, elkar finantzatzeko bertan egon daitezkenen artean, nolabaiteko merkatu propioa sortzeko beraien arteko zerbitzuen artean eta beste bat oso garrantzitsua, eta lehen aipatuen porrotaren kudeaketa hori ere modu sozialean egiteko, hau da, kooperatiba bat ez bada aurre ateatzen bertan formatu den jendea nola jaso, Mondragonek urtetan ondo egin duna, besteen artean absorbituz hor dagoen ezagutza hori, horrelako bideak ere sortu beharko dira etorkizunean. Eta guk apostu egiten dugu batez ere kolaborazio publiko kooperatiboaren alde, albalitz, territorio bakoitzean egotea bertako entitate publiko eta kooperatiben arteko olako sare bat hori egin ahal izateko. Amaitu egin behar dugu berehala, baino ez dugu aipatu eta ezinbestean aipatu behar da. GEM edo bestelako azterketek osongi kontatzen digute zein den perfilaz, adinduen, uste baino zarxagoak direla gaur egun ekintzaileak, behar bada irudi horrekin bat ez datorren beste elementu bat, adinez ez dira gazteak eta ez dira nahi da etxankletadunak. Ez dakit kontatzen digun ze hizkuntzatan diharduten. Ez dakit hizkuntza baden ekintzailetza, giro, ekosistema, espazio honetan, aintzat hartzen ari den elementu bat, ala izan beharko luken. Nik bota egin nahi dizuet gogoeta hori. Bueno, nik alde batetik aipatu nahi nuke lehengo asteko gauza, eta nik uste tona dela jakitea, nola adegi, geroa eta elkargiren bidez argitaratu den funtz bat. Niretzako, eta zure galderarekin lotura, da Gipuzkoan sortutako kapital bat, Gipuzkoan gelditzeko kapital hori. Eta orduan, jakinda horrek dituela, nire ustez gutxienez bi gauzona bat dala, irudi bat kolaborazioaren irudia. Geroa dala, adegi dala, elkargi dala, eta beste entitate ere badaude inguruan, eta jakinda Gipuzkoan sortutako ideia bat dela, Gipuzkoan gelditzeko ideia bat dela, agian hizkuntzarako ere errestasun bat izango da. Bakarrik aipatzeko. Esan behar dago, nire ikuspegitik, ekintzatasuna garatzeko orduan dagoela kristona asketa, hizkuntzaldetik, esatek adibidez, guk oso garrantzia handia ematen diogu ikerkuntza arlo honetan, eta adimen lehiakorra, erlonzia teknologikoa deitzen zaionari, eta hori guztiz inglesez dago. Europa mailan ez da egiten ikerketarik arlo honetan, iturri guztiak Amerikarra dira, eta orduen
guk adibidez dago sare sozial bat, Mondragon dagoen sare sozial handiena, Elkarbidea dauka izena, eta han jartzen ditugun edukien enuko 70% inglesez dago. Gero, bai gauza asko, edatzetakotan, ekin bat egiten baduzu, bai euskeraz eta erderaz egiten dira, eta, pena betik euskeraz eta erderaz. Eta gero, ekintzaile bat etortzen bazaizu, eta azkenean bere hizkuntza euskara izaten bada, zerbitzu hori, arreta hori euskaraz ematen da. Gero, dagoen arazoa da, formakuntza arloan, dagoela arazo bat, zetik, guk adibidez, daukago ekimen bat. Aurtengo arazo bat jarri nahi nuke mai gainean, ez? Daukago ekimen bat daukela izena, elkarrekin etorkizuna eraikiz. Egiten duguna da, 15 gazte hartu, euren ikasketak amaitu ondoren, eta ematen dugu aukera 6 hilabetez enpresetan barne ekintzailetasun proiektuetan parte hartzeko. Eta gero ematen dugu formakuntza. Formakuntza hori erderaz dijoa. Eta segatik dijoa erderazetik, bai eurak, ebenuko 50 gutxienez erdelduna dira, askok Bilbo ingurukoak, eta gero baita ere tutoreak, tutoreak etortzen dira baita ere formakuntza horretara, eta batzuk ez dakite ia erdera bez. Osa, adibidez, daude 3 persona, 12 enpresa daude, 15 ikasle, eta bat da Nueva Yorkekoa, beste bat Ipar Irlandakoa, eta 3. Baloniakoa. Orduen, daukagun arazoa da, daukagulan kriston nasketa, ez? Lehen esan dugun bezala, era horretako ekintzailetza proiektuak, nun beren testu ingurua nazioartekoa den, behar bada hor bada auzi berexia, ez? Baina beste irakurketa batzuk ere izan ditzake horrek, ez da? Berton sortzen diren enpresetan zein den lan hizkuntza. Gurean adidez, Talaios kooperatiban lan hizkuntza euskera da. Eguneko egunean esango nuke. Barrura begira. Ero kanpora begira, bezeroen araberakoa ere. Baina guretzako, gaina, 4 urte eramagu eta gure estrategia ere, azte estrategia, xumea denez eta epe begira da luzekoa, guk apostu bat egin genuen, eta izan zen, gure jardunaren gehien, 80% euskaraz egitearena, teknologia berrien munduan. Zergatik, oso hasieran 3 pertsona ginen, oain 6 denak euskaldunak, baina ikusten genuen gure sektorean erreferentzialtasuna irazteko, eta guk medio gutxi genituenez gure estrategia zen erreferentzialtasuna lortzearena, eta ez olako kanpaina handiak edo egitearena, ikusi genuen euskara baliagarri zitzaigula erreferentzial azkarrago izateko. Hau da, erresago zitzaigula teknologia berrien munduan. Toki bat egitea euskeraz, gazteleraz egiten haste baino zen gazteleraren mundua, asko zabalagoa da eta asko eragile gehiagorekin kokatu behar dezu. Baina euskeraz, gutxiago egotean ere momentu horretan, erresago zitzaigula eta hori izan zen gure estrategia eta mantentzen dugu. Eta interkooperatibismoa iterako orduan, Olatukopek ere euskeraz funtzionatzen du. Dokumentu guztiak euskeraz daude eta guk premisa jartzen dugu. Jendean nahi duen tokikoa izan daiteke, ez du Euskal Herrikoa kanpokoa izan daiteke, baina gurekin interkooperatu nahi duen enpresa horretan pertsona batek behintzat euskaraz jakin behar du, zen gurekin harremantzeko modua hori da. Hor kokatzen gaitula oraindik txikitasunean, bai, baina epe luzera ikusiko dugu. Gure kasuan, gerozta proiektu gehiago inglesez etortzen zaizkigu. Baina bai aurkezpenak, bai negozio planak, azkenean startup munduan zaudenean, internazionalizazioa bapatekoa izaten da, 0. momentutik hasten da. Nik beste gauzat pentsatzen duen. Euskararen gaia azkenean dago oso lotuta zure hezkuntza nola egin dozun, zure unibertsitatera joan bazara eta zure hezkuntza euskeraz bada, nik bai ikusten ditut ekintzaileak gure prestaketa prozesuetan beraikin euskeraz egiten dut eta niretzako oso interesgarria da eta asko posten naiz. Baita konpromeso pertsonala ere badago hor, tartean, ez?
Baina azkenean merkatuak agintzen du, eta merkatuak, zuen kasuan adibidez, oso estrategi klaroa daukazue, eta ikusi duzu hor, eremu bat daukazuela teknologia eta euskera munduan, eta fenomeno. Beste kasu batzutan ez da izaten hain erreza, ez? Eta hain evidentea. Baina guk gehien bat inglesez. Edozein kasutan ikusita jarduera ekonomiko sozialean ekintzailetzak duen eta izango duen posizio zakit zentrala, baina garrantzitsua bai behintzat eta horrek gero gizarteri berari ere zer transmititzen dion, ezin dugu bai honetan zehatu ez da, baina balegoke horretarako ere aukera agian horrengo maikoei utziko diegu hauzia, jardezaten edo ia heltzen dioten, baina bada haintzat edo kontuan hartzeko gogoeta bat ez da, noraino beste jauzi honetan euskarak zer egin dezaken, esan dugu, elefantea izan ala ez izan, lanaren munduak baduela, zer egin importantea, ez bakarrik, aberastasuna sortzeko, baizik eta baita ere, euskararen bizi beharritze, normaltze eta prozesu horretan. Esan bezala, ez daukagu guk orain gai hori heltzerik, denbora agortu egin dugulako, justu gainera. Paul Nagore, Beñat eta Mikel, mila esker, eskaini dizkigutzuen elementu eta gogoeta horiek guztiengatik egun osoa izango dugu jarraian, horri heltzen jarraitzeko, beraz, eskerrik asko. Zuei ere bai atentzeagatik. Bueno, minututxo bat hanka luzatzeko, mikroak jarri behar dizkiegu urrengo solaskidei, 4 proiektu aurkezteko ekarri ditugu gurera, konbidatu ditugu gurera, Leire Udabe, Lakari, Luis Urteaga Ekobam, Aizea Pérez Lenit eta Miren Muñagorri Errotu. Bien bitartean, lehen aipatu dizueguna, baditu klabe batzu, norbaitek wifi-ra konektatu nahi, sarera sartu nahi badu eta aukera badauka, Torri. Aurkezpena dituzte batzuek. Nola digo, aurkezpenarekin etorri direnak. Orduan, aurkezpena, hemen daukatzue, Ekobam Errotu eta Lakari. Hiru proiektuak hemen daz. Orduan, aukeratu zeuena, Ekobamekin hasten bagare. Ni bigarren, berdintzen.
Bueno, egun osoan zehar ahaleginduko gara denborarekin zehatz mehatz jokatzen eta ea betetzen ditugun denborak saio harin eta dinamiko joateko. Beraz, aurkeztuko dizkizuet urrengo solaskideak, Leire Udabe, Lakari proiektukoa, Luis Urteaga Ekobam, Aizea Perez, Lenit eta Miren Muñagorri Errotu. Zuetariko batzue proiektuak ekarri dituzue aurkezteko zuen proiektuak, eta nahi baduzue ekingo gara, edo ekingo gara zurekin Lenit proiektua ezagutzen, proiekturik ez duzulako, PDF-erik ez genizuen eskatu, eta ala garbi eratu daia. Beraz, simple, zure proiektua aurkeztu 2015-tik arropa denda eta proiektu berria. Nola ekin zinen horrekin eta nolakoak izan ziren hastapenak? Bai, hori oain dela, hau oain dela 2 urte, baina lehenago azten da, nik bere garaian ingenieritza ikasi nun. Eta, momentu hortan karrera bukatu, lan mundura atera eta lanik ez. Orduan, beste mota batetako lana bilatu behar izan nun. Baina, bitartean formatzen jarraitu nun. Ez ingenieritza munduan, konturatu nintzalako igual hori etzala guztiz gustatzen zitzaidana, ez? Eta, beti etxean erakutsi date gauzak bihotzakin egin behar diala. Errexo egiten dialako la gauzak, eta, sortan sartu nintzen buru belarri, eskaparatismo munduan sartu nintzen, komertzio dekorazio munduan, eta mundu berri bat ireki zitzaidan, eta esan ubidan nik hemen jardun behar dut. Eta, beti argi zozer sortu nahi nula, ez nekin nola, baino zozer, ez? Eta, bestentzako lana egiten beti, eta, batzutan bizitzak erakusten dizu noiz dan momentua, eta momentua bain dela 2 urte iritsi zitzaidan, egoera ekonomikoa ere zana zan, lan baldintzak ere zian guztizonak, eta esan unben gaiztea, oain daukazu momentua, eta, hasi nintzen galdetzen. Ez nekin ezer, ez nekin ere ondo nora jun, eta, familian, lagun artean, eta, lehenengo gauza da, ideia badaukazu, ez? Baina beharrezkoa da finantziazioa, dirua. Eta, hor nire bankura jo nun, laboral kutxara, eta kontatu ziaten, gazte enpresak, fundazioak bazukala hor laguntzeko aukera. Eta bertara jo nintzen, eta bidegairagarritasun plan batekin lagundu ninduten, zenbakiei buruz iten genuen pixkat gainetik, eta aholku bastante jaso nitun, eta hor bai planteatu zala, prestamo bat eskatu, nola egin, bankua, finantziazio propioa, eta hor familia azaldu zen ni salbatzera, eta hori izan zen bultzada txiki bat ere aurrera jarraitzeko, ez? Formakuntza behar nun, beti bestentzako lan egin izan nulako, eta Donostiko sustapenera jo nun, eta bertan eskainitziaten aukera gestio kurtsoak egiteko, eta superinteresgarri, pixka denetarik jorratu genuen, eta pixka errealidadera eramaten zaituzte bertan, ez? Eta, informazio guzti horrekin, berriro buelta gazte enpresara, eta esan, begira, ezkera bakideet, uste dut indarrak ditu dala orain honekin azteko, eta guazen ja zenbaki edo datu errealagoekin lan eitea, ez? Eta bertan berriro mai gainean jarri genitun, puntu ezberdinak, bai zenbat diru bartzan, nire produktuari ze margen motak aplikatu behar genizkion, berapenak, asesoramendu juridikoare jaso nun,
ideiarik ez nula, eta, bueno, pues azkenean ni bakarrik neon, eta ni nintzen denetari jakin bartzuna, ez? Bueno, lagundu ninduten ere alokairu kontratuarekin, nire bete beharrak ere zeintzu zian, bai fiskalak, bai kontabilidadera dagokionez, eta, bueno, hortik aurrera, pues, bueno, martxan jarri zan. Egia da ere hor tartean, bueno, ja behin denda ireki ondoren, beste proiektu batetan ere, bueno, eskua zabaldu ziatela ere beste proiektu berriztagarri batean ere parte hartzeko, zan mentoring proiektu bat, nun voluntario ezberdinekin biltzen zinan, eta, bueno, azkenean zian bilera oso, bueno, etxeko bilerak ezakit, beraiek hitz egiten zizuten pixkat zure beraien esperientziari buruz, zure dudak aurkezten zenitun, eta, bueno, bata besteaz ikasteko zozer zan. Egia da bertan bera utzi behar izan nula, denborarik ez nulako, ni bakarrik nago dendan oraindik, eta, bueno, baina hori ere existitu da. Eta, bueno, egia da, orain egoera dela, orain dela urte terdi ateak irekin ditun, dendarenak, Donostian. Eta, bueno, oso gustora nago, pozik nago, eta nik uste dela nire printzipioak errespetatu ditu dalako, eta hasieratik zian, bueno, saiatu nahi nun bertako hornitzaiekin lan egin, zaila da oso, baina horretan nahi naiz, batez ere produktu txikiagoekin, lan baldintza duinak bermatzen dituzten hornitzaiekin lan egin nahi nun ere bai, hasieratik. Hau da, dozein bezero galdetzen baldin badit ze historia dago produktu honen atzean, argi eta garbi esplikatu nahi nun, nun diktatorren nork egin duen, nun eta ze baldintzatan, ez? Puntu oso garrantzitsu bat, hizkuntza zan, ere bai. Konturatu naizelako, nik den asko bastantetan lan egin dut, eta konturatu naiz, hizkuntza euskeraren beharra zegoela, euskaldun pila batek arazori zuten, ez, dendetara jun, eta euskeraz etzekin langilerik etzeon, eta bai sare sozialetan bietara egiten dut, eta dendan ere beti prest nago, edo bezeroari jakinarazten diot, euskeraz harreman hori izan nahi badu, bertan libre sentitu daitekela olaiteko, ez? Eta, egia da oso eskertua dagola bezero mota hori. Eta, hor nabil, atope lanean, bihotza jartzen, hasieran esan deten bezala, eta nire printzipioei horre usten. Hasieran egia nekila, azkenean negozioa martxan jartzen dezunean, egia da diru sarrerak egon bardiala aurrera jarraitzeko, ze bestela momentu batean, bertan bera geratu daiteke, eta esaten hon, aiama, printzipio honekin, jendeak hau nabaritzen duen, edo baloratzen duen, eta egia da feedbacka oso positiboa izan dela, jendeak esfortzu hori baloratzen du pila, eta, esatizut, bezeroak bastante gertu nabaritzen ditut, eta, nire proiektu txikia azkenean bihurtu da, jende askoren proiektutxo batean, ez, oso partaide egiten ditut, eta, hortan nabil. Aizea, zuek kasua zaututa, hasiera honetan, oraindik ere hasten ari zara, urte eta erdi, zer izaten ari dago horrena, zer izan zen hasierako finantzazioa aipatu duzu, zure ibilbidea, baina gerora, zer izaten ari da zaiena? Beldur pertsonala, igual nire kasuan. Egia da nina izela oso exigentea nire buruarekin, eta
Egia da hasieran aurkitzen nintzala pixka galduta, ez? Ez dakizu ondo nora jo, informazio berri asko dago etortzen zaizu bapatean, niri forma juridika esan ziatenean, digo, zer da, hau? Ez nekin, beti ez dakit da, automatikoki lan mundura teatzen zeanean, igual da, hori, por cuenta ajena lan egiteko, ez dakit, ematen du hori dela modu automatikoa, ez? Ez dizute erakusten ere, hau ere, nire kasuan, hau ere existitzen da. Baina, egia da, behin gazte enpresan sartu ondoren eta Donostiko sustapenean sartu ondoren, bidea alde hortatik beraiek asko errestu ziatela. Ekonomikoki, nik sorte handia izan dut, etxean daukadalako laguntza, baino, jakingo ez dezuen, jakingo dezue, alokairuak diala pasada bat, eta, diru laguntzak, asko hitz egiten da diru laguntzei buruz, gero egia da ere, nik gehiegi ere laguntza handirik ere jaso ez dutela, baina, igual zaiena hori, beldur pertsonalak. Nola gestionatu leno aipatzen zuten porrotari diozun beldur hori, ez? Baina, ohitutzen ari naiz. Donostian zaude, Lenit, eta, baduzu aukera, bertatik pasatzeko, eta seguro... Nahi ez zuenen. Promozionala hau. Miren, Muñagorri, errotu proiektua. Gero nahi badozue, aurkeztuko ditugu, zuen proiektua banamanan, eta gero galderarik egon ezkero, erantzunak. Bale, ez duatzen naiz. Berdintzaik, nahi esna. Bale. Nire izena Mire Muñagorri da. Guk dala 3 urte errotu sortu gendun. Errotu arkitektura bulegoa da, eta 3 lagunen artean sortu gendun, bai? Marijo Moreno, Felialda, eta 3 artean, bai? Azkenen, errotu sortu zanen, ez da bapaten sortzen den zerbait, bai? Nagusiki 2 arrazoiengatik sortu gendun errotu, bai? 15 urte egin eman lanen, leheno aipatzen gendun 15 urte diela hola etapa bat, o lan esperientzi bat, igual nahikoa, ez? Pentsatu arazten dizuna, igual beste proiektu berri batekin hasteko, bai? Gure kasuan 15 urte egin eman lanen, era askotako lanak egin genitun, arkitekto bezala etxe bizitzak, pabiloiak, bulegoak, hirigintza mailan bai lan egin gendun, bai? Eta bai ikusten gendun urte horiek pasata gero, behar bat, pixkate gelditu, hausnarketa pixkatein, nora jo nahi gendun, zer egin nahi gendun, eta gure lanetik zer gustatzen zitzaigun, da zerrez erabakitzeko, bai? Horretaz aparte baita, hemendik kanpo, beste arkitekto bulego batzuk zelan egiten zituzten ikusten aritu ginen, eta ikusten gendun, zeudela zerbitzu berritzaile batzuk, hemen egiten etzienak eta gustatuko litzaizkigunak honea ekarri eta hemen garatzea, bai? Piskat bi oinarri horiekin hasita, aurretik egindako lanaren hausnarketan, bazeuden gauza batzuk ez zaizkigunak gehiago gustatzen, eta nagusiki eta 3ek baita 3 konklusio berdina iritsi ginen, bai? Ordura arte bezero bat etortzen zen gure gana, zerbait eskatzen zegoen, etxe bat, lantegi bat, eta guk egiten duen proiektua eta egiten duen obra, bai? Orduan, bere beharrak edo bere nahiak ez genitun kuestionatzen, nola bai? Eta gero kontuatzen zinen igual, behin dena eraikia zegoenean edo prozesuan zen dela, ez? Bezero horrek, igual bere hausnarketa, bere beharren edo nahien hausnarketa nahikoa etzula egin, bai? Eta orduan, azkenean egiten gendun lanak, igual etzun erantzuten bere beharrei, bai?
Orduan, errotun hasieratik nahi izan dugu sartu, bezeroa gure etxea etortzen, osea, gure bulegora etortzen denean, berekin eseri eta hausnarketa eta lana egin, bere beharrak eta bere nahiak zein dien ondo zehazteko, bai. Azkenean lortzen dugun emaitza baita izateko berak behar duna zehazki, bai. Orduan, pertsonak eta bere beharrak guretzat oso garrantzitsuak dira beti, ez. Eta behar horiekin lanetan, gure bulegora iritsi zen dementzia duten pertsonak iritsi zian, bai. Dementzia duten pertsonak, denak dauzkagu behar bereziak, bakoitzak bereak, bai. Baina dementzia duten pertsonak berezitasun bat daukate gure arloan hitz egiten hasten ganean, bai. Eta da, ez dirala gai zeintzuk dien beraien beharrak esateko, bai. Pertsona normal batek esan dezake, nik etxe bat behar dut ezagorre hauekin, edo nire bulego batek erantzun behar du ontara, bai. Dementzia daukan pertsona batek ezin digu esan zeintzuk dian bere beharrak, bai. Eta horri erantzun nahian edo begiratu genduen hemendik kanpo, beste leku batzutan nola erantzuten zitzaien dementziak eta pertsonei beharrei, ez? Eta ikusi genduen urte askotan ikerketak egin ziala horren inguruan, eta bazeudela soluzio batzuk esperientzian demostratu zura, ez? Erakusten duena, diseinu elementu batzuk dementziak eta pertsonei erosotasuna ematen diela, eta beste elementu batzuk, diseinu elementu batzuk urduritasuna edo deserosotasuna sortzen diela, bai? Esperientzia guzti hori honea ekarri gendun, eta guk errotu bitartez egiten duguna dementzia duten pertsonentzako ingurune terapeutikoak sortzen ditugu. Bereien beharretara egokitzen dian inguruak sortzen ditugu. Eta lortzen duguna da ingurune diseinu horrekin, da beraien eguneroko bizitzan erreztea eta erosoago sentitzea. Diseinu terapeutikoa egiten dugu zaharren egoitzetan, egiten dugu baita eguneko zentroetan, eta baita norbere etxean baita, nahi izan ezkeo. Horretarako arkitekturan, edo barne diseinuan, edo zentzumen faktoreak kontrolatzen ditugu, aspektu guzti horiek, beti ere, beraiek egokiago sentitzeko. Guk 3 urte damazkegu, errotu sortu benetik, 15 urte aurretik lanen, baina gero errotu bain dela 3 urte sortu genuen. Eta bide honetan oso baliagarra izan da aurretik eduki genuen esperientzia profesionala, baina egia da enpresa bat lehenengo hasten dezunen laguntza behar dezula. Eta bide honetan guk Donostiko sustapenan laguntzare bai izan dugu, guk hasieran erroturen ideia hori bageneukan, baina lehenengo pausoak zein diren emateko ez geneuken oso garbi. Eta Donostiko sustapenak badauke programa Ekin Plus, horrek laguntzen duna da, ideia batetik abituta azelerazio programa da, eta orduan lagundu ziguten ideia hori gauzatzen pixkat, eta forma ematen, nahiz da guia enpresa sortuta gendukeen. Gero kontaktuan egon geha baita adegikin, adegik badauka bere barruan ekintzaile foro bat, ekintzaile foro hortan enpresa asko daude, ekintzaileak denak gu bezala, eta denak sektore desberdinetakoak, baina azkenen bata bestearen esperientzia ezagututa, eta dauden formakuntza ekimen desberdinena esker, esan foro horrek asko lagundu dio gure eguneroko lanean. Eta elkarlanean nahi geha baita AFAGI asoziazioakin, AFAGI da Gipuzkoako Alzheimerra duten pertsonen eta familiartekoen asoziazioa, bereiekin proiektu batzuta lanen nahi geha. Eta beti errotu sortu genean, kanpoan zauden beste esperientzia batzuk, dementzia duten pertsonentzat ingurunean diseinu hori kanpotik ekarri genuen, bereiek beste esperientzia horitatik honea ekarri genituen eta honera egeukitu genituen, hemengo realidadera. Oso presente daukagu beti ikasten egon barko dugula eta besteen esperientzietatik eta ikasi behar ditugula eta gurera ekarri behar ditugula. Eta horregatik, Europako Erasmus Plus programan sartuta gaude, 3 proiektuetan nahi geha elkarlanean Europako beste herrialde batzutako sozioekin, 3 proiektuak daude lotuta zahartzorarekin, eta gure asmoa da beti gai horien inguruan ikasten jarraitu, harik eta ezagutza gehiagoki eta biharko egunean gure bezeroei zerbitzu hori egokiago bat eskaini ahal izateko. Eta hori da, pixkat besteik ez, eskerrik asko.
Bueno, jarraian Luis Urteaga, Ekobam. Eseritaren nahi baduzue orkestu. Bueno, zutik ingo dut, eta... Vale, hau ja martxan dago, ez? Bueno, kaixo, egun ondan hori, ni Luis Urteaga naiz, eta nire asmoa da gure proiektua, eman ditugun pausuak eta azaltzea, ez, pixat. Bueno, lehenbizi nahiko nuke azaldu, ez? Ni beti ekonomia eta enpresa munduan ibilia naiz. Nire lan etapa luze bat izan zen Banko Gipuzkoan, baita ere enpresakin lanian. Gero bilin naiz azkenek urtek atzerrin, automozio munduan, ez? Eta krisiakin jatzerrian neola, pixkat betidanik izan dako ideia hori, zeo zer sortze hori, biziki edo burura etorri zitzaian berriz, eta momentu hortan topatu nun aukera oso zabala Deuston alden, crecer plus, crecer gehi, o crecer más foroan, o elkarkidean, ez? Orduan, gure proiektua pixkat hortan berezia da, ez? 2014en hiru gipuzkoar foro hontan, lortzen dugu foro hau, foro hontara Ekobam aurkeztea, eta egiten dugu indarrak elkartu. Gu momentu hortan, honen azalduko Ekobam zer dan, ez? Momentu hortan, gehitzen geha, ez? Inversore bezala, smart money, dan hori egiten duguna. Da, proiektuan sartu eta gure esperientzia ere eskaini, ez? Ni adibidez Ekobamen beti finantza arloan edo komertzial arloan nago bultzatzen, ez? Eta, bueno, gehiago gabe. Ekobam ezagutzeko hiru ideiekin nahikoa da, ez? Gauza da, Ekobam azkenian egiten duna da, denok gidari bezala kotxean gabiltzanen sufritzen ditugun problemei konponbide bat eman, ez? Ohituta gaude, gure errepidetan olako elementuak sufritzen, ez? Orduan, Ekobamek egiten duna da, produktu berri bat eskaini, eta produktu hau zertan datza? 2008-2009 urtetan, Espainia mailan bide segurtasun legedi aldaketa bat fuerte, oso zabal bat eman zan, ez? Legedi berri honek, esatea zan legedi berriak, eintzuna zan, ordurako ezagutzen genituen, bai kautxo, bai zementozko gauzak eta legez kanpo utzi. Eta orduan hori da Ekobamek ikusizun aukera, eta eintzuna zan, produktu berri bat sortu, Burni fundizioakin, Burni fundizioko teknologia, gehi Zamudioko ingenieritza bat, IDDtek gehi Bilboko bide segurtasun esperto batzukin, lortuzun produktu berri bat garatzea, legedi berriarekin bat zetozena, ez? Orduan, azkenian, legedi berriak eskatzen duna da, errepidetan jartzen dugun edozein elementuri, bere bizitzan zehar ez apurtzea, ez lekuz mugitzea eta argi propio ukitzea, ez? Orduan, hiru baldintza horiek oain arte zeuden elementukin etzian betetzen, eta Ekobamek lortu du hori betetzea, ez? Orduan, esati zuet, Ekobame homologazio hori edo legearekin bat egoteko, zituen saio pilo bat, eta saio nagusi bat izan zen bere garaien, 2012 urtean, Bartzelonako aireportuan jarritzan lehenbiziko banda batzuk, ez? Hau adiz daukegu hemen Pasaian bertan, hau da justu Pasaiko porturako sarrera, egunez
portua gauez arrai merkatua bertan da ona, eta da zonalde bat trafiko aldetik oso gogorra, eta, bueno, hor damakigu urtetapiko, eta, bueno, emaitza honekin, ez. Aurten bi notizio oso onak izan ditugu, aurten 2016-en, alde batetik Carrefour zentrok beren homologazio eman digute, mendikan gutxira pixkana joango zate ikusten, espero dut, gure produktua joango zatela ikusten. Oaingoz, Madrid ingurun, Andaluzi ingurun nahi dira, eta, bueno, beraiei ematen dien da berme bat eta jakitea legen barruan daudela, ez? Gu hori agiri baten bitartez emate dugu, ez? Eta bestia, benetan saltzen bestia da Barajas. Bartzelonan bezala, aurten Madrileko aireportua, aurten eta aurrengo 3 urteetan, konkurso baten bitartez, azkenen irabazi, eta hori ekomame, espero dugu ekomame azaltzea izkin guztitan, ez? Esan dudan bezala, proiektu hau izan zen, gure indarrak elkartze bat, ez? Proiektuaren promotorea, hasierako promotorea, proiektu zanean bakarrik, ikerketa bat zanean bakarrik, aurrera eman zuna zen Barcelonako industrial bat, eta lortu zuen, fundizio teknologia ezaguna merkatu berri batean, bide segurtasunean sartzea, ez? Tartoako horregatik lortu zituen patente desente, bai produktutan, eta bai lurrako, nola lurrean finkatu, ez? Finkatze sistema, ez? Fijatzen bali mazate, ez dago torlojurik, ez? Topatu da konponbide bat, torlojoa baino asko sobia, ez? Orduan, bueno, hemen zentzu izan dira bizkat proiektuaren klabeak edo puntu nagusi batzu, alde batetik, bai hontan eta bai proiektu guztietan, berrikuntza proiektutan, abantaila garbi bat eukitzea derrigorrezkoa da. Ezin dezu hainbesteko esfortzua egin, hainbesteko ordutan o dirutako esfortzu egin, ez baldin bakazu abantaila garbi bat, besteengan o ezagutzen danaengan. Gero horrekin, merkatua lortu alko dezu, o jungo ikusten, baina ez baldin bakazu abantailik, ne ustez ez du ez da pena emedezi, ez? Kasu honetan, legea barruan egoteak eta legea berri hauek oso zorrotza dianez eta oso zaila dianez kumplitzen, horrek gutzako zen hori abantai garbi hori, ez? Gero, holako proiektu berritan beti hitz egiten da arriskoei buruz, ez? Lehenbizi da produktuaren arriskua edo produktu garapenaren arriskua eta gero da merkaturatzearen arriskua, ez? Gu produktu aldetik, produktua garatua daukegu eta ezaguna eta testatua dago, ez? Alde hartatik ez daukegu, fase hori gainditu daukegu. Nun daukegu arriskua, o nun dago gure burruka nagusia, merkatuan, ez? Azkenean gure kliente dia oso handik, bai sektore publikoan eta bai pribatuan, eta hor dago burruka, ez? Taldea gero ikusiko dugu. Hau da, taldea, hau gea 3 persona nagusik, Javier esan dudan bezala da zuzendari orokorra eta da betiko industriala, beti metal arloan ibilitakoa, gero ni naiz bigarrena, finantz arduraduna, eta gero, komertzial aldean, joan, ez? Hau izango zen, ze merkatua, fasea, eta, hau, gutzako posik egoteko dan gauza bat, lortu dugu Frantziako merkatuan sartzeko, signaturen bitartez, bere katalogoan produktua sartzea, ez? Hau dia, honen atzetik biligea, ia 2 urte, ez? Dia olako pausuk, enpresa txiki bezala, hemen olako lekutara iristea, aurrera pausu fuertek, ez? Aurrera pausu garrantzitsua. Jarraitzen dugu produktu berrik egiten, hau izan zen pixka Carrefourrek eskatuta, oinezkontzako bidek eta nola markatu, kontzeptu berdinekin, eta
hortan gabiltza, ez? Bueno, Luisen ondoren azkenengoa, Leire, zure txanda, denporaz larritxo gabitz, baina, bueno. Kaixo egunon, nahazteko eskerrik asko, aukera hau emateagatik. Leire naiz, Arauzti nator, Lakari kooperatibatik. Bai? Aurreneko argazkian nahi nolako, hauxe da Lakari kooperatiba, lau emakume geha, zera baten, esplikatuko zer dan Lakari kooperatiba, eta nik gero bai sartuko naizela batez ere ekintzailetza ereduan, guretzako garrantzi berezia dakalako. Lakari kooperatiba, guain dela urte bete, justu larun bat ondarin genuen urte hurrena, guain dela urte bete ireki genitu natiak, eta, zer da, bai erosketako, aholkularitzarako, eta, iziketarako gune kooperatiboa dela esate guk, eta bertan, hiru helburu dazkau, ez? Batetik izango litzake kontsumo jasangarria lantzia eta sustatzia, tokiko nekazaritza iraunkorra ere bultzada bat ematia, eta elikadura osasuntsua sustatzia. Nortako, hasieratik garbi eduki genuen jarduera ezberdina jarri nahi genitula martxan, batetik multidisciplinaritate horrek ikuste genulako erresilientzia bat emango ligukela kanpo faktoreai aurreiteko, ez? Hasieratik bai geneukan argi zer nahi genunin, baina aldi berean ikuste genuen, kanpoan gure ingurunean gertatzeian gauzakin, eragin bat izatea zekala, ez? Orduan guk hasieratik gutxi gorabehera 5 jarduera planteatu genitun, eta printzipio batzuk barneratuta noski. Batetik izango litzake denda, eta bertan garrantzi berezia emateu soltian saltziai eta tokiko eta garaiko produktuai, tokiko ekoizliai garrantzia ematia. Bestetik dakau sukaldetxo bat, han bertan, eta sukalde hortan saiatzea hori tokiko produktuakin, eta elikadura behar berezia askan jendiantzako, janari prestatze dugu, eguneroko plater moduan, eta hortaz aparte, ekitaldi desberdinetako mokaduak ebai prestatzen hasi geha. Gero, hirugarrengo jarduera multza handi bat, bai elikadura zein nekazaritza arlotikan izango litzake aholkularitzana, oandikan urte bete hontan martxan jarri ez deuna, baina espero dugu hori ere bai aurrea jutia. Eta azkenengoz, gure eremuan, deitze jo una elikadura eta kontsumo jasangarria lantzen eremu hortan, hezkuntza eta sentsibilizazio garrantzi berezia eman nahi dio, ez? Guk proiektua gizartiakin eta lurraldiakin lotuta ikuste dugu hasieratik,an eta irutzeigu etengabeko hezkuntza eta kontzientziazioa gure egunerokotasun jarduera hortan ebai garrantzi berezia dakala. Egia da bai dendan, sukaldiakin sentsibilizazio hori egunerokoan ite deula, baina hortaz aparte ikastaroak edo taller txikiak ebai antolatzen hasi geha pixkanaka. Hori izango litzake Lakari kooperatiba zer dan, eta gehiago sartuko naiz, lehen aurreko mahai inguruan aipatu duan ekintzailetasun eredua, ez? Egia da hor jarrietela hasieratik,an ekintzailetasun sozial eta kooperatiba gaur egun badakigu zer dan, 2 urten ostian esango nuke, baina, hasierako egoera batean, esan behar da hori proiektuan lau emakume gaudela, gazte esango nuke, konprometitu hasieratik,an eta euskaltzale, ez? Hori da, hasierako egoera baten, aurkitu ginena, hortaz aparte, esango genuke, elikadura arlotikan gatozen lau emakume gehala, aipatu nahi ditut gaina, Izaskun, Leire Pelde, Miren eta ni gehala, eta, aurkitu ginen ebai, elikadura arloko lau perfil nahiko osagarri ite genitula, ikasketaz eta esperientziz. Eta gero zeon beste aspektu bat. Ikuste genu, gure lan esperientzitikan, batez ere nik 6 urte enpresa batean egon itzan lanean, justu krisia etorri izan, eta lan baldintzatera bat okertu zian,
ikusten unen itzala egiten nik benetan bizitzan nahi nuna, eta bueno, beste hiruran egoera esango genuke nahiko antzeko dela, lanik gabe, edo lana egitekotan baldintza oso kaskarretan, orduan argi genuen bizi proiektu alternatibo bat nahi genula, leheno, Beñatek pixkate aipatu du moguan. Orduan, garbi geneukan beste kontu bazan, lanpostu iraunkor bat eta duin bat sortu nahi genula, talde lanian nahi genula, autonomia nahi genuen, guk erabakiak guk hartu nahi genitun, guk sortutako proiektu bat izatea, eta aukera matiare bai guk gure araua, gure kultura propioa sortzeko, eta hor noski sartzea erabat euskaraz funtzionatzea, ez? Eta gero, pixkat hasieratik ganena aipatuet, proiektua bere hortan tokiko bazkenean garapenakin erabat konprometitu da gaude, orduan hori dana hartuta, garbi ikuste genuen, elikadura eta kontsumo jasangarrian lan nahi genula, eta bale, hortikan guain zer, ez? Orduan, batetik ikusten genuen finantzak eta potente bat berko genula, bestetik saretzea eta Beñatek aipatu dune interkooperatibismoa ez genekin nola deitzezala, baina hori ere bai argi geneukan bakarrekan ez ginala inoa iritsiko, eta hori ere bai atzeratik buruan euki genuen, eta hirugarrena gure balioak eta printzipioak kontutan eukita, azkenian guretzako eredu juridikoan bai, kooperatiba izatea bat zetorren erabat. Orduan, horre danak eraman gintuen, batetik kooperatiba izatea, hor bai euki genuen elkarlan elkartetik zea bat, apoio bat, baino egila da, ez dakit administrazio publikotik edo instituzioetatik, bai garapen agentzitik eta bestetik, nik esango nuke horma handi batekin topatu ginala baino aurre ingen nion, finantzak eta aldetik lan asko inberri izan genuen, bideragarritasun plana egiten denbora asko pasa genuen, zango du proiektuak bi urte terdi pasa genuela garatzen, eta ate asko jota gero, azkenian gero ustet fiareko joan hemen dagoela hitzeiten, banku etikoan aldeko apustuare bai genuen, irutze zitzaigulako gure filosofiakin bat zetorrela. Eta guen azkenengo aipatuko nukena esan saretzean garrantzia, ez? 2 urte eta erdian asko moitu geha, ekoizliakin asko harremandu geha, tokiko eragileakin, herri mugimendutako jendeakin ebai, herri gorako Zarauzko lantaldean ezartu ginen, eta nik uste hor gero eragilei garrantzitsuena guretzako olatuko pizantzala, bide asko ireki zitzaizkigun, nik uste erabat sare soziala dela, eta nik uste gure beharrak eta gizartean beharrak zetuko itun sare badala, eta nik uste hor dako argazki bate bai jarriet, 2 urteko ibilbidiana, eta esango nuke, hasieran ekintzaileetasun sozial eta kooperatibo hori izana, gaur egun nik uste gure bai lakari ekonomia sozial eraldatzailean gabiltzala jardunian, eta nik hemendikan animatu jendea, nik uste eredu honen aldea apustu itia garrantzitsua dela, eta administrazio publikoa ere bai, beste bultzatxo batea berremate egun, proiektu hauei aurreiteko. Eta bukatzeko, gure urtebeteko hontan, lelo izan dena, kooperatze dela sekretu, ez? Horrekin bukatu nahiko nuke. Eskerrik asko Lauroi, ez dakik galderari dauen, edo ez? 5 minutu atzerapenaz goiez, Luzatu gehik apurtxo bat, 2 minutu, gero hitzaldi badaukau eta hitzaldiaren ondoren kafea, baina galderarik egon eskero. Ez, eskerrik asko Laurei, 4 proiektu ezberdin eta 4 proiektu interesgarri. Mila esker.
Bueno, esan dakoa, 11 eta 7 minutu, orain txanda Antxon Tomasena, ekonomia sustapeneko zuzendaria, Gipuzkoako Foru Aldundian, ekonomia sustapena, landa iraupena eta lurralde oreka departamentua. Eta bere hitzaldiaren izenburua, nola sustatu ekintzailetza, zer eskaini ekin nahi duten pertsonei. Ondoren, kafea. Entzuten da ez? Egun on denoi. Bueno, ez da egin noiz azaltzen den hemen pantaila, hortzen. Nola sustatu ekintzailetza ez? Hasiera baten lehenko astean hau jaso nun galde hau eta beldurtu initzen ez, zartenik honen erantzuna ez daukat. Eta esatu nun, pixka programa ikusi nien eta galdera zaiena beti nahi tokatzen zaitez. Eta gaina aldunditik anator, eta seguraski nahi behiratuko diate, begi diferentekin, ez? Eta, bueno, saiatuko naiz, hiru pusketan egin du presentazioa, hasieran Gipuzkoari buruz hitzein nahi dut, zertik askotan aztutzen zaigu non gauden, eta zerren Gipuzku. Biharrengo parten ekintzailetzari buruz hitzein nahi nuke, eta hirugarrengo parten ze laguntzak dauden, ez? Orduan, hau dena badakigu, baina nik pixka bat lotu nahi dut, Gipuzkoa lotu nahi dut ekintzailetasunekin, ez? Ze lotura dauden, ze gauz positiboa dauden lurralde hontan ekintzailetza bultzatzeko, ez? Toki estrategiko baten gaude, muga guztietan, bai Frantzikin, bai Espainikin, bai beste Euskal Herriko lurralde batzukin, Nafarroakin, konektatua dagoen lurraldea da Gipuzko, aeroportu baitugu, bai Biarritzen, bai Hondarbin, Loiun, Foronda, Iruñen, leku estrategikoa da, zertik itsasoko irteera naparrentzate Gipuzkoa da, Paseiko portua asko erabiltzen da, Bilboko ere bai, Bilboko portua da Europa hegoalden den portu handina, toki egokien gaude ez. Datu batzuk barkatu, hemen eunekoak alrebes jarri ditugu, zertik erdaraztikan pasatu genuen eta Photoshopan nola ezakian erabiltzen, ezin izan duen aldatzia ez. Baina, hemen datu batzuk kontutan ukitzeko ez. Industria 28% da, lehen sektoria 0,7, eraikuntza sektoria 6,40, zerbitzu sektoria 74, baina 74 da, zerbitzu sektoriek zerbitzu ematen dio industriari. Osea, industriakin lotura handia dauka. Gipuzkoak 130 esportatzen du sektore guztik hartuta, baina industria sektore hartzen badegu 183, osea, esportatzaile gara. Enpresen arteko berrikuntza eta elkarlanea enpresen kopuruan 18 arten lan egiten dute elkarrekin, bai berrikuntza prozesutan eta bai elkarlaneko prozesutan ofertak kanporatzeko. IGI gen 2,31, batzuk esate dute baxua dela eta egia da. Baxua nik nahi nuke hemen 1,5 bat eukitzea. Baina Europakin konpatzen baga edo beste inguruko lurralde batzukin portzentaia nahiko polita da ez. 5 unibertsitate daude lurralde honetan. Goi mailako ikasketak kasi 150 dituzte. Eskola uztea, eta hau oso importantia da, 7,2 da, hau da, Europan media, Europan erdia da 14, Euskal Herrin da harren erdia, eta Espainin da 24. Hau importantea da, eskola uztea, jendiak hemen interiorizatu daukagu eskola ez dela utzi behar, eta ikasten segitu behar deula. Eta ikasten segitzen dutenak, etengabe, 1,14. Langabezia datu txarra, kasi 1,10, lehenko hastian jetxe ginen, oain dela 2 aste. Datua hobetzen dijoa, baina Europakin konpatuta hor gabiltza, ingurun, Espainiakin konpatzen baina asko hobeto, baina lurralde honek izan duen langabezia, izan du ditun tasak beste urtetan konpatuta, 1,4, 1,5, doblia da ez, nahiko txarra.
Gini tasa, ezberdintasuna neurtzen duen tasa oso ona da, 26%, eta Gipuzkoa, hemen esango nuke Euskal Herri da munduko 3. lurralde seguruena. Aurrena da Noruega, Norvegia, bigarrena da Japon, eta 3. da Euskal Herri. Eta dakizuten bezala, Gipuzkoa guaintik Euskal Herriko erkidegoan seguruena da, ez? Enpresagatik gertu dagoen administrazioa. Hau dena badakigu, fiskalitate propio dukagu, egonkortasun ekonomikoa, finantzazio propioa, elkarlan publiko-pribatua, ekintzailetasun ekosistema gero itzeinen dut, badaukagu, hobetzeko, nazioartekotzea, eta pertsonak eta kapital soziala. Neri txikitatik erakutsi ziaten, zein gian euskaldunak, ez? Ni naparra naiz, jaiotzez. Gipuzkoa asko maite dut, eta Gipuzkoan bizi naiz, nire seme-alaba Gipuzkoarra dira, baina badago hemen Gipuzkoan eta Euskal Herrin pertsonan kalitate bat berezia. Berezia eta elkarlanean aitzeko beti laguntzen diguna. Beti pres gaude, ondokari laguntzeko, elkarlanean, auzolana, beti txikitatik, pisa bat egin barrela baserri datazea, eta hori enpresatara eramaten egia, eta nahiko datu politia da, ez? Gipuzkoan zer egiten egia, eta hau lotuko dut gero ekintzailetasunakin. Badaude lau sektore guretzat estrategikoak izango dianak, etorkizunean. Eta hemen egia lau sektore horiek bultzatzen. Lau sektore horiek bultzatzen egia, eta ja, ekimenak, tailerrak martxan jartzen egia, bai enpresakin, bai pertsonakin, bai erakundekin, eta entitate guztikin, lurraldeko entitate guztikin, sektore horiek bultzatzeko. Energi bilketa eta mugikortasuna izango da bat. Datorren astean bilera badaukagu 28 entitateen artean, enpresak, traktoriak, auxiliarrak, erakundeak, udalak, etc. Honei buruzia hitz egiteko. Eta egin nahi duguna da, ze ekosistema sektore honetan sortu nahi dugun Gipuzkoan. Badaude aktibitate tradizionala batzuk, hori mantendu barra daude eta sakondu barra dugu hortan, baina etorkizuneko ekintzailea. Eta etorkizunean egin behar duguna da, pixka bat sektoreek bultzatu. Baina bultzatu, ze industria behar dugun, ze industria auxiliarra, innovazio aldetik zerrin behar dugun, ekintzailetasun aldetik zerrin behar dugun, ze fiskalitatea pertsonen eskutan jarri behar dugun, horraigia ekosistema hori egiten. Fabrikazio aurreratuan berdin. Gipuzkoa industriala da, Gipuzkoan biruta atetzeko gaigea, makinak egite ditugu, makinak Boeinentzat, Airbusentzat, Volkswagenentzat, hain pieza egiteko eta hor oso nagea. Eta arlo honetan, fabrikazio aurreratuan sakondu nahi dugu, bai sensorikan, monitorizazioa, zibersekuritatea, etc. Biozientzia izango zen 3. Honi buruz asko hitzein da, azkeneko urtetan inbertsio nahiko potolog izan du dira, eta investigadore asko daude lantzen eta ideia honak ateatzen, baina falta zaiguna da ja negozioa, negozio potente bat edo unikornio bat ateatzea, ez? Eta hau izango zen 3. sektorea, apostu inbarreun 3. sektorea. Eta 4. izango zen gastronomia eta elikadura sektorea. Hau dena badakigu gastronomia zerren Gipuzko, baina hor munduan daukagun rekonozimentua nolabait sektore honetara bideratu, ez? Energi bilketa eta mugikortasun hemen azkar joango naiz. Zergatik apostu horiek? Gehien bat, zertik energian adibidez hau esplikatuz, ez? Hemen badaude enpresak traktoriak izango dianak. Irizarrai da autobus elektriko bat egiten, Kafai da autobus elektriko bat egiten, Fagor Ederlanei da kotxiak obintza transporte publikoa, bai merkantzik, bai kartak, bai mensajeria hiritan banatzeko behikuloak egiten nahi da. Orona badakigu baitare transporte vertikalan hor mugikortasun elektrikoan gauza egiten nahi dela.
Badaude enpresa traktora, badaude zentruak, bai, zidetek Europan den zentru potentena da almazenamentu, ez? Osea, energia almazenatzeko prozesu horitan, oso preparatu daude. Badaude udalak, Donosti bezalako udalak, proiektu bezala duka 2025-eko garraio publiko guztia elektrifikatzeko. Aleia, hor bai taxiak, bai autobusak eta denak elektrifikatu nahi dituzte. Ez dakit lortuko duten, baina behintzat hortan daude lanian, ez? Orduan badaude, gauz batzuk honen inguruan aposto egiteko, ez? Gipuzkoa ekintzailetza ekosistema. Gauzak egiten egia. Gipuzko aldetik eta leheno esan du uste dut zela Nagore Ardantzak, esan du administrazio publikotik gauzak egiten egiala, igual gauzak hobetu barra daude, baina gu nahi deuna da ekosistema hontan ja entitate pribatu sartzia, ez? Eta, bueno, guain arte egin duguna Euskal Autonomia Erkidegoko plana bat 2011an onartu zen, martxan jarri zen, urtero txosten bat parlamenturi pasatzen diogu, plana honen jarraipenakin, plana honen akzioak nola betetzen nahi dian erakutsiz, orduan badago ja plana bat martxan. Eta ekosistema aldetik gu egiten nahi geana da osatzen, garatzen eta indartzen. Hau da, beti egin barten lan bat, ez? Gero Foru Aldundian helburuak, bueno, gure helburuak, klaro daukagu, eta gure ardura esango nuke zein den, ez? Gure ardura ez da ekintzaile sortzea, gure ardura ez da enpresa sortzea, gure ardura ez da kapitalan sortzera, gure ardura da etengabe bidelagun izatea, ez? Modu aktiboan entzun, beharrak, aukerak eta beharrak konektatu, egia da aukerak etortzen dira aldun dira eta guk aukerarik askotan enpresakin konektatzen ditugu, edo inbersoreakin, eta ekonomia sustatuen erako erramentak ezagutzera eman, ez? Euskadiko ekintzailetza ekosistema, erdaraz dago, sentitzen dut, baina hau izango zen, ez dut esplikatzen hasi behar zertik nahiko zabala da, ez? Baina guk egin duguna da baloratu, nun gauden erakundek. Bueno, horrek uste dute, lidergoan gaude 7,5, babese instituzional gaude 7, finantziaziorako erremintetan 5,5, hor azaldu da, ez? Bueno, kultura, ekintzailetasun kultura 4,5, hor badaude guk egin duguna da, nolabait puntuatu gure burua, eta jakiteko nun gauden eta zer egin behar dugun, eta non sakondu behar dugun. Hau izango zen, Foru Aldunditikan ekintzailetasunari buruz dagoen mapa, ez? Guazten geha kultura ekintzailean, hortik eskubira. Esan alde batetik hau izango zen, lehendabiziko partea izango zen pentsakera, eta hemendik izango zen enpresaia sortzen den momentuan, ez? Orduan, hezkuntzan, unibertsitateen, enpresetan, gizartean, badago informazio pila bat, kultura, ekintzaile kultura hori bultzatzeko, Azitazi, Kosmodisea, Gazte, Sariak, I eta gehi B, bai enpresa espirituan badago innovazioa, garapena, berrikuntza, gizartea, valorizazioa, bik azaltzen den eta gero mintzatuko dut zer den bik, zertik oso erramienta importantea da guretzat eta pentsatzu denentzat. Enpresen sorkuntzan ja programak sartzen dira zuzenean, laguntzak, dirukin, hor daude Txekin, Emekin, Txekintek eta startups. Emekin mintzatu nahi dut, zertik Emekinekin guk egiten duguna da, emakume ekintzaileek bereziki lagundu, eta hor berdintasuna arlo hori landu, eta gero barnekintzaile izango zen nolabait enpresa barrutik sortzen dian enpresa berriak, ez? O ideia berriak, o ekintzailetasun berria. Hor daude bai enpresak eta autoenplegua.
Gero, behin enpresa sortzen denen, ze azpiegiturak jartzen ditugu ekintzaile eskutan, daude industrialdek, lurzoru berria, parkiak, hor dago BIK da entitate bat ideiak inkubatzeko, ideiak aztertzeko, biabilitate bat emateko, negozio plana bat egiteko eta kaleratzeko, ez? Daude Zentro Teknologiko Euskal Sarea daude, investigazio, garapen eta berrikuntza berriro, finantzaketa arloan hor daude bai laguntza fiskalia aldetik eta finantzaketa aldetik, ez? Fiskalia aldetik, dakizuen bezala, enpresa batek edo pertson batek, startup baten inbertitu nahi badu, 100% dedukzio bat baduka impostutan. Orduan, pertson batek startup ikusten badu eta inbertitu nahi badu 50.000 euro, benetan 100.000 euro inbertitzen dira, zertik 10.000 euro beste aldetik etortzen zkio, ez? Dedukzio bezala. Orduan, fiskalia aldetik badaude laguntzak. Finantzaketan, gero ikusiko ditugu, Sociedades de Garantía Recíproca ditzen zaiona, hor akordio batzu badaude, startup eta bultzatzeko. Azkundean, berdin, BIK dago erramenta bizala, BIK dago hor laguntzako, saria badaude eta finantzazio berdin. Eta gero, finkapetan lehiakortasunan, da daude programa morto bat, adime lehiakorra, elkarlana, jarraipena, eralgi da programa nahiko txukuna, nola behi eralgipekin egiten duguna da enpresen transformazio bilatu, eta bueno, eta finantzak da. Iman, urpitzuetan barbiet, ez da egitau den, zenbakiak. Programen mapa. Sorreran, leheno komentatu dana, emekin eta txekin, 3.000 euro bakoitzan. Hemen lan egiten dugu bai kontsultore homologatukin eta baitare BIK berri lanekin, BIK Gipuzkoakin. Txekintek 8.000 euro, eta barnekitzen dira 8.000 euro. Hoidia programak, hoidia laguntza zuzenak, ekintzaileri. Azkundean dago fondo bat, baske fondo izan duna, hemen ez du zenbaki bat jarri, zertik hor, segun ze proiektuk iristen dira, diru kopuru bat jartzen dugu, ez? Eta ez dago diru kopuru itxi bat. Elkarrekiko berme elkartea, leheno komentatu dena, Sociedades de Garantía Recíproca ditzen zaiona, eta NEPSen arten, hor, guain dela iruile, Uztailako itazazpien, bideratu genuen 4 milioiko diru laguntza finantzazio aldetik. Guk egiten duguna da, ekintzaile bat, juten bada, ez da egiten entitate batea dirubila, guk 4 milioi jartzen ditugu babesa bezala, abala bezala. Orduan, entitate asko beldur izaten dira, startup bat diru ematekoan, esate dute, nik diru emango diet, baina hemen batzeok arrisku handia, ez? Hau aurrea ezatetzeko. Eta arrisku parte hori aldunditik hartzen dugu, osatzen dugu. Oinarri teknologikoko enpresa berriak eta nazioartekotzean berdin. Hor izango zen, behin enpresa berri bat sortu denen, biketik atatzen denen, eta nazioartekotzean guk ere hor lagundu egiten digu, produktua zabaltzeko eta produktua saltzeko. Hor 400.000 eurokin. Eta SID Gipuzkoa izango zen hazi kapitala. Hau da kontzeptua irekia, hor diru badago, eta diru horren erabilera, behin proiektuak etortzen dian erabiltzen dugu. Eta sendotasunan baitare, finantzazio aldetik, bai nazioartekotzean, bai iraupenerako birmoldaketan, eta bai partaidetzan diru laguntza daude. Eta kopuru potolo dira, nazioartekotzean 8 milioi eta erdi, iraupenerako birmoldaketan 10 milioi eta erdi, eta partaidetza, hau da kontzeptu bat gu bultzatzen egian arlo guztietan, aldundetikan 10 milioi euro. BIK Gipuzkoa. BIK Gipuzkoa goraipatu nahi nuke, zarte BIK Gipuzkoa seguraski jende askok ez du ezagutzen, eta da, uain arte izan duden
ekintzailetasunerako erraminta bakarra, erakundetik heldu dena, instituziotik heldu dena. Bi Gipuzkoa 150% Eusko Jaurlaritzana da, eta beste 150% Gipuzkoako Foru Aldundina. 11 aditu daude, 11 pertson oso potentek, enpresei laguntzeko sektore bakoitzan, bai biozientzietan, bai industria aurreratuan, etc. Instalazioak lau eraikina duzkate, Donostiko Parkean zentrala, ofizina orokorrak, Polo Garaian Saiolan deritzen zaiona, eta Eibar eta Euskal Herriko Unibertsitatean korta eraikinan beste bulegoak. Helburuak, biken helburuak, enpresa berria sortzeko laguntza eskaintzea. Ekintzaile enpresak ikaslei bideratuta, bai badaude ekintzaile, betiko ekintzaileek, horra behin eta behin beti eta beti juten dianak, enpresa badaude eta ikasleak badaude. Enpresak esaten duanen, orduan eta gehiago estilatzen da, enpresa handi bat, barne ekintzailetasun prozesu hortan, bikera hurbiltzera, hango ideiak hartu eta han garatzeko. Han garatzeko eta han inkubatzeko. Orduan, relazioak horre lotzen egitea. Non daude helburuak ideiak eta ekimen berrietan, hazkunde egonkortasun eta jarraipenan, kultura eta baloreak eta barne ekintzailetasunan. Zerbitzuak izango zian aholkularitza alde batetikan, azpiegiturak jendean eskutan jartzen dugu, kultura valorizazioa, formakuntza enpresa mailen, ekintzaile asko etortzen dira jakin gabe nola egin negozio plana bat, edo nola merkatuak ireki, guk hor espertoak baduzkagu, mentorio baduzkagu, hontan laguntzeko. Finantzaketan ebai, asko etortzen dira eta dute, nik hazkunde bat nahi dut, enpresa hau dirua behar dut, eta ze kapitala diseinua behar duen, ez? Horre esperto badaude, hortan laguntzeko, eta berne ekintzailetasuna, leheno komentatu duena, enpresakin orduan harremana handiago daude. Eta, bueno, bukatzeko, eta horrela jak efertzea juten geha ez, lasaiago, euskera eta ekintzailetasuna, pixka bat, nik hau guk aldunditikan saiatzen geha, behintzat, bilera guztietan, enpresak etortzen direnen aldundira, edo gu enpresatara juten ganen, beti gure hizkuntza urreneko hizkuntza da euskera. Eta egia esan, erabilera nahiko altua da. Eta nahiko altua da, baina nik goizuetan bakarron batek esango zuen eroazeko errotaria, aleia eroazeko errotaria esan nahi du, zuk esaten duzun ez da zeurrak ez sinisten, baina ni sinisten dut, egia da euskerak, maten digula guri, beste motako erlazio bat, gauzak errazten ditu, eta hori ere nabaitu dut. Lehenko astean Mexiko nendu nintzen, hango Gipuzkoar enpresa bizitatzen, eta Alex hemen dago, Alex Arriola, eta bizpairu bilera erdaraz egin genituen, baina beste gehienak euskarak egin genituen. Eta gainera jendeak eskartzen du, eta gainera errazagoa da, ez? Euskara erabilera enpresen arteko, ekonomia arteko harremanetan. Nik pentsatzen nuen, aldundira etorren nintzanen, ekonomiari buruz beti erdaraz hitzein bartzela, ez? Eta egia esan, orobengoak esan duen bezala, informazio asko ekintzaietasunari buruz, edo berrikuntzari buruz, inglesez datoz, baina gero, gure arteko harremanak euskara erabilera nahiko altua da. Eta gainera gauzak arrazte ditu. Eta ekintzailetasuna konzeptu zabala da. Hau, azpimarratu nahi duke, zertik ez da enpresa sortzea bakarra. Ekintzailetasuna etxean behar dugu, erlazioetan behar dugu, elkartean behar dugu, sukaldean behar dugu, leku askotan da, ekintzailetasuna. Eta, bueno, honekin bukatu nahi nuke. Zan nahi nuke, aleia, ekintzailetasuna nola sustatzen den horrei erantzuna ezin diot eman, baina badaudela, bai erakunde publiko aldetik, erraminta nahiko hori laguntzeko, ez? Eta behin galdera bat egin ziaten, hau ja bukatzeko, dirua falta da kalian, dirua falta da zera prozesuak o proiektuak laguntzeko. Dirua pila bat badago, inbertsore daude, eta Gipuzkoan daude inbertsore gipuzkarrak asko proiektutan dirua jarri nahi dutenak. Gertatzen dena da, ekintzaile apostuak egiten zen ekintzaile guendik ez daudela nahiko,
eta gertatzen dena da proiektuen, negozioen bihurtu behar duten proiektuak gutxi daudela, baina dirua badago. Bueno, mi esker, Hau zer da USB-en edo? Ez, hau sartuta dago ja berez, orduan hemendik irtengo gara eta listo. Hemendik. Halaxe. Oso ondo. Bueno, ba. Sari basu. Zen balen, bukatu, seikun ez? Ez, horregundakoa, 21 minutu edo. Bai? Bai, amarra... Segi. Zek, eso. Hau kendu behar dut, a ber. Bai. Hemen altzinean. Goiz,
kapital kopuraren jabe enpresa direz, eta bai ere badagoz beste bazkide babesleak, Eusko Jaurlaritza, diputazioak, banketxeak, elkarte enpresarialak, eta baina gestioa pribatua da. Ekintzaileekin, bizi guztian egin dugu behar. Guretzat, banaketa semantikoa ekintzaile edo proiektu enpresariala ez dugu hain klaro ikusten. Guk ikusten dugu proiektu enpresariala eta proiektu horrekin ekintza atzetik badukie, gure garantian bitartez, gure duguna da proiektu hori finantzatu. Baina harremana beti izan du gurekin. Oso ondo, Ales? Bai, egunon guztioi, niri zen Ales Arreola da, Esprit taldeko zuzendarisa. Esprit taldiak, hainbat ekintzea eitxiaz aparte, naziarteko txea eta beste hainbeste, ekintzailetazunean be lan itzen dau. Bi Gipuzku eta 3 probintzietako akzioduna gara be, gure kapital arriskuko funtsak ditugu, eta gero beste erlazio zuzen bada, egunero ekintzaile batekin bizitzen dutela etxian. Horregatik, egunerokotasuna, azkenean ekintzaileen egunerokotasuna eta bera arazoak, entzuten ditu dela gauero, ez? Eta administrazio naizen aldetik ze gauza ondo itzen ez ditugun be, egun entzuten ditu dela. Horian ere erlazioa ekintzailetasuna. Ez da gutxi. Ez da gutxi, ez. Eta azkenik, Juan? Bueno, ni naz Juan Garibita, fiare bankutik nator, eta kabixen potolu edaz, naz estatuko zuzendaria, hori Bilbotarra izanik normala da, baina egia esan 15 persona, baina ez gara momentu enten estatuen orduan ez da inbesteako, baina, bueno, txartel polita egiteko ondo dator. Eta, gero, guke egiten duguna da, batez, kredituak emotia, baina bakarrik zentzu, ez da gizan esan, ez da inoren kontra berbaiteko, edagin positiboa dauzkaten proiektuak finantzen ditu. Tardun, egiten dugu hor filtro bat, jakiteko zenmotako enpresa dan, zenmotako proiektua aurkezten da ben, zenmotako soldatak ordaintzen diren, zenmotako duintasuna emoten da, zenmotako gardentasuna egiten da lan, ze hornitzaiekin egiten da lan, gizarteekin zelan egiten da lan, eta kriterioekin, pentsatzen dugu hori bada proiektu bat gure barrure ekartzeko, edo ez da proiektu bat gugor dirua ipintzeko, orduan, ez gara sartzen. Ekintzaile asko datoz, bide horietatik jorratzen baute, lehen aurreko mailan egon da kasu bat, lakari kasuen, gure kriterioekin bat datorren proiektuekin dirua ipintzen du, beste banketxeek egiten da ben moduen, eta... Xabier, agian gelditu da pixka bat esplikatzeko zer da gazte enpresa. Ez zerbitzu eskaintzen dituzuen, o zer nolako erlazioa sortzen duzuen ekintzaileekin? Gazte enpresa ondela 20 piko urte sortu zen, ez da? Eta geure asmoa zein da, nola baite entitate finantzeroak bere ikuspuntuak eta interesa ditu, ez? Eta egin genuna da, fundazioa sortu ekintzailei laguntzeko, ez da? Ikuspuntu independiente batetikan esango nuke, ez da? Orduan hor dago fundazioa, fundazioko partaide gu gara, Mondragon korporazioa bezala hor dago, eta Eusko Jaurlaritzaren babesa badaukagu, ez da? Eta hor zer egiten dugu, gustatzen zaiguna da pertsonekin implikatzea, ez? Ekintzailearekin implikatzea. Implikazio horri zertan datza, lehenik eta behin askotan etortzen da, ez? Ekintzailea idea batekin, bere ideia, eta idea horretan pasio asko eta badago, eta saiatzen geha berarekin hitz egiten eta ideia hori nolaike moldatzen esperientzia badaukagu, hor baditugu gestoreak esperientzia handia dutenak, eta saiatzen geha ideia hori borobiltzen, batzutan ondo bideratzen, hortik aurrera negozio plana egiten berarekin, eta gure esperientzia osoa hor jartzen dugu, eta hortik aurrera proiektua biablea balin badago, badaukagu nolabaiteko konpromisoa fundazioak eta entitate finantzeroak, eta konpromisoa da. Proiektu biable bat balin badago, guk finantziatu egingo dugu. Orduan sartzen da entitate finantzero, ordu arte ez da sartzen.
Eta nik uste dut horrek garrantzi handia daukala, eta urte hauetan bereziki garrantzi handia izan du, ez, krisis momentu hauetan, ez. Hortik aurreak laguntzen diogu tramitazio guziak egiten, baita ere finantzazio hori nola baita bideratzen, eta azkenik enpresa guk ez dugu lertzen jaiotzea bakarri dela. Enpresa landare txiki bat bezala da, eta gero sustatu inberda, eta indartu inberda enbor hori, eta horretarako gero baditugu hainbat tailerrak, mentorin prozesu bat badaukagu, 40 mentor baino gehiago ditugu, ni neu mentorea naiz baita ere, eta azkenean nahi duguna da geure esperientzia osoa, azkenean hor bolondrez lan egiten dugu, ez ni bakarrik, laboralkutxan dagoen hainbet pertsona, 50 pertsona baino gehiago, eta saiatzen gara geure ezagutza osoa, ez bakarri dirua ezagutza osoa, ekintzaileen inguruan jartzen, beraiei sustatzeko. Eta, esango nuke momentu honetan Hego Euskal Herriko lidergoa daukagula, enpresa berriak sortzen laguntzen. Iaz, 200 enpresa baino gehiago sortzen lagundu genuen, 700 lanpostu baino gehiago sortzen lagundu genuen, eta hori guretzako asko ematen dugu, lan asko egiten dugu hor, baina asko ematen dugu baita ere guri, zentzu ematen dugu geure lanari. Ale, zu komentatu duzu daukazuela kapital fondo bat, o inbertsiorako fondo bat, horrelako bat esan duzu, edo gaizki ulertu zaitu? Ez, bai. Aber, azkenean guk ekintzaietasun fase guztiak betetzen ditugu, programa simpleetatik, ekintzaietatik, eta gero bukaran, urten sortu berri daun, bazke fondua dakau, lehen Antxonek erakutsin dabena. Hor azkenean, behin enpresa sortu danean, edo bentsat ez hasierako ekintzaile ideia hori behin pasadanean, azkenean diru laguntza ditugu, bai tope 400.000 euro moduan, edo bestela 250.000 eurokin, segun eta zenba lanpostu sortzen diran. Nik, baina gauza bat bereztia nahi dut, eta hau hasieratik ezatea nahi neban. Ekintzaietasun etxeiten egaranean, jakin meduk ze ekintzaietasun, oso desberdina da. Adibez, sprint, startup eta ekintzaietasun teknologikoa lantzen dugu izen bat. Hemen, edo bai leirek, edo aizeak, edo izakit igual beinatek, beinaten egual uste teknologikoa dala uste dut, baina hemen gero dauz ekintzaile asko, bai edo komertzioakin, edo autoenpleguakin zerikusi izatenak, eta guztiz desberdina da. Guztiz desberdina. Sprint gehizen bat alde teknologikoa eta startupak lantzen ditugu, gero baditugu gure laguntzak ez horren beste, komertzio eta horietara laguntzeko, baina bidez funts hauek, bazke fonduak, horrek enpresa asko etortzen ari dira, baina kontutan hartuta enpresa teknologikoak edo startupak dirala. Hori da desberdintasun ondizena. Bai, barkatu ebinean, ondo dago alezki esan da, ezberdintasun asko daude, eta gu justu beste aldean egon goinatek, ez da? Startup munduan eta ez gara hainbeste sartzen, baina autoenplegu munduan eta komertzioetan, zerbitzuetan orokorrean hor sartzen gara, ez gure balorea hor dago, ez da? Guk hor proposamen zentral bat badaukagu, prozesu guztian lagundu dezakegu, baina startupak eta direnean sartzen gara baita ere, baina ja ez daukagu prozesu hor zentraltasun hori, ez? Zati bat bakara, ez da? Eta zuek, Jorge, komentatu duzu abalen munduan zaudetela, ez da? Instrumentu ona da ekintzaileentzat, igual ez da hain ezaguna, ez? Danok dakigu dirua behar dugunean banketxera juten gara, o iturri publikoetara, abalen mundu hori nik ez dut ezagutzen. Orduan, interesgarria alda, ezatik igual ekintzaile asko ez dute hori probatu, ez dute harretara jun, ez? Zuke pentsau azken baten, guke kobratu egiten dugu hori garantia emategatik. Orduan, guke ze kubritzen dugu, banketxeak ez da ben emoten proiektu bateri ez baiako emoten dirurik gero elkargira etorten girez. Eta hori komisioa ordaintzen dabe. Banketxeak diru emotema dabe edo gazte enpresan bitartez edo danalakue komisio hori ez da ordaintzen. Orduan, nik uste dut tresna oso garantzitsua dela. Garantzitsua da horrek ekintzaile edo proiektu enpresalak zirkuito normalean ez dekizena diruri gure bitartez
lortu leitelako. Orduan alternatiba bat da, ez? Banketxeak izbaztuaz aurrera. Guk banketxeekin beti konbenizuk eta daukaguz, arriskua konpartitu egiten dugu eurekin, Kajalabaraz, Figueras ere, Espigar konbenizu daukaguz, danakin gabiltza, baina proiektu normaletan igul bakarek geukartzeu arriskue, ekintzailekin eta startupekin eta konpartio egiten duz arrisku, gure garantizan laguntzaz startupak diru gehiago hartzeko. 1.000 euroko abal bat lortu eta bankoetxea beste 1.000 emoten badeuz, berron direz. Eta holako ze konbinizuk, ez da? Zondo, Juan, zuen kasuan, esan duzu, nola baitera apustu egiten duzuela ekintzaile mota baten inguruan, ez da? Ze garrantzia ematen diozue zuk esandako kriterioiei eta ze garrantzia nola baitere ekonomiko arloari, ez? Ez dakit, azkenean balantza batean jartzen bali madugu, ez dizu galetuko zer pisatzen duen gainago, baina nolako da erlazio hori, ez? Ez berdina. Guk egiten duna, guk kooperatiba bat gara, orduan bazkideak deko guzta. Bazkideak lurraldean antolatzen dira, taldetan, eta lurralde bakoitzak aukeratzen dau bere komisio bat edo gauzak horretatzeko eta komisio berezi bat aukeratzen dabe guk deitzen duguna ebaluapenetikoa iteko. Orduan ez gara guk hori ikusten duguna, die gure bazkideek ikusten daena eta eurek esan dabe proiektuak sartu lehike ala ez edo badabor aukera bat ateratzeko. Gero analisi ekonomikoak barrukoak egiten dugu. Hori lan profesionala da, eta Espainiako bankuek ez dozkoe itxiko hor voluntario batekin ningo. Baina, guretzat oso importanti da, guk gero kreditu bat emoten dugunean argitaratzen dugu gure web horrian ze proiektua emon diogun kreditua, eta zenbat emon dan, eta zetako. Eta orduan, arrisku bat hartzen dugu, irudi arrisku bat, edo reputazioa, edo nahi duzu moduen, eta guretzat askoz kaltegarriagoa litzateke kreditu bat benetan ez izatie, benetako gure estiloko proiektu bat porrote egiten bada. Azkenean porrotak gure bizitza da, eta beti euneko zer bada hortik porrote egiten da, eta ezin da ordaindu. Hori normala da, hori bankuaren bizitza da. Baina demostratzen bada, zuk inbertitzen duzule, sinizgarria ez dan proiektu baten hor dana galtzen duzu, eta orduan guretzat oso importanti da, eta zentzu horretan da gure proiektuaren ezaugarri oso potolo bat. Eta gero guk ez dugu ezberdintzen handiak txikiak edo ez dakiz zer, azkenen da, ez dakit nagusientzako egoitza bat handia da, eta eraikuntza bat da hor, eta igual ez dakit 5 milioi euroko proiektu bat da, eta denda bat, ez dakit 20.000 euroko proiektu bat da. Guretzat importantiena da, eta horrekin bat natorren elkargitik ezan dakoekin, importantea da, proiektuek ez pentsau bankuek telefonia modukuek garela. Hau da, zein da modan aurten, zein da aurtengo eskaintza, aldatzen dut emetikara, eta segun nor kentzen dozten ez dakiz zer, aldatzen dut bankuek. Azkenean, ekintzaile batek gaur behar dago, 20.000 euro, bihar beharko dago beste zeo zer, datorren urtean aldatuko dago lekuz, eta beharko dago beste zeo zer, eta beti behar dago, albuen, ez dakit, bazkide finantziaro bat. Eta zentzu horretan gure helburua da hori, da eskaintzea ez biharko, beti esaten dugu, zeintzu dira deko zuzen eskaintzak, gu ez dugu nahi merkeena izan. Sentitzen, hori da gure helburua, ez izatea merkea inoiz bez. Ze ez dugu nahi, jendia aukeratzea gure erakundea merkeena garelako. Ze bihar, aitorreko da beste bat, zu baino merkeago dela. Beti, lehen juten zinen hori mendi tontorrera eta hor hartzai bateri, eta oin zoiez, eta dekoz txartelakor del Popular Sabadell, ez dakizen, jode, danak egon dira, oin diru asko dau, eta danok hor eman nahian, eta, etorreko da beste bat, zu baino merkea bat, seguru. Hor lotura bat eukibiozu ekintzaileekin, eta ez da, dirua ez da izan behar oinarri bakarra. Hori aholku bat izan daiteke ekintzailentzako, ez? Aukeratzea, banketxe bat o lokezea, epe luzerari begira, ez? Eta ematen dituen zerbitzuari begira. Hori, lehen hori komentatu da, ez dakit, Antxoneko zinek esan duen, dirua sobran dago, dirua ez da falta.
baina gero ekintzaileak aurretik ustetu esan dutela, finanziazio arazoak dituztela, ez? Orduan, hor kontraesan badago, ez? Orduan, orain, merkatu finantzieroetik zatozen jendeai galdera hori botatzen dio. Dirua badago edo ez dago, eta baldin badago, zergatik ez da heltzen ekintzailei. Ze ahuleziak, ze faltak egiten dituzte, diru hori ez heltzeko. Ados baldin basa dute lehenengo partearekin, David, baina barrio be banatu dugu. Antxonek itxiten da benean, proiektu teknologiko ere buruzari da. Itxegin da benak dirurik ez dakanak, okerrez baldin manau komertzioa egin zen. Desberdina da. Horratxik, barrio bezatot, sprint aldetik geizen bat, startup eta teknologika, alde teknologikoa lantzen daun aldetik guztiz ados nahu Antxonek esan dakuakin, dirua badau. Eta gisa da, holan esatea, eta respetu guztiz, azkenen ekintzaile batzu gure gana etorreko dirana, dirua baldin badau, zatxik ez dut nik jasotzen. Respetu guztiz esaten, bai, dirua badau, dirua soberan dau. Berez, inversoriak prest dau. Edo zeinek diru eukizkero, pres egongo da, bere dirua hori jartzeko, baldin badaki, handendik urte batzuetara, errentagarritasun bat eukiko da bela. Eta horregaitxik, badauz, 1000 tresna. Eta gero igual itxein gau, crowdfunding, business angel, capital riesgo, olako asko dauz. Baina nik bai uste dut, beste motatako ekintzaietan, autoenplegua, komertzizua, hor azkenean asko murrizten da finantzazio modua. Bat da tradizionala, bankua, eta bueno, hor nahizadot bankuak itxegitea, eta bankuak, gobernuari askonak kritika itxezkuela, edazu pizkadbe bankueri eitzen, ez da kritika bat, baina azkenean bankuek asko aldatu dabe, krisi garaizan ikusi da, zelan pasau dabe, krisi aurreko garaiko lan itxeko modua, gero krisi zan, danok edo geixenek, esan zebela ez dut diru gehiago emongo, eta oin barriro be azitzen dela. Torregaitzik, autoenpleguan eta komertzizuan oinarritzen diran ekintzaileak gehien bat banku tradizionalian oinarritzen baldin badabe bere diru iturrisa, eta bankua arrazoi guztizakin, erabaki bat edo besti hartu baleike daun egoera ekonomikoan arabera, borduan arazoa handizago izan leike. Gero beste diru iturrisa, nik ustot, bankuaz aparte dauz, lagun, FF, Family, Friends and Fools, deitzen jakona, hori da, lagunak eta hori betiko horreukiko, ez baina hori azkenia murritza da. Beti egon direz, ez da? Beti egon direz eta beti egongo dira. Torra etxe, nik uste dut, dirua badao, baina ezke finanzazioa barrio beharrepikatzen dut oso ezberdina dela. Ekintzaile mota bat edo bestia. Zabia, zure ikuspuntutik, beste ekintzaietasun mota baten atzetik zabiltza? Bueno, denetik egiten dugu, milion gehien bat bestea, ez da? Bueno, alaize gotatakoa da gero, ez? A ber, nik uste dute dirua badagoela, eta sobran. Askotan, pertsepzioak realitateren atzetik handoaz, ez? Kriston krisia pasa dugu, 2008tik kriston krisia, solventzi krisia, likidez krisi bat, ez? Eta momentu horietan, arazoa zeuden, finanziazioa lortzeko. Dena kontrolatzen banketxeak, sistema osoa izen kontrolatzen. Segurazki guk, estatuan gertatu dena, milion asko gutxiago sufritu dugu, ez dugu horrelako arazorik izan, milion gertatu da, ez da. Baina orain ez da hori egoera. Oan justu kontrakoa da. Sistema finantzero osoa dago dirua nun sartu bilatzen. Ze enpresetan sartu, ze komertziotan sartu, hori da gaurko egoera. Banketxe guztiak beharra dute, inbertitzeko beharra. Dauden tipoekin, likideze asuntoak, Europako Banko Zentralak hartu zituen neurriekin eta hoiegia bukatu ziren. Orduan, denak dugu beharra. Guke bai, beharra dokago. Oan ikuste boitzu zute publizidade kanpainak eta bar, dena dira, hipotekak eman, konsumoa eman, eta enpresei finantzatzen ari garela, ez da? Hor dago behar hori, segatik gure esplotazio kontuak dauden interes tasakin, ez dute ematen, ez? Eta orduan behar dugu, inbertitu behar dugu, bueltatu gara kreditoko entitateak izatera, ez da? Esango nuke. Orduan, asuntoa ez da dirua, ez? Asuntoa da nolako proiektuak etortzen diren, ez da? Eta asuntoa da gero erabakiak hartzerakoan zenolako arriskoak hartzen dituen entitate finantzeroak, ez? Guk geure hausnarketa egin genuen, krisi erdian, ez? Eta esan genuen, bueno, koste finantzieroak ez dira problema bat, gaur ekintzaileantzako, dauden interes tasakin, ez da problema. Likideza usten genuen ez genuela arazorik, baina bermeekin bai genuen arazoa, ez da arriskoak hartzerako momentuan, ez? Orduan erabaki batzuk hartu genitun. Bat, esan genuen geure funtsa bat egingo dugu, ez? Leno esan duten kompromiso horrei eusteko, hau da, proiektua biablea malima da, gu jungo gara. Naiz eta bermerik ez izan. Bat, funtsa bat egin genuen barruan,
operazioentzako. Bi, hasi ginen kolaboratzen. Zati, leheno Juanek esan duna, ez da nik uste talde batetikan, ekintzailea konsiente izan behar du, banketxe batekin hasten denean daudela, ez dakit eskontzea bezala edo, epeluzeko alternatiba bat hartzen duzu. Minon beste alde batetikan, eta nik hori botako nuke oso argi da, diversifikatzea. Batekin bakarrik lanez egitea. Batekin baino leheno, gehiago. Elkargekin, eta gurekin, edo esprikin, ez? Oso garrantzitsua da, zeure pula, finantziatzeko pul hori, irekia izatea, ez da? Bueno, hor egin genuna gu geu zer da, funtsa esan dut, bestalde hasi ginean Europan mugitzen, eta Europako inbertsio fondoarekin akordio batera jetu ginen, eta gaur egun daukagu Europan dagoen ekintzailei finantzeko linearik handiena. Eta hemen dago, Euskal Herrian daukagu, gu daukagu, ez? Hori da ireki genuen. Eta gero oinarrierekin ebai, eta gaur oinarri elkargi berdina izango dira, hemendikan egun batzutara, egin genuen linea berezi bat, horretarako diversifikatzeko, geure arriskoa diversifikatzeko, eta esan duten misio horreri aurre egiteko, ez da. Esango nuke, ez dagoela diru problemari, nion badagoela gero, erabakiak hartzerakoan, arriskoak hartzerakoan, hor, bakoitzak bere tresnak eraiki ditugu. Eta hor, Juan, zuk adibidez ikustezu, ez dakit ados zauden ala ez diruren asunto honekin, baina zeintzu dira zuei heltzen zaizkizuen ekintzaien proiektuin aulesierik importantenak ez finantziatzerako orduan, ez? Galdera zaila, baina zenolako gauzak ikuste dituzue atzera egiteko proiektutan, ez? Bueno, lehenengo ados nagoela, diru asko dagoela eta oso merke gainera. Baina, asuntua da, niretzat gakoa da arriskuan. Hau da, dirua ipintzen dagoenak esarpen baten, kontu korrente baten, ez dago arriskurik nahi. Orduan, zer egiten dago erakundeak kudeatu bere bezeroak eskatzen dutana. Kasu honetan, ez hartu arriskurik, zenik ez dut arriskurik nahi. Zer egiten dago erakundeak, ez hartu arriskurik. Claro, zu esan duzu, dirua badau, emon, hori arriskua dau, eta nork hartzen dago arriskua. Orduan, lotura bat egin behar da. Dirua eskatzen dagoena, eta dirua ipintzen dagoena nartian, eta hor tresnan asuntoa da, eta lehen, bueno, hemen esan dana, eta ekosistema bat behar da, anistasuna, ez daki zer, baina gero, tresna guztiak enpresa handientzako dauz. Arrisku fondoak, business angels, ez daki zer, business angels niz, ez dakit, San Gabriel ezautzen dut, Arkantzel hori da bakarra ezautzen dutenaz, bestiek, ez dakit non egongo dien, baina nik ezautzen duten kaletan ez dau pote hartzen nik noien taberretara. Eta orduan, hor badauz tresna asko aurkezten direnak, baina benetan jende arruntentzako ez dauz. Jende arruntentzako dauz hori IBCC horiek. Eta orduan, hor badau asunto bat topatzeko tresna berriak, ekintzaile txikiak topatzeko produktuak, igual bankatik kanpo, crowdfundingen bitartez, edo, bueno, niretzat gakoa da lehen Leire Lakarikoak esan dauena hori saretzea, komunitate bat sortu. Niretzat aulezi nagusina da hori. Nik bakarrik nator, entzundot ez dakin hor, ekintzaia izan behar dela, eta oso ekintzaia naz, eta dekot ideia bat. Orduan, ekintzaile ideia, niretzat horrek ez da esatako balio. Ekintzaile, baina hor atzetik nor dago, bezeroak nortzuk izango dian. Herrikoak, baina berbain jozu eurekin, lortu duzu akordio bat saltzeko, herriko sareekin berbain jozu, elkarteekin, zelan lortzen da hori. Zer nik ikusten dut, nik Durango bizina ez da, egunero zabaltzen dabe, okindegi bat eta fruteria bat. Nik ez dakit eta lapa moskear edo, ez dakit zer, baina da, beste bat. Orduan, zu plan bat ikusten baduzu, fruteria bat zabaltzeko, igual gaur bai, baina biarez, orduan, zer markatzen dago ezberdintasuna? Jendiek gure dagoela, hor. Igual, ekologikoa saltzen duzu eta kutzatan manatzen duzu guaztenetan. Edo ez dakit zer, dinot, zerbait egon behar da, proiektu hori babesten dagoena, gauzak aldatzen dienean. Eta hori zareak dira, herrigintza edo dana dela. Eta guk hori da gehien begiatzen duguna, hori, zelan aguantauko dagoen proiektuak gauzak txarto datozenien. Bestela, hori ez badeko zu, galdera bakar bat dau, abalak. Dinot, ez daude horik, ez badeko zu beste potererik gauzak txarto datozenien, galdera da, abalak. Perdón, guk ez dut duna, guk,
ez gara dituak hori bakoitzan patrimoniak kudeatzen eta ez dakiz zer, horregatik erabiltzen dugu askotan hori elkargi oinarri eta ez dakiz zer, ze eurek deukie berme oso bat, eta igual guri ematozko apur bat, beste bateri beste bat, eta hori diversifikazio horretan, eta horretan beha ados nago, banatzen dabe eta eurek dira benetan hor zutabea. Nitzuk ikusten dituzu ahultasunak askotan negozio ereduan, ez? Etortzen dira landu gabeko ereduak. Edo oso landuak, baina balio ez dagoen eredu baten. Hau da, hemen, dana da, eredu bat, bideragarritasun plana, eta ikusten zu, iturgina bat, egin dut, 100 ordu kontabilitatezkoet. Animo, txabal, tributas por módulos, tío. Ez dozu erungo kontabilitaterik, baina nori bururetu jako hori. Baina, eta dana da, plan bat, holan totxo bat, eta dana da, Excel bat automatikoki ateratzen dela makinatik, eta erdia utzik, ze ez daudaturik. Eta orduan, honek ez da zertako balio. Zuk zein guzu, ez dakit, eta orduan konturatzen za, ez da ekintzaile bat, bale. Baina igual, segun zetako ez da beharrezkoa inbeste. Da, ideia argi bat eukin, zer egin nahi dozun, nogaz hori da importantena. Hau da, energia berriztagarrietan landu, bale, nori banatu, zelan, eredua ulertze duzu, eta listo. Da errazago, baina zabaldu da danontzako aukera dela ekintzaile izatea eta hori ez daia. Ez dauz tresnarik eta danok ez du balio. Ni esatako ez naz ekintzaile bat, ezin dut. Jorge, zuk komentatu dezu moduan? Dirune sobran asuntu buruz. Nik uste dut krisisa dala eta ez dala enpresa asko galera urtetan galera asko eukida bezala eta enpresan balantziak asko okertu direz. Asko okertu direz eta horrek kontsekuentzia bat eukideu. Banketxeko edo finanziazio tradizionalen mugak agertu direz. Horrek uste kaja laboralek adibidez, laboral kutxak igual proiektu bateri dirua emon guraleike, baina horrek numerokin ezin jo emon. Ez dagoz proiektuak egun izalek ez, baina numerok ez dago emoten. Da, hoize, nik uste dut, hoize pasau dala, finanzio tradizionalaz. Eta, sortu direz beste finanzio mota batzuk, finanzio komplementario edo alternatiboa, baina hori mugi agertu dalako. Bankuk ezin dabe mondiru, zer gaitik, arrisku bat hartzen dabe eunekue eta provisionatu behar dabez 1.000. Orduan, ezin dabe egin. Europe Espainiako bankoren azpiti dagoz. Eta normatiba batzuk kumplidu dabez. Zuen kasuan, hemen izketan daudela bi ekintzailetasun mota, asko simplifikatzea da, baina ulertzen gatik, ez? Bata ez komentatzen zuen, startup teknologia horren inguruan, eta beste igual komertzia autoemplea. Zuen zerbitzuak, abalen asunto hori bietara doaz ere, o bakarrik doa batetara bietara doaz? Zerbitzu hori eta dago bietara? Honek alezak izan dabe zenak, horrek beti egon direz, fruteriza bat, omindegi bat, edo kamio bat erostea behar, taberna bat, horrek, eta gazte enpresari pila bat biher emondatzaguz gure garantizak, hori beti egon da. Startup hori beste rollo bada. Startup egin, ikusi bida ze momentu etorte jatzun proiektua. Dagoz proiektu batzuk, satelite bat bota biot zerure. Eta gaina ia badeket. Eta gero aprobak eta egiten direz, eta bai, aprobak eta torun urtinen geuz. Ondoño ez tekeu ezer. Ez badekezu ezer oso gazda. Hor lortu behar duguz konbenizuk, banketxeak, administrazioak, elkargi, eta danon hartin, ia hori proiektu gorputze hartzen badeu, eta benetan satelite horrek hango izan zozer egiten badabe. Baina, igule idea oso onak egon litzatekez, baina diru barik ezin da ez egon. Orduan, lehenengo fase horretan ikuste dut, hemen gau esenak, administrazioak, geuk, danon hartin, arriskua konpartidu eta lagunden entzegoela. Zati hor, Alex, komentatu dituzu hainbat instrumento finantziero berri, ez? Crowdfunding, business angels, hori denak hemen daude ja? Agerian daude edo
Joanek esaten duen moduan pixka diskututa daude orain. Egin handi edo txikao batian, bai, nik esango nean crowdfundinga ondiokan ez. Hori asko falta dala, business angela, produktu berri zen barruan, kapital arriskua hori badao, da kasu business angela badao, lehen behen agore egonda, crecer masekua dirala, hori business angel talde bat da, badauz gero beste funts pribatu batzuk, crowdfundinga. Bai, mailegu partizipatiboak, mailegu partizipatiboak baditzugu, hori, espriti bertatik eta, bai. Eta nire crowdfundinga ondiokan falta dela, baina oin Jorgek esaten zeban arira, proiektu hori satelitia botatzeana egisa da, eta hori da guztiz lehen esan dugunakin, arriskua. Adibidez, okindegi bat edo beste motatako negozio bat ondo jungo dan edo ez jakitzea, igual, azkenean esperentzi zagaitzik, igual errezago dakau ezatia proiektu hori hona den edo ez, baina satelite bat edo ez, ointzen bertan inbertitzu dugu, beste egunan hartu zen, 2,3 milioi, Atlantis enpresan, mikrosatelitez espazizuan jartzeko, sartu dugu. Arriskuakin, bai. Batek daki proiektu hori ondo urtengo nadez, baina bia dugu, eta rimoruan bia dugu. Zaitxe azkenean, hemen proiektu guztizak ongi etorrizak dira, baina argi dau balio erantzizko oso zerrin bia dugula, eta arrisku hartu bia dugula, hori. Zelan egin, arriskua konpartitzu, eta hori da pizka gakua. Eta zuk esaten zenduan arira, nik uste dut, badato zela modu berri hauek, finantzazio modu berri hauek, ekintzaileak be, desberdinak dira, perfila desberdina da, nik uste dut teknologikoa, jende gaztia, munduan ibilidana ezagutzen dabela, Ameriketan egon dana, eta ikusi dabela gauza zelan funtzionatzen daben, eta nik uste gutxika bat horrela, ondiokan beste herri batzokin konparauta, erresuma batuak edo gehien bat estatu batuak. Silicon Valley aldera baldin bazoiaz, guztiz ekosistema desberdina da. Hanbe kultura desberdina da, gero itxegin lehiko gorri buruz. Nik uste gutxika bat ozela, baina komenigarri izango zala lehen bailen etortzea. Eta hor, ari garen arira, zuze haulezia ikuste dituzu ekintzaile proiektutan, zure eskutatik pasatzen dien proiektutan? Nola bitere jendeari esateko jo, baitu, indartu beharko zenuke hau eta hone bezu finantzazioa lortu, zer gauzak indartu beharko dira proiektuaren? Hau ez neban esaterik nahi, lehen itxegin dut, ez neban esan behar, baina egisa da proiektuen kalidadia hobetu inbia dala. Gauza bada proiektuan ideia, eta gero da ideia hori enpresa bihurtu. Enpresa bihurtu, esan lehikegu, 4, 5, 6 langile kontratau. Osa, alde batetik bestera heltzeko, bidian enpresa asko eta asko geratzen dira. Niretako, eta hori be administrazio publiko moduan, gure gain hartzen dugu guri dagokigun responsabilidadea, baina uste dut enpresa asko kitzen dabela, eta Joanek bezan daben moduan, business planak, negozio planak, eta danak, nik uste dut, esperientzia barik. Nik ez dakit azkenian bia daben mentore gehiago, bere onduan inguruan izatea, esperientzia dakan jendia, adibidez, lehen, nagorek bezan dago izian, badago hemen, bere enpresak aurrera eramaten saiatu izan dan jendia, baina arrazo bate gaitxik edo bestia gaitxik, proiektua txartu urten dana. Nik uste dut hori bai falta dala. Eta beste kasu batzuetan be, konturatu behar dira ekintzaileak, naiz eta beraien dako bere kriston ideia izan, ez da. Eta batzutan oso zaila da, baina guk askotan zate txau, lagaizu, proiektu horrekin ezoiaz aurrera, baina ez do lan esaten, zaitxik, azkenean bere bizitza proiektua da. Osa, ezin lehik ezo bezan, nahi ba oso aurrera jun, aurrera jun. Bihar bada ni erratutan hau, eta mendik urte bira, etorriko zan nire gana esaten, ikusi, proiektu hau. Zanzestasuna honekin aurrera jungo ez nintzana. Nik uste dut bi gauza horiek dira. Ekintzai eta proiektu asko eitzeko gogua badau, falta da formakuntza, eta gero be falta da, ideia argi bat eukitza, eta ez ideia, eta ideia guztiak ez dira onak gero enpresa bat sortzeko. Xabier, zu nola ikusten duzu hau, ze haulezia dituzte gazte enpresara ertzen diren proiektuak? Lehenbizi igual, utziazu sateliteakin jarraitzen momentu bat. Guretzako zaila da, ikasi behar dugu oraindik, badaude tresna berriak, finantzazio horiek bideratzeko. Ez da bakarrik proiektuan martxan jartzea, gaina proiektu horiek beste emprendizaje edo ekintzailetasuna mundu horrekin konparatuz,
berehala azteia konpetitzen globalki. Eta hori oso ezberdina da. Batzuk lokala dira, eta horiek globalki azten dira konpetitzen. Eta gaina oso intensiboak dira, kapitala beharretan. Ez da bakarri lehenengo pausua da, lehenengo pausua, bigarrena eta hirugarrena, eta hor, junber da mangera batekin, eta utxin berzaio, bere dimensio hartzeko globalki konpetitzeko. Eta hori oso ezberdintasun handia da guretzako. Eta bueltatu zer ikusten dugun ekintzailean, bai, nik uste definizioz, normalian ekintzaileak ez daukala esperientziarik eta ez dula izango, hori horrela etorko zaigu beti, materia prima hori etorko da gabezi horiekin, idea batekin, idea horretan pasio asko dago, minon razionalizatu behar da hori, eta guk hori ematen saiatzen geha, gure kontrastea hori da, eseri berarekin, aztertu, geure esperientzia jarri, eta nolabai proiektatu, realitate batera, pasio hori kendu, xoka izaten da hori, eta askotan esaten dut, hau ez du egiten banketxen ikuspuntotik, fundazioak egiten du, baina 150 marrari eseskoa esaten diogu. Eta guretzako horrek balorea handia dauka. Eseskoa esateak askotan da frakaso bat kentzea, ez da oso argi zegoen zerbait, eta azkena laguntzen ari zara baita ere. Idea guziak ez dira balidoak eta ez dut hori konpetituko ondo, horrek bere balorea badauka. Eta ez da entaita finantziaren ikuspuntotik, baizik eta fundazioaren ikuspuntotik. Hortan saiatzen geha bai. Juan, zuk ere komentatu duzu formakuntzaren asuntua, gabe bat, formakuntza falta bat jendearen gan. Ze gaietan zaila konkretatzea, baina hori konkretatu dezakegu gehiago? Asuntua, emoten dan formakuntza da oso teorikoa. Eta kasu askotan ez du balio ekintzaile guztientzat. Kasu zehatz batzutan. Importantena da hori, esperientzia falta dau, eta hori bai kulturaekin lotuta. Ze beste lekutan hori lehen frakaso hitza entzun da, eta hemen frakaso moduen ikusten da. Beste herritan ez. Ekintzaileek daude bizitza osoan, hori frakaso, hori azken porrotaraino. Hori aurrera, eta batzutan bapatian agertzen da hori momentu ona, eta eurentzat momentu hon horretara heltzeko beharrezkoa izen da hori porrota asko jasotzea bidean. Gure kulturan ez gaude prest porrotak jasotzeko. Baita ere, lehen esan da, eskontza bat dala hori bankut, Ameriketan eskontzen dira 7 bider, eta ez da zer pasatzen. Euskarrien, en fin. Baina, hori beste arazo bat da. Baina, dinot, jendea hori ez da frakaso bat, da esperientzia bat, beste esperientzia batera juteko. Eta hemen, esperientzia ez daukate askotan, da lehenengo aldia horregatik esaten dut, niretzat importanteagoa dela, plana edo formakuntza baino gehiago sarea. Hau da, arazo berri baten aurrean, importantiena ez da jakite aurretik zelan erantzun, ze arazo berria da, berez ezin dakizu jakin. Importantena, euki albuen pertsonak, erakundeak, elkarteak, galdetzeko, hau berri alda, zuri pasoiatzu, ze motako erantzuna emon alda, hori da guretzat importantiena. Ze arazoak etorriko dira, eta aurretik pentsa ezinak. Orduan, arazo horretan, zein izango da erantzuna, topauko zeo zer, bale, ez da balio. Hori da, gure eritzea da hori, ez da bakarrik hori, da sortu ekosistema propio bat zela mugiduko nazni. Igual hemen zabaltzen da beste fruteria bat, aldatu behar dut eta internetetik saldu behar dut. Edo igual nik gehiago sartu behar dut ekologikoen, ze konturatzen ari nire herrian gero eta gehiago saltzen ari da. Edo marka hau kenduko, ze ikusi dut, izen bate lehen agertu dana hori, Carrefour edo, ez dakiz zer, Carrefourren saltzen ari dela. Orduan, ez deko zentzun nik saltzia, ze seguronik garesti hau izango da. Orduan, pasauko naz beste batera. Dinot, euki behozu fleksibilitate hori, baina fleksibilitate eukiteko informazioa sartu behar diatzu. Eta informazioa nondik dator, zaretatik, ez zare hori internet dinot. Zaretuta egon behar zara, informazioa eukiteko arazo berriei erantzunak moteko. Hale, zuere kultura aipatu duzu. Zentzu hortan aipatzen zenuen, zer nolako kultura falta botatzen duzu hemen, Euskal Herrian? Porrotan argi dau.
argi dau. Bueno, hori azkenean Amerikarrekin konparauta edo beste herrialde batekin, hemen azkenean bildurra jako hori porrota izatiari. Azkenean hori, uste dut, zure ikasketan prozesu bat izan behar zala, beste fase bat, besterik ez, baina, bueno. Nik gauza bat eta erlazio asko da kaoin finantzazio iturri berrizekin eta kapital arriskua eta nik ikusi dut oso resistentzia handi bat partaide berrizak sartzeari. Azkenean enpresa jakin bia dau, ekintzaile bat azten danean, bere enpresia dakanean, begual, 200 pertsonen artean partaidetza guztia dak, 133 bakoitzak, eta ondo dau. Eta askotan guk esatetzau da sartu izu bazkide bat, baina bazkide bat zure proiektuari balio erantzi izan mongo detzana. Hori izan leike kapital arriskuakin, edo beste business angel batekin, azkenean kontoratu behar da, badaola jendia balio erantzi bat emongo dela zure enpresari, eta ez daola inongo arazorik zure enpresan 120 pertsona honek hartzen baldin badau. Ez da inongo arazorik. Epe luzera begiratu biozu. Eta nik uste gehiagi epe motxian begiratzen dugu. Eta estatu batuetan, erresuma batuan hori normalena da. Normalena da beste pertsona batek edo beste enpresa batek zure enpresan zati bat izatia. Edo bihar bada osua. Lehen Beñatek esaten zen, Erlena eta hor hasieratik esatea, niretako adibidez, eta oso ondo ulertzen du Beñatek esaten da, nik bezpero dut Euskadin inbertitzen den euro guztiak Euskadin gelditzea. Adibidez, nik erlekua bai ikusten dut adibide hon baten moduan, erle dakozen moduan, enpresa suitzar batek, 100 erosi dau. Honek droian munduan eta lanitzen dabe, baina azkenean, pentsau, Euskadi txikiza gara, gu robotikan ez gara indartsuak. Erdazaten moduan, no le podemos dar a todo. Sektor askotan gauz eta batzuetan punteruak gara, baina adibidez, robotikan eta droietan ez gara. Erle, enpresa honek gainera espritik diru laguntza asko jaso da bena. Honek bi aukera zitsun, edo bigarren B mailan gelditzu, eta Euskadin, edo Champions Leaguera saltoin. Eta Suizara jun enpresa honekin. Eta gu gobernu moduan, esate du, basepena jun dirala, baina postu ditzen gara. Guazen Euskaldunak munduan egotera. Gaur mundu globalizatu bat garan aldetik, guk ezin dugu espero gure enpresak danak Euskadin gelditzia. Bueno, hori honen izango, baina ez dakau horren beste dirurik, bez? Eta gainera gero Euskal enpresak be, enpresa asko erosten dituzte kanpuan be. Guri erosten deskuena baino, gehiago erosten dugu, eta hori jendeak ez daki. Beti egun karizetan, beti alde batekoak gartzen da, hori beste egun baten itxegin dugu. Baina hotezan, azkenean kultura hori da, zabaldu, proiektua da zuria, eta zatik ez beste batena. Pertsona horrek balio erantzi bat emon behar baldin badetxu. Adibidez, finantzazio emon behar baldin badetxu bakarrik, orduan ez. Bueno, hori nik bentsat ez dut ikusten. Azkenean, finantzazioa, deuda moduan edo sor moduan jarrikot, baina baldin badago pertsona bat, dirua jartzeaz aparte, esperintza dakana, balgai osulekoa zure enpresan. Azkenean, epeluzere begiratzen baldin badozu, hori ondo ekortoriko jatzu zure enpresari. Nik uste dut hori dala gehien bat kultura aldaketa inbia duguna, baina nik mezu positiboat emon nahi dut. Gauzak aldatzen doiaz, gutxika, Euskadin garan modukoa gara, eta horri eskerrak heldu gara puntu honetara, nik ez dut ez dala puntu txarra. Aldo uneinean eta prozesu hori bizkortu inbia du. Baina horrek dian eretako desberdintasun kultura nagusi zena. Oso, baina bukatzea junbar geha, ez dakit norbaitek galdera baten bat baldin badauka, berientzako. Mikrofonoa, ez daukat mikrofonoa. Oain dator mikrofonoa. Finanziazioetaz hitz egiten denean, eremu zabala da, baina nire ustez gauza bada banketxeak eta beste gauza bat dira venture kapitalak. Azkenean, zuk aipatu duzun bezala, hor dago bikote badala, arrisko eta bermea. Eta orduen, banka orokorrak normalien, eta elkargei eta eskatzen dutena da berme bat. Horrek doakaten Espainiako bankoaren vigilantzia eta eurek arriskua kudeatu egin behar dute. Orden,
nik aipatu nahi dudana da, esatea da, Euskadi mailan ez dagoela Venture Capital enpresak. Guk adibidez, orain dela 2 hilabete Mondragonen antolatu genuen Venture Capital Euskadin, holan ekitaldi bat, agertu ziren 4 Venture Capital. Inori presionatu gabe, bik esan zuten eurak ezirela Venture Capital. Naiz eta euren estatutotan Venture Capital izen agertu eta bar. Eta esan zuten adibidez, Espainiako Venture Capital asoziazioak izen aldatu du, jarri du Venture Inversión. Esan ez, eurak egiten duten operazioen 180 direla batez ere inbertsioa. Enpresa gerosi eta saldu. Zirela Venture Capital. Zatek adibidez, aipatzen da, adibidez, ze diferentzia dagoen amengo finanziazioak eta estatu batetagoena. Adibidez, hor dago, estatu batean dago The Kodman Foundation. Kodman Foundation da fundazio bat kudeatzen ditu $2.000 milioi, bikote judeotar batek itzizuela, eta erabiltzen du diru hori, inbestitzen du, eta gero erabiltzen du ekintzaidasuna sustatzeko, formakuntza, eta bar. Jarri zuten persona bat, esan zuten, guk ezin gara izan fundazio bat ekintzaidasuna sustatzen duena, eta ez inbertitu Venture Capital merkatuan. Orduan jarri zuten, orain dela 5 urte persona bat, egin zuten 200 inbertsio, eta bakarrik 4 inbertsioak parekatu zuten Standard & Poor'seko evoluzioa, bilakaera, ez? Orduan, nik izan iduna da, hemen ez dagoela egiazko Venture Capital, hemen dagoena da, oso respetuko instituzioak egiten duela finanzaketa eta batez ere berme hori eskatzen dutela, ez? Orduan, hemen dagoen arazoa da, ez badugula hartzen erabakiak, eta horretaz, nire ustez, gobernu badauka ezer esana, badibidez, hemen dagoen EPSV-ak eta bar, jartzen dute dirua, kanpoko enpresetan, euren nahi dutena da ziurtatu euren rentabilidadea. Orduen, guk ez badugu legalki behartzen, badibidez, EPSV-ko jenderi, 1/3, 1/4, 1/5, bertako enpresetan eta venture capitalist tresna bezala erabiltzea jai daukagu. Ez daukagu momentu honetan eskaintza hori. Zerbait komentatu nahi duen inguruan? Bakarrik esan, adibidez, elkargik lengua astin presentateu geroagaz eta adegiaz fondo bat 5 milioi kube alde batetik eurek kapitalien sartzeko 50.000 euroaz gehierenez eta gero maileguak emoteko 5.000 edo 6.000 topi jota. Mailegu horrek elkargiko abalaz. Horre gauzagia egiten gagoz, baina, bueno, gitxika. Guk ere jarri behar dugu momentu honetan 15 milioiko tresna bat, baina hori da azkenean euskerisa bat da. Ikusita Euskadi daukan beharra, batez ere venture capitaleko beharra, olako irudia, errespetagarria dira, ereduak ematen dute, baina oraindik asko daukago egiteko, zetik dirua beste toki batzetuk dijoa. Nik dudia dakat beharra etorra itezela gure gana. Beharra, nik ez dakit du nik usten. Osa, badau beharra, baina esatetxut gure funtzak prest dauzela eta atiak guzti zabali dauz, nik proiektuak eskatzen ditut. Proiektuak eskatzen ditut. Beharra, notesan, tresnak badauz, notesan, nik uste falta dana da proiektuak, falta dirala. Nik bera oso argi dakat, eta gainera, ikusten ditu urtean zehar azkenean gure funtzen zera bilpen egin do, eta nik azkenengo legaldiko laburteak harri daka proiektuak behar ditugu. Ez funtsak, bueno, hori gura aldetik, notesan, nik uste proiektuak falta, ez onak edo txarrak, proiektuak, falta dira. Juan eta Xavier, eta ja bukatzen dugu, zati, buena eskampo gaude. Bueno, ez dakite, ulertzen dut hau, ulertzen dut iritzi bat bezala, ez da errespetagarria da, eta, bueno, zati batean ados egon naiteke ez. Nik uste dut dimensio asunto bat dela, zuk esaten duzuna, ez da berme asunto bat. Nik uste gu kudeatze ditugun proiektu dertako, eta leheno esan dut, bermeak, naiz eta bermerik ez esan, maileguak emate ditugu, eta horretarako tresna nahikoak baditugu. Esan dut, Europako funtsarekin geuke sortutakoak edo bestela diversifikatu. Orduan, asuntua ez da bermeak, asuntua da dimensioa, ez?
Eta horretarako, PSU berena ideia bat izan daiteke, baina kontuz ibili behar dugu gaizo horiekin. Guk geure bezeroen aurrezkiak eta etorkizuneko aurrezkiak kudeatzen ari gara, eta hau ez da dirua jokatzeko. Osea, errez esaten da, ez dakizen badiru egongo dela hor, eta diru hori erabila daitekela arrisku handiko proiektuentzako, baina beste alde, aigea gure bezeroen jubilaziorako aurrezkiak kudeatzen, eta horrekin kontuz ibili behar dugu baita ere. Aber nun zantzen giren. Baina hori nik garbi ikusten dut, baina horret esaten dute legalki zoz ere inbarko dela, ze bestela, hor dagoen ikuspegia nahiko konservadoria da. Ez beti, bermatu behar duzu jubilazioen fondoa, baina hemen bermatu behar duguna da, hemen 50 urtera lurralde hau bizirek irauntia ere. Eta ez bakarri lortzea oso jubilatu alaiak eta aberatzak izatea, ez? Bi hitz joan zagoen aurretik eta nahi bezu bukatu. Bi hitz, etorri behar dira botatzera. Javier Nordan, hori da importantena. Orduan, ideia hon bat da gizarterako erakunde publikoek ipini behar da dirue. Ideia hon bat da niretzat nik ipini behar da dirue. Asunto da, niretzat ideia hon bat da, baina bestiok ipini behar dabe dirue. Hori ez dabil. Orduan, konbentziturik badago besteei proiektu hon bat dela, eurek ipiniko dabe euren dirua. Segun zetresna erabiltzen da, eta horretan, ados nago, presioa aldatu egiten da. Presioa aldatu egiten bada, irabazteko asmo handiko proiektuak izan behar dira. Hada, nik nire dirua ipintzen badot inbertsio moduen galtzeko arriskua handia bada, ez dut hartzen 102, 103, hartzen dut 107. Orduan, etekina handia izan behar da. Karo, banka sisteman momentu honetan emote dira kredituak 103, 4, oso merke, ze zuk ateratzen dozuna da, bata, beste bata ordaintzeko jendeari, eta beste biak bada espadan porrota egiten baute. Claro, ezberdina da tresna, segun ze arrisku hartzen dan, eta segun norena dan proiektua. Nire ustez, tresnak badaude, baina nahaztu egiten dugu, eta batzutan gure dugu proiektu txiki batentzat, gainera, etekin txikiko proiektutako erabiltzea, hori tresna horiek eta ez datoz bat. Eta hor, zeurenik tresnak falta dira, dana konpontzeko, baina tresnak dauz. Oso ondo, hemen usten dugu, eskerrik asko Lauroi, zuen itziagatik. Bilbotar bat izaneko, barkar bat dagoen zien, Bueno, hitzaldi oso interesgarria, solesaldia. Prestatuko dugu Eneko Norren hitzaldia orain, eta lehen aipatu dizueguna. Ideiak eta konpartitu nahi baituzue, postitak dituzue bionbo horien ostean, zerbait idatzi nahi izan ezkero. Bueno, jarraian, Eneko Nor, bera ekintzailea da, Ideateka, Ostalia eta Ludei proiektutako sustatzaile, eta sortzaile, baita ere inbertsore Ticket Bits proiektu arrakastatxuan, eta beraren gaineko, edo berarekin izandako elkarrizketa bat, luz eta zabal ikus dezakezue bai Euskarari Ziurtagiriaren aldizkarian. Bai, hori... Baskaria hor, ezta? Vale. Está la sala. Eskuko mikrofona behutzu gizu.
Baskaria, gero Baskaria da, Bueno, Enekoren hitzaldiaren ondoren gogoratu Baskaria dela Orona Fundazioaren eraikinean, hall nagusian. Listo. Pasadorian nahi baldin mazu jarrita, kaso. Eskantadun bere hotza gorosuan. Bestela nahi zu? Ez, eskantadun. Bai, bale. Eko hotza edo naturala. Osea, orduan ez tezu behar? Zure aurkezpena dagoen 16 novenos, ez? Bai. Segundo, es que... Vale, pues onda. Bueno, hasi egingo gara, mesedez. Bueno, aipatu duan bezalaxe, Eneko Norren kasua bertatik bertara ezagutzeko aukera orain. Bere hitza, berak aurkeztuko digu bere proiektua zein izan den, ekintzailea da, ekintzaile arrakastatxoa gainera, Silicon Valleyin izan zen, bulego izan zuen, eta zenbait proiektutan sortzaile, eta baita inbertsore. Beraz, bere esperientzia kontatu digu, konpartituko du gurekin, eta ondoren gogoratu Baskari izango dela Orona Fundazioaren jolean. Eskerrik asko. Zer? Ez dut erreko, bakari da adi egoteko, bestela ordu honetan ja inork ez du atentziorik ipintzen. Egia esan, duela 10 urte utzi nuen erretzeari, asko erretzen nuen, eta momentu batean erabaki nuen utzi behar nuela. Zergatik ez nuen utzi erretzeari lehenago? Beti ditugolako aitzakiak, beti izaten dugu ez da momentu ona, orain estres handia dut, behar dut erre. Orduan, ekintzailetzarekin zerbait antzekoa gelditzen da. Beti ditugu aitzakiak, ideiak ditugu, nahi dugu zerbait montatu, baina beti ditugu aitzakiak ezer ez egiteko. Orain lanpostu finkoa eskaini didate, orain eskonduko naiz, orain beti daude aitzaki asko. Ze azken finean, beti da une txarra umeak izateko, ez? Eta beti da une txarra eskontzeko. Beti da une txarra ekintzaile izateko. Orduan, agian, duela 5 urte izango zen oso momentu ona ekintzaile izateko, eta ez bazen nuen ez ere egin, orain da gaur une onena ekintzaile izateko. Bueno, barkatu liatu naizela asko. Ikusiko duzue orain ekintzaile zarenean zenbat buelta ematen dituen bizitzak, ez? Eta beti animatzen dut jendea ekintzaile izatera, naiz eta hau izan, barkatu hau kentzen zaidala, Errusiar mendi bat. Inoiz ez dut esan Errusiar mendia, baina hiztegiak hori esaten zuen, montañita rusa bat da. Bueno, hasteko eskerrik asko hemen egotagatik eta eskerrik asko antolatzaileei, Robert eta konpainia, ore bat da niretzat hemen egotea, eta espero dut nahiko entretenegarria izatea. Ordu bete dugu horretik, gutxiago izango da, orduan emango dugu tartea hori, solas bat izateko eta ni ez hemen egoteko roia botatzen ordu bete. Bueno,
Ni Bilbon bizi naiz, Bilbon pasa dut nire bizitzaren erdia, baina izatez Gasteizkoa naiz. Baina Bilbon hasi zen nire historia ekintzaile bezala. Bilbora joan nintzen enpresa ikasketak egitera, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bertan bukatu baino lehen hasi nintzen lagun batzuekin lehen enpresa montatzen. Orduan, denetarik ari ginen egiten, eta denetarik eta ezer ere ez batera. Dena nahi genuen egin, ez genuen dirurik, eta hori bilatzen genituen justo epe motzeko diru sarrerak, eta horrela ez genuen ezer lortzen. Orduan, une horretan konturatu nintzen zein garrantzitsua den gizartean zure familiaren laguntza. Eta ez laguntza diruarekin, ondo datorrela, baina behar duzula bere zurekin egotea. Ze normalean, gertatzen da askotan, ekintzaile batek esaten duenean, enpresa bat montatuko dut, inork ez dio esango, oso ondo, oso ideia ona, ze horrelakoa da gizarte hau. Bere lagunek esango diote, baina zu era zaude, zu baduzu lanpostu finko bat. Familiak esango dizu, eta zergatik ez zara azten hor kutxan lan egiten, eta horrelakoak izango dira. Nire kasuan, beti izan nuen gurasoen laguntza, eta urte horretan, nire lehen startupean horari ginela eta ez genuela ezer lortzen, pagan baten zidaten, ikaslea banintzu bezala, pagan baten zidaten bizitzeko. Eta horregatik uste dut normala da oso garrantzitua dela. Orduan, ekintzaileak hori behar du eta oso garrantzitua da. Enpresaren ondoren elkartu nintzen lagun batekin eta montatu genuen Hostalia. Hostalia da alojamendu web munduan, domeinuen munduan da enpresa bat. Eta orduan, hor nahi genuen oso ondo montatu eta ondo montatzeko sartu ginen maileguetan eta lio handi batean. Baina hori uste genuen eta hori uste genuen zela era konpetitzeko ondo. Orduan hor aritu ginen eta hasieratik hasi zen Errusiar mendia. Ikasi dugu gaur beste hitz bat. Orduan hasi ginen eta dena montatuta genuenean, konturatu ginen ekintzaileak zaretenok, nor da ekintzaile, mesedez, altxatozkoak. Badago gauza bat askotan gertatzen dena eta zuk montatzen duzu enpresa bat, zure produktua bikaina da, baina bezeroak ez dira etortzen, zure gana. Uste duzu etorriko direla bakarrik, zuk egin duzuna dela primerakoa, ez dira etortzen, bezeroak ez diren etorri. Eta orduan, hasi eta 4 hilabetera, ia itxi behar dugu enpresa, ez genuen dirurik. Orduan, Errusiar mendi honetan gauza bat gertatu zen. Eta garai hartan, konturatu nintzen, hor Googleen altzen nuela erosi hitz bat orgoian, eta orgoian egongo zinen. Eta orduan erosi nituen hosting, dominios, horrelako hitzak. Eta uste dut gu izan ginela estatu mailan Google AdWordsen lehen erabiltzaileak, lehen bezeroak, eta horri esker, hor egon ginela goian, hasi ziren bezeroak etortzen. Klik, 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 eta hasi ziren bezeroak, hasi zen fakturatzen eta salbatu ginen, eta orduan montañita rusa hasi zen berriro gora. Ezen horrela, ezen bukatu... Bai, eman dizue ja geroko pista. Zailtasunak ez ziren hor bukatu, ze ekintzaile izatea oso gorra da, eta gure bezeroak, gure sektorea, ez da bater erratza, ze bezeroek nahi dute zuk erantzutea egunero, asteburuetan, gauero, eta orduan, ni bizitza osoan nengoen portatilarekin bueltan, nonbaiteran joaten nintzen baskari batera, baina eraman behar nuen nire portatila, behar nuen konexioa, eta horrela ibili nintzen urte asko, oporri gabe eta asteburuetan lanean, eta hori, pesadilla bat, ekintzailearen pesadilla. Ez dakit zergatik nahi duzuen zen ekintzaile benetan. Eta orduan iritsi zen, orain bai, eskontzeko momentua. Badakizu hori atzeratzen duzula, ekintzaile izate bezala. Eta orduan ere emazteak esan zidan, ere emazteak ja ezagutzen ninduen, eta bazekien egunero lan egiten nuela, eta ez genuela oporrik, eta esan zidan, orain eskontza bidean ez duzu eramango portatila, ez da?
Eta nik esan nuen, hombre, nola eramango du, zu beroa zaude, lasai. Eta gero pentsatu nuen, eta egia da, esan nuen. Ezin dut eraman portatila eskontza bidaiara. Eta orduan, zorionez, garai horretan ja gauzak hobeto joazen, eta hasi ginen bagenuen taldetxu bat, eta orduan hasi nintzen delegatzen, eta gauzak hobeki egiten, eta une horretatik aurrera, alizan nuen izan opor batzuk. Eta hor, paradisu horretan, ez nuen Zabaldo ordenagailoa, bai, eskapatu nintzen behin leku batera, baina ez... Orduan, lan eta lan, eta egun batean, enpresa bihurtu zen estatu mailan bere sektorean 5garrena, milioi batzuk fakturatzen, ia 40 enplegatu, eta momentu horretan iritsi zitzaigun eskaintza bat gure enpresa erosteko. Zen Espainiako 2. enpresa, esan zigun nahi genuen haiekin integratu, eta 7 urte egon ondoren buru belarri lan egiten, pentsatu genuen ideia ona zela saltzea enpresa. Eta orduan hori egin genuen, saldu genuen enpresa Azensi, gaur Telefonikaren parte dena, eta hori jarraitzen du enpresak Bilbon, eta oso ondo Telefonikaren barruan. Orduan, momentu horretan, enpresa bat saltzen duzunean, gertatzen dena da, sortea baduzu, eman dizute diru nahikotxo, eta pentsatu behar duzu zer egin. Orduan, zer nuen egin, zuzenean erretiratu eta egon hor lasai, bizitzen, alnituen jai asko montatu egunero, baina egin nuen, egin behar nuena. Zuzenean, hasi nintzen, beste enpresa bat montatzen. Hori, mesedez, ez egin inoiz. Hori, baldin baduzue sortea enpresa saltzea, mesedez, hartu denbora, hartu oporrak, hartu urte sabatiko bat, baina mesedez, ez hasi horrengo enpresa. Hori da, bizitzan egin dudan akatsarik handiena. Merezi nituen oporrak, merezi nuen urte bat zer egin gabe, eta nire familiak ere merezi zuen, baina esan nuen, beti dago, eski aukera orain da, eta gero ez dagoen aukera. Orduan, hasi nintzen enpresa montatzen, Ideateka. Garai hartan ere hasi nintzen startupetan inbertitzen. Orduan, inbertitzen ere, izan ditut akats asko, badaude enpresa batzuk zuzenean jaitsi dutela, beste batzuk kilikolo doaz, eta beste batzuk ondo doaz, bat da Bilboko enpresa bat, txikisimo, beste bat da Bitissimo, Bartzelonakoa, eta arrakastatxuena TicketBiz, izan nuen sortea izatea TicketBizen lehen inbertsorea, eta TicketBiz enpresa saldu da duela hilabete batzuk ibeira diru askotxoren gatik, eta orduan oso pozik nago egin duten lanagatik hauek. Orduan, eta gero ez ditut kontatzen zenbat inbertsio joan diren pikutara, gauza horiek ez dira kontatzen. Orduan Ideateka, zer zen Ideateka? Enpresa, justo momentu horretan, enpresa saldu nuela, uste nuen hau oso erraza zela. Esan nuen, diru gabe eta esperientziari gabe enpresa arrakastatsu bat sortu dut, orain diruarekin eta esperientziarekin hau izango da super erraza. Eta orduan, ez dut montatuko bakarrik enpresa bat, montatuko ditut asko batera, ze hain erraza da, hain erraza dena, eta orduan montatu nuen Ideateka dela inkubadora bat, enpresa asko montatzeko batera. Momentu horretan, ni beti izan naiz oso baikorra, ekintzaile guztia bezala, baikorra garela, ni ez nengoen hemen baizik eta hor. Eta orduan esan nuen, hau atope. Montatu nuen bulego bat Bilbon, eta oso Silicon Valley estilokoa, futbolinarekin, garagardoa hor oskailuan, eta ekipo izugarri bat lortu nuen. Ekipo bat, programadoreak, marketing jendea, top, oso jende superona. Eta seginen proiektu ezberdinak egiten, proiektu asko eta asko, eta enpresa honek bakarri zuen arazo bat. Ez zuen dirurik irabazten. Proiektuak oso ondo zeuden, ez zuen irabazten, eta ez genekien noiz irabaziko genuen dirua. Orduan ni joaten nintzen inbertsoren gana, esaten, igual hasiko naiz inbertsioa bilatzen,
eta ez nuen lortu. Modelo honekin, 2008-2009 urtean, ezin zer lortu inbertsiorik, eta ze gertatzen zen, nik finantzatzen nuela enpresa beti egunero, hilabetero. 15 pertsona, takata, soldata guztiak eta gastu guztiak. Orduan ideateka nahiko ondo egon zen, gauza asko egin genituen eta oso interesgarriak. Egin genituen joku batzuk, orain arte 20 milioi pertsona mundu osotik jokatu dituzten jokuak. Eta oso proiektu interesgarria izan zen, baina momentu batean ere garai hartan egin nuen bidaia bat Silicon Valleyra, eta nengoen enpresa asko, uste dut, enpresak bizitatzen, jendearekin hitz egiten, eventoetara joaten, Silicon Valley nengoen, eta momentu batean, han nengoela esaten dut. Ze demontre egiten dut Bilbon. Hemen dago dena Silicon Valley, ze letxe egiten dut Bilbon. Eta orduan, erabaki nuen, Silicon Valley joatea. Ezen erreza, ze hor nuen ideateka, pentsatu benuen behar nuen zer egin, bi ume nituen, eta gauzak ez dira errezak ere, mugitu behar delako familia oso bat, baina ezin nintzen, martxan jarri nintzen. Eta prozesu horretan ere, erabaki nuen ideatekan liatzen ari ginela gehiagi, eta egin behar genuela aukeratu proiektu bat, eta eraman Silicon Valleyra. Orduan, jaio zen Ludei. Egiten genituen bideojokuak, egiten ditugu, eta da software bat ere bideojokuak eta aplikazioak egiteko. Ez nahi sartuko zer egiten dugun, baina orduan 5 urte pasa ditutan Silicon Valleyn, oso esperientzia interesgarria, denetarik pasa zaigu, gauza onak eta txarrak, horregatik beti esaten dut Errusiar mendiarena. Egon gara Amazonekin hitz egiten Seattleen, 20 pertsonarekin ematen zuen bihar gure teknologian ez zutela eta erosiko gintuztela, iaia berdina Samsungekin, egon gara hitz egiten Disney eta Nickelodeonekin, eta hauekin gure bezeroak dira, eta oso garro esaten dugu, Bilbon sortutako teknologia bat, Disney eta Nickelodeonek, bi superenpresa hauek erabiltzen dutela, milioika pertsonak erabiltzen duten produktuetan, eta Bilbon sortutako teknologia. Bidean ere lortu genituen 3 milioi inbertsio ezberdinetatik, Silicon Valleyn, gehien bat estatukoak, Madrilgo bi fondo, eta Txinako inbertsore batzuk ere. Jende oso interesgarria ezagutu dutan, esperientzia izugarria, lan asko egin dut Asian, Asiaren oso fan bat naiz, startup guzti gomendatzen diet Asiara joatea. Hemen Euskal Herrian batez ere aldatu behar dugu txipa, Asia ez da leku bat merke produzitzeko, baizik eta merkatu bat, asko kontutan izan behar da. Orduan, Korea, Txina, Japonia, gauza asko egin dituguan, oso interesgarriak, gauza asko atera dira eta beste batzuk gehienak ez, eta horregatik asko gomendatzen dut benetan. Ze adibidez, norbaitek daki Indonesiak zenbat biztanle dituen? Mesedez, zenbakiren bat? Indonesiak ditu 250 milioi pertsona. Orduan, Indonesia inork ez du kontutan hartzen ezertarako, eta begiratu nolako merkatua, mobil asko erabiltzen dute, asko hasten da, orduan kontutan izan behar da, baina hori. Orduan, gauzak ondo zijoa zenan Asian, eta hori batez ere Txinan, eta momentu batean, iaz, izan genuen oso interes handia Txinako talde batena. Orduan, Txinako talde honek nahi zuen inbertitu gure enpresan 3 milioi, eta 15 milioiko balorazioan, eta hortik azten ginen gure Txinako abentura, Asia eta mundu osoaren konkista. Orduan, oso ideia hona ematen zuen. Orduan, prestatu genituen paper guztia, kontratuak, dena super ondo, joaten nintzen ara, itxagiten nuen, dena ondo, eta justo, ja sinatu behar zen egun batean, aste beteren nago,
ja oso pozik geundela eta izango genituen bankuan 3 milioi. Altzatzen naiz behin goiz batean hor San Franciscon, eta iristen zait WeChat hau, WeChat da Txinako WhatsAppa, eta esaten didate, batean, mezu triste batez, ja ez dutela inbertituko. Orduan, momentu horretan, imaginatu nola gauden, ezta? Ematen du gauza asko egingo dituzula, eta batean guztiz hilda zaude. Orduan ikusi nuen, ze gertatzen den startupetan. Egun batean baduzu 15 milioi balio duen enpresa bat, 3 milioi bankuan, eta izango zara, zabalduko zara mundu osotik eta izango duzu superenpresa bat, eta horrengo gunean zure enpresak balio duena da 0 bat. Ez du ezer balio zure enpresa. Ze momentu horretan, hainbeste denbora galdu genuen txinatare talde horrekin, gure kontuak 0an zeuden, ez genuen irtenbiderik. 15 milioitik 0ra, eta gainera ez da zure errua. Horregatik, enprendedore ekintzaile arrakastatsuek, beti batzutan izan dugu sorte pizka bat edo sorte handia. Hori beti onartu behar dugu. Lan handia egitea hori beharrezkoa da. Baina gero, gauza batzuk atera behar dira eta beste batzuk ez. Eta orduan, honek asko representatzen du nolakoa den startupen mundua. Orduan, momentu horretan, ez nuen irterarik ikusten, ez genuen inbertsorerik, ezin genuen beste inbertsorerik lortu denbora gutxian, eta orduan, ekintzaile positibo eta baikor bezala, pentsatu behar nuen zer egin, ze aukera nituen. Eta batean, konturatu nintzen, Golden Gateetik 10 minutura bizi nintzenez, jo nintekela Golden Gatera botatzera. Ze zure buruaz beste egin nahi baduzu, gutxienez egin glamour pizka batekin, ez duzu uste? Orduan hartu nuen autoa eta jo nintzen Golden Gatera, eta ez nuen egin. Orduan momentu horretan, Errusiar mendia joan zen ez bueltak ematen, baizik eta zuzenean lurrera, momentu txarro honetan. Orduan, beti aurrera eta behar gara. Orduan, ez egoen plan berik, baina orduan inventatu genuen plan C. Eta plan C zen, guraitzak atera, kostu guztiak murriztu, eta saiatu diru sarrerak igotzen, eta hori. Zer egin behar genuen, batez ere, etxera bueltatu Bilbora. Silicon Valley enpresa bat mantentzea eta bizitzea oso garestia da, orduan bueltatzen ginen. Eta hori egin genuen, orduan bueltatu, taldearekin lan egin, eta saiatu enpresa aurrera ateratzen. Orduan, ekintzaile zarenean, denbora guztia zaude malabarismoak egiten. Malabarismoak jendea lortzen, malabarismoa norbait zure enplegatu klabe bat ez joateko malabarismoak diruarekin, eta pizka bat malabarismoak egiten, azkenean lortu nuen enpresa aurrera ateratzea, ez gara hil, atera ditugu produktu gehiago, aurrera ateratzen ari gara, eta gutxienez bizire gaude, eta ez dela gutxi gertatu zaigunarekin. Orduan, oso mea da arrakasta eta porrotaren arteko ezberdintasuna. Lehen hitz egin dugu hemen porrotari buruz, nagorek uste dut esan duela, atera da gaia, eta tamalez gure gizartean porrota oso gaizki ikusia dago, oso gaizki. Ni pertsonalki huts egitearen beldur izan naiz beti, esaten duzu, huts egiten badut gero inork ez du inbertituko nire horrengo enpresan, gero inork ez du tal, eta zorionez, momentu honetan aurrera atera garela ondo, baina ala ere beldur nintzen, eta gero hori, aurrera atera gara, eta ere ikusi dut ere, ona bueltatzean, gauzak atera direla, jende asko hurbildu zaidala, batzuk nahi dutela ni izatea ez dakiz aholkulari, jendea etorri zait, ea montatzen dugun enpresa bat, tal. Ez du denborarik, baina esaten duzu, gutxienez, momentu horretan, esperientzia ere, naiz eta ez izan nahi arrakastatsua, baloratzen da, eta hori oso positiboa da. Orduan,
alde horretatik posten naiz, oraindik uste dut gizarte honetan nahiko txarra dela porrot egitea, baina ez dut hain gaizki ikusi. Bueno, zertan egon naiz etorri nintzenetik, jende askorekin hitz egiten, lan handia egiten, baina egiten ere gustatzen zaidana. Atzo egon nintzen Bartzelonan, sartu nintzela Mogaluko Kongresen azeleradora batean, startupekin lan egiteko, eta hau da deskribatzen gehien gustatzen zaidana, startupekin lan egitea. Hemen Eusko Jaurlaritzak duen azeleradora honetan ere sartuta nago, mentore bezala, eta beti ematen ditut hitzaldiak ekintzailetza bultzatzeko. Eta ekintzailetza bultzatzen, beti egon naiz, ze uste dut gizarteak behar dituela ekintzaileak. Ez da gizarteak ez ditu behar funtzionarioak, eta lanpostuak ekintzaileek, enpresariek sortzen dituzte, eta ez alde publikotik, ez datoz alde publikotik. Eta behin, hor nengoela, zuei bezala esaten ekintzaile izan behar da eta hori, esan nuen, venga, ekintzaile esan, utzi zuen lana, utzi unibertsitatea, dena oso polita dela, eta esan nuen, baina zertan nahi naiz, esaten nahi naiz jendeari ekintzaile esateko, eta ez diet esan ze zaila den, eta zenbat lan egin behar den. Orduan, zerari naiz, jendea amildegira bidaltzen. Venga, Joan, ekintzaile esan, venga, amildegira guztiak. Orduan, orain egiten dudana da, izatea pizkat errealistagoa. Kontatzen dut ze gogorra den, eta gero esaten dizut ekintzaile izan, baina horrela badakizu zer gertadakizuken, ezta? Hori izan zen, irudi hau izan nuen. Harin nintzela jendea bultzatzen, eta ez ekitela zer zegoen hor atzean. Eta orduan horregatik aldatu dut pizkat nire diskurtsoa. Ekintzaile izateak batzutan hartzen duzu labana alde honetik eta hasten zara hor peleatzen, eta beste batzutan hartzen duzu labana alde txarretik eta oso mingarria da. Eta malabarismoak egiten egun osoa. Eta orduan oso garrantzitsua da ekintzaile izatea, esan dizuedan bezala, egin behar duzue zuengatik, baina uste dut egin behar duzuela ere zuen herriarengatik. Eta argi izan behar da, herri baten enplegu berria, kalitatezkoa, innovazioa, berrikuntza, hori startupen aldetik etorriko dela. Horregatik behar ditugu startup asko, eta horregatik behar dugu laguntza startupentzat. Laguntza alde askotatik. Nere errezetak. Zer uste duzue zabaltzen badugu galderen tartetxo bat, eta gero hasten gara errezetekin? Barekin inork zuela galdetuko, baina, azken aukera, gero zabalduko dugu. Nere errezetak. Jende guztiak nahi du kopiatu Silicon Valley, eta hori ezinezkoa da kopiatzea, eta gutxiago egun batetik bestera. Baina alditugu atera ideia batzuk, eta aplikatzeko gure herrian. Orduan, gauzak ateratzeko ondo, behar dugu jendea, behar dugu talentoa. Jendea nahiko nadugu gutxi, eta batez ere behar dugu jende oso prestatua. Eta horrek eramaten gaitu beste puntura dela, astu zaidan, behar dugu prestakuntza. Tamalez, ni nahiko kritikoa naiz unibertsitateekin, nire unibertsitatean, enpresa ikasketak, enpresan administrazio eta zuzendaritzan, inork ez zidan irakatsi ekintzaile izaten. Eta hori zela empresarialez, ez zela soziologia. Uste dut, karrera gehienak oso atzeratuta daudela, eta gaur egun enpresa berritzaileek nahi dutena ez da ematen unibertsitatean. Nire munduan, informatika munduan, behar ditugun gauzak ez dira erakasten. Orduan guk irakatsi behar ditugu enpresetan.
Oso garrantzitsua da hezkuntza sisteman bat, eta ez da etorriko, tamalez, oso eskorra nahi honekin, ez da etorriko unibertsitateen gandik. Uste dut, aldatu behar dela modelo osoa eta erakunde berri batzuk sortu behar direla. Oso garrantzitsua da alde hau. Stanford, Silicon Valley, beti izaten da, hau izan dela klabea Silicon Valley gaur dena izateko. Beste aldetik behar dugu ere dirua. Lehen izan dugu debate oso interesgarria beti dagoena mundu honetan, dirua dago ala ez. Ze ekintzaileek esaten dute ez dagoela dirurik, eta administrazio publikoak eta inbertsorek, nik hitz egiten dudanean inbertsorekin, Madrilen inbertsorean eta esaten dute, baina eske diru gehiegi dago, eta hitz egiten duzu ekintzaileekin eta esaten dute, baina ez dago dirurik. Orduan, zerbait gertatzen da. Argi dago, nik inbertsore bezala ere, batzuetan ikusten ditut proiektu batzuk ez direla inbertigarriak. Inbertigarria da, igual sartzen duzula milioi bat, eta enpresa horrek ez du fakturatuko 10, 100, ez da eskalablea eta ez da haziko. Baina hala ere, uste dut, diru gehiago ipini behar dela sisteman. Eta esaten dizuet diru gehiago, diru publikoa. Eta esaten dizuen nik super kontrakoa naizela administrazio publikoari gauzak egiten usteaz. Uste dut administrazio publikoa ez dela eraginkorra, eta hala ere, uste dut, ipini behar dutela diru gehiago. Ipintzen baduzu dirua jatetxe bat montatzeko eta jatetxeak izten badu, diru hori ez da ezertarako. Diru hori zuzenean txaborrontzira doa. Baina ipintzen baduzu dirua enpresa teknologiko superpuntero batean, inteligentzia artifiziala, machine learning, ez dakize, robotika, gauza superbereziak egiten, eta hor baduzu talde handi bat ikasten ari dena, ez da ikasten, errepikatzen dute ez da ikasten unibertsitatean gaur egun, enpresetan ikasten da. Hor dagoen kantera izugarria da. Orduan, naiz eta enpresa hori pikutara joan, hor dagoen jendeak balio handia du gure ekonomiarako eta gure gizarterako. Horregatik uste dut, zenbat eta diru gehiago ipini, leku honetan, hori bai, oso interesgarria izango dela. Orduan alde hori ere oso garrantzitsua ikusten dut ekosistemarako. Eta gero, beste alde bat, beste hanka bat, ekosistema honetan dira enpresak. Silicon Valley zer dugu, badugu Googleek erosten ditu urtean 50 startup. Batzuk esan dute igual direla 100, ez dira datu oso publikoak. Google dela munduko enpresarik berritzaileena, innovatzaileena, baina hala ere erosten ditu startupak. Zergatik, ulertzen duelako, gaur egun innovazioa, berrikuntza, startup txikietan dagoela, ze oso harin egiten dituzte gauzak. Enpresa handiek, nahiz eta esan berritzen dutela eta bete ez dakitzen bat txosten eta hori ez dute egiten. Ez dute egiten eta edo oso polikitoaz. Orduan, startupen mundua da behar duguna ere enpresa handientzat. Euskal Herrian baditugu enpresa handi asko. Industrialegiak tal, baina gutxienez badago zerbait. Baina hala ere, enpresa hauek ez dute startupik erosten. Eta berdina esaten dute Espainian. IBEX 35ko enpresek ez dituzte startup erosten, badibidez Mercadonak. Mercadonak superatzeratua dago. Mercadona oso arrakastatsua da, baina teknologian oso atzeratua. Nik ez dut egin bere erosketa online Mercadona, baina esaten dute dela tragedia bat. Baina zer egin beharko luke Mercadonak? Erosi ez dakizen bat denda online. Espainian dagoen ez dakizen bat denda online. Komertzio elektroniko ez dakizen bat startup. Supermerkea haientzat. Eta horrela ikasi, haien gandik, baina ez da egiten, eta estatu batuetan hori gertatzen da egunero. Oso garrantzitsua da enpresak, startupak saltzea, eta, gero esplikatuko dugu gehiago horri buruz. Ekintzailetza, txikitatik bultzatu behar da. Nik ezin dut esan ora hemen ekin, eta txikitatik hasi behar dugu jendeari esaten posibilitate bat dela. Ez dela jotea lan egitera kutsara, baizik eta ekintzaile izatea. Beste gauza bat oso txarra gure gizartean. Enpresaria, zer da? Oso pertsona gaiztoa. Esplotatzailea, langileari dirua lapurtzen diona. Irudi hori kendu behar da gizartetik bestela ez gara aurrera aterako.
Eta hitz egin dugunez enpresa saltzeari buruz, beste gauza bat aldatu behar da asko. Ematen du hemen Euskal Herrian, montatu behar duzula enpresa bat, egon bazarela enpresa horretan lan egiten 80 urte dituzune arte, eta gero enpresa hori pasa behar duzuela zure seme-alabei, eta horrela betiko enpresak. Hori bukatu da, eta ezin dugu kritikatu jendeak enpresa saltzea. Ze hau ekosistema batean oso garrantzitsua da, Silicon Valleyn gertatzen den bezala egunero. John eta Ander Krak hauek saldu dute bere enpresa, eta alde batetik, saldu dute enpresa, baina eBayren eskuetan dago, mantentzen da TicketBiz, eta eBayari da inbertitzen egunero, ze nahi du enpresa hau orain fakturatzen duela 1 milioi, nahi du fakturatzea 1000 milioi. Eta egotea hemen eta jende berarekin. Oso garrantzitsua da. Hauek irabazi duten diruarekin, fijo zerga asko ordaindu dituztela, baina egin duten dirua hemen inbertituko da, ziur. Hasi dira inbertitzen startupetan eta uzten dutenean enpresa hau egingo dituzte gauza gehiago. Oso garrantzitsua da eta kritikatzen dira gauza hauek. Eta hori ere aldatu behar dugu, ze oso garrantzitsua da. Gero beste gauza oso garrantzitsu bat da, eta hau aldatu behar da, hemengo enpresarien burutik, ze bestela ez gara horrela aterako. Gaur oso enpresa interesgarria ditugu Euskal Herrian, baina bizitza oso arindoa. Inoiz, baina arinago. Orduan, kontutan izan orain, 2001an zeintzu ziren munduko enpresan direnak, eta 2016an zeintzuk diren. Hau oso argi izan behar dugu, ze... Uste dut honela dela? Ez. Oso argi izan behar dugu, ze bizitza oso harin aldatzen da. Eta batzutan igual, hau pentsatzen, alfabet da gaur Google deitzen den bezala. Eta hau, behin kontatu nion enpresari klasiko bati, eta ez da identifikatzen irudi honekin. Batzuk ez dira identifikatzen. Ze uste dute hau dela, estatu batuetan gertatu den gauza bat, Google, Facebook, Apple eta hauetan. Baina ezke gauzak aldatzen ari dira oso harin, eta hori kontutan izan behar dugu. Hau da, berdina, ze gertatzen zen 2000 urtean, eta 2013an, uste dut bakarri zegoela ExxonMobil enpresa. Orduan, ezin gara lasai gelditu. Nork erabiltzen zuen Nokia duela urte batzuk? Nor zuen Nokia bat? Bale, guztiok. Nor dauka Nokia bat orain? Venga, onartu, a ber, inork ez du Nokia bat orain. Baina ez dira pasain beste urte. Eta Nokia zen munduko regea, eta pasatzen dira urte batzuk, eta ez da inor desagertu da. Eta hori gertatzen ari da sektore guztietan, eta oso adi egon behar dira. Berdina BlackBerryrekin. Urte batetik bestera, ezerrez. Norbaitek ezagutzen du pertsona hau? Jokin Lopetegi, kafekoa. Uste dut, asko gustatzen zait hitz egitea pertsona honekin, ze uste dut, ondo ulertzen duela ze gertatzen ari den munduan, eta meritu handia du. Jokin lan egiten du kafen, eta bera, pentsatzen du, gaur oso kompetitiboak direla, saltzen dituztela trena mundu osoan, eta enpresa oso ondo doa, baina oso adi egon behar direla, ze igual 5 urtetan ez dute trenik saltzen. Oso adi. Eta ezin du, konfidantza gehiagi baldin badugu, eta esaten, inobatzen ari gara berritzen, baina ez egon behar gara oso adi, ze bestela, ez du trenik montatuko, eta trenik egingo. Horregatik montatu zuten Calf Ventures, eta oso interesgarria da enpresa guztiek kopiatzeko. Zer egiten du Jokin Lopetegik? Hitz egiten du startup guztiekin. Zer egiten ari zara? Venga, nahi du zurekin lan egin. Oso interesgarria da, inbertitzen dut zure enpresan. Ez dakit enpresarik erosi duten, baina oso interesgarria da modelo hori. Eta enpresa handiek ez dute lan egiten startupekin. Hori ekintzaile bezala ere konturatuko zara, zuk baduzula produktu superon bat El Corte Inglesentzat,
edo Endesarentzat, eta ez diozula ezer salduko. Ze ez dute lan egiten startupekin, eta hori aldatzen doa, poliki-poliki ze konturatzen dira, azkenean behar dituztela startupek. Bukatzen hasteko, hau da Estatu Batuetako guru bat, Ray Kurzweil, honek esaten du, nahi duela bizi aski, betiko bizitzeko. Quiero vivir lo suficiente para vivir para siempre. Zer esaten du honek, hemendiko 20 urtera, ez dela minbizirik egongo, edo gutxienez izango duzula aurrera atera, gaixotasun gehienek izango dutela bere nola sendatu, eta hori gertatuko da hemendiko 20 urtera. Orduan, pentsatu behar da gaur egun nola aldatzen gauzak. Hau, igual batzuk ez dute sinesten, baina hori gauza gertatzen dira. Horren ikusi ditugun aldaketak, Nokia urte batetik bestera desagertzen dela, horren izango da asko sarinago. Kamioilaria. Milioika kamioilari mundu osoan. Kamioiak bakarrik doazenak leku batetik bestera, hori gertatuko da, hemendik gertatzen ari da, eta hemendik 5 urtera gertatuko da gehiago. Gertatzen ari diren aldaketak izugarriak dira, eta egon behar gara guztiok prest. Nor dago adi aldaketa hauetan batez ere? Startupak, ze hor dago berrikuntza. Eta startupak eta ekintzaileak horregatik esaten dut direla klabea eta oso garrantzitsuak gure ekonomian eta gure gizartean. Orduan, nire apustua eta zer nahi nuke lortu? Izatea Euskal Herria benetan startup nation bat. Bultzatzea startup guztiak, bultzatzea hezkuntza, talentua erakartzea, dirua ipintzea honetarako, ekosistema handi bat bultzatzea, ze azken finean behar ditugu startup guztiak izatea oso indartsuak, eta hemendik ekonomia oso eraginkor, kompetitiboa eta oso globalizatua gure esku egotea eta aurrera ateratzea. Bueno, mil esker, hau zen dena. Bueno, orain bai galderarik izango dugu, ezta? Handugu galdera bat. Haupa, kaixo, oso interesgarria iruditu zait, eta gaina begi aurrean jartzen duzu, ni arlo teknologikoko langilea ere banaiz, jartzen duzu oso argi datorren panorama edo etorkizunari begirako testu ingurua. Baina uste dut ere, trampa pixka bat ere egiten dezula, eta shock doktrina moduko bat aplikatzen diguzula, eta da, horren aurrean soluzio bakarra aurkezten dezula, startupena, eta gainera startup ez da enpresa hasi berri bat bakarrik, startup eredu oso konkretua da. Jakin da gainera Euskal Herriko tejido empresariala, enpresa nahi badezu startup batzuk, eta enpresa txiki tartain gehiena direla, ez dakit buruan zudakazun soluzioa edo eskaintzen diguzuna, startup ereduarena, horren ondoan edo parean beste batzuk ere ikusten dituzun eta zein izan daitezken. Bai, oso ondo. Bai, arrazo duzu, nik nire etxerantze, nire aldera ipintzen dut ditudala gauzak, startup mundua ekintzaileak, eta argi dago ere beste gauzasko egin daitezkela, startupen munduan ekintzaileak nik hori uste dut bultzatu behar dela, ze gizarteak justo kontrakoa egiten du. Inork ez ditu bultzatzen ekintzailea, gutxienez zerbait egin behar dugu alde horretan. Gauza asko egin daitezke, baina gehienak esan ditut. Hezkuntza sistema, zenbakiak osonak dira, komentatu dut helenago, baina uste dut zenbaki horietaz hitz egitea batzutan arriskutsua dela. Esaten dugu, Euskal Herria ze ondo dagoen hezkuntza mailan, begiratu ze portzentaia, eta begiratu ze portzentaia txarra dagoen Espainia eta hori. Batzutan, autokonplazentzia hori txarra da, ze begiratu behar dugu beti aurrera. Behar ditugu enpresa handi gehiago, startupekin lan egiten, behar dugu
enpresa barruetan, enpresa handi hauetan ere benetako berrikuntza izatea, ze batzutan ez dago, da paperezko berrikuntza, betetzea informe batzuk, horrelako errezetak ditut, ez da dut besterik. Eskerrik asko. Besterik? Bai, kaixo. Ez jakin nahi nuke zergatik gaur egungo mundu honetan enpresak saltzeari pixkazuk esplikatu zuna. Zergatik enpresa bat sortzen duzu, buru belarri hotezea hor lanen urteak eta urteak, gero saltzeko pertsona gaztea zera, familia, eta enpresa uzten duzu beste batzuen eskuetan, ez? Bai, oso galdera ona eta hori da gertatzen dena demora guztian. Zu gutxienez galdetzen duzu eta ez duzu kritikatzen zuzenean. Bueno, igual bai, baina ez duzu esaten. Nere kasuan, 7 urte lanean, buru belarri horretan, eta gainera, ez dut denborarik esplikatzeko guztia, baina ikusten nituen arrisku batzuk. Pentsatu 2007 urtean gaudela. Bat, ikusten dut krisi immobiliario bat datorrela, ziur. 2, nire konpetidorea normalean ziren hosting enpresak, eta ikusten dut sartzen direla merkatuan Microsoft, Google eta Amazon. Amazon izan da hosting enpresentzat desastre bat. Ze Amazon dago, Amazonek du igual munduko merkatuaren erdia. Ezen existitzen, 2007an edo hasten ari zen. Orduan, arriskuak ikusten nituen, eta ikusten nuen zaila, ni bakarrik ere aurrera ateratzea, eta nahi nituen gauza gehiago egin. Eta horren da beste partea, ekintzaile askok, nire kasuan, gustatzen zaigu gauzak montatzea, ez zaigu gustatzen kudeatzea. Ez zaigu gustatzen egotea enpresa manejatzen egunero, eta hori, eguneroko dia gauza horiek ez zaizkigu gustatzen, eta nahi dugu gauza berriak sortu. Orduan, eta uste dut ere, balio handia sortzen dela, saltzen baduzu enpresak jarraitzen du ekonomiari bere etekina ematen, eta zu gauza gehiago montatzen dituzu, diru horrekin uste duzulako gauza handiagoak sortuko dituzula. Uste dut badugula denbora, beste galderentzat. Bai, kaixo. Galdera bat daukat, aipatu duzu lehen oso garrantzitsua da zan zure ibilbidean zure familia eta familiaren babesa, eta gaur goizean beste ekintzaile batek entzun dugu hori esaten, ala ere badaude ekintzaile batzuk familiarik ez daukatenak zein aholkua emango zenieke alako pertsonei. Bai, oso galdera ona. Uste dut, alde batetik oso garrantzitsua da soporte edo apoio morala. Baldin baduzu norbait esaten, baina eroa zaude, baina nola utziko duzu lana, eta horrelako gauzak, azkenean ez duzu saltoa emango. Beste batetik, ekintzaile izateko ez dituzu izan behar guraso aberats batzuk. Izan behar duzu guraso komprensibo batzuk, normalak, media. Gutxienez, emateko zuri behar badituzu 500 euro ordaintzeko ez dakiz gauza, ordaintzeko. Orduan, ez baduzu sorte hori, igual ez ara animatuko, igual gauzak txarto doazenean ez duzu laguntzarik izango, baina, horregatik garrantzitsua da, eta ez baduzu, pega bat da, baina ez da aitzakiare izan behar, ekintzaile ez izateko. Beste galderarik. Azken galdera. Venga, 3 segundo dituzue. Ikusten dut bazkaldu nahi duzuela, orduan mila esker, eta nahi duz baduzue gero etxeeten dugu.
Bai.
kalkulatu aldot? Nik erango txut, nik esango txut. Hau. Bai. Bueno, ondo baderitzozue, errutu jokalaria prest, aekak ordezkaria izena. Zuen zain egongo naiz. Aurrera. Apa, Arratsaldeon, Miren Madariaga naiz, aize aekaren hizkuntza aholkularitza zerbitzutik nator, zuei proiektu berritzaile bat aurkeztera. EHUko Psikologia Sozialeko saiarekin batera garatutakoa da. 3 minutu hauetan, dena batera ezin dut. 3 minutu hauetan, Eusliderrak ahalduntze esperientzia efektibo aurkeztuko dizuet. Helburua Euskara ahora eramatea duena. Eta nola eramaten dugu Euskara ahora? Nola egiten da hori? Pentsatuz, sentituz eta ekinez. Eusliderrak saioetan bide hori egiteko tresnak eta laguntza eskaintzen dizkiegu parte hartzaileei. Eta jolas, praktika eta hausnarketen bidez, parte hartzaileek baliabideak bereganatzen dituzte euskaraz ahalduntzeko. Eta familiarekin, lagunekin, enpresarekin eta abarrekin euskara ahora eramateko. Gainera, hizkuntza lidergoaren bidez, domino efektua sortzen dugu. Interesgarria, ez da? Eta norentzako da proposa egitasmo hau. Beraientzat adibidez, edo guretzat, gure egunerokoan euskaraz bizi nahi dugun guztiontzat. Gaur egun, bat direia 1000 lagun Eusliderrak saioaz gozatu dutenak. Eta hizkuntza ohitura berriak eraiki dituzte, horiek praktikan jarri eta ingurukoengan zabaldu. Nola zabaltzen da? Balen esan bezala, sarea sortuz, efektu domino horregaz. Eta 3 minutuan ez da erraza dena azaltzea, gutxienez azaletik azaldu dizuegu zerbait, eta badakigu, ez dagoela honetan barita magikorik. Baina guk, aize aekakok, badaukagu formula efektiboa. Eta zuek, privilegiatuak zaretenez, gaur horien berri izango dituzue. Eta gaurkoan 2 ekarri dizkizuegu. 2 formula efektibo. Dena euskara ahora eramateko. Bata, irribarrea, afektiboa bezain efektiboa dena. Eta bestea, juhu, badatoz! Eta bestea piruleta, gozatu nahi baduzue, juhu! Begitu estekan! Zerri asko. Hemendik. Bidea. Vale. Bueno, zerrik asko, orain txanda Arteman komunikazio zerbitzuak. Aurrera. Zaldean. Ni enpora portxoa gehiago mutu, Ea bizirik ateratzen izan. Bueno, atzalden guztioi, Gorka Moltien laiz, eta Artemanen lan egiten dute ikusentzunezko teknikari moduan, ez? Orduan, hasteko, zer da Arteman? Askar, Aretxabaletan kokatuta dagoen kooperatiba bat gara, eta, bueno, komunikazio agentzia bat gara, bai? Kooperatiba 12 pertsonez osatua. Hau da gure lantaldea, ikusi ezakezutenez, anitza eta gaztea. Eta, bueno, zer egiten dugu Artemanen, ez? Brandina esaterako, komunikazio estrategikoa, bideogintza, diseinua, esparru digitala, guzti hau
gure xedea da komunikazio integrala eskaintzea, gure bezeroei, bai? Editoriala baita eta ekitaldiak. Eta, bueno, ekitaldiak aipatu ditu dela, azkar, Euspotez hitzetera natorkizue, bai? Zer da Euspot? Euspot, euskarazko Euspoten lehiaketa da. Artemanek antolatzen dau, Mondragon Unibertsitatearekin batera eta Aretxaletako Udalarekin batera, eta, aurten izan da 2016an 5. edizioa, eta hurrengo urterako edizioa martxan dago, jada, 6. izango dela. Babesle moduan, Gipuzkoako Foru Aldundia aurten lehenengo aldiz izan dugu, guretzat oso garrantzitsua izan da, pausu hau beraiekin ematea, eta Music Library Madrileko musika enpresa bat. Azkar, Euspoteko dimentsioa ulertu ezazuen zein den, datu esanguratzuenak. Iaz, aurten, 2016an, 34 Euspot aurkeztu dira, 18 urtetik berakoenak, daukagulako sail berezi bat adin txikikoentzako, eta 13 Euspot jasontzea oso garrantzitsua izan da guretzat, 2000 bototik gora jaso izan dira online bozkaketetan, eta 2.250 euro saritan eman ditugu, sari desberdinetan. Beraz, zein da Artemanek eta Euspot antolatzen dugunon xedea, ez? Euspot sendotzea. Horretarako, batez ere, uste dugu gure euskarakiko konpromisoa oso garrantzitsua dela eta euskararen sustapenari laguntzen diogula. Euskal Herria zabaldu nahi dugula, ez dela bakarrik Gipuzkoako eremuan geratu behar, eta, azken edizioetan, inkluso Euskal Herriko puntu desberdinetatik jaso izan ditugu lan asko, eta hori ere guretzat garrantzitsua da, erreferente bilakatzea Euskal Herriko eremu guztietan, batez ere ikusentzunezko orloan. Eta garrantzitsuena, gure aldetik, Artemanen aldetik, gure ezagutza baita zabaltzea, eta horretarako Euspot deialdia zabaltzen denetik Artemanek egiten duena da formazioa eman. Informazio gehiagorako arteman.eus edo euspot.eus. Gorka, papela. Hirugarrena, banaiz bagara. Banaiz bagara elkartetik nator eta gure azpi proiektu bat aurkeztuko dizuet. Anitz lan proiektua 3 osagai ditu, anitztasuna, euskera eta know-how, hau da trebetasuna. Proiektu honetan, 2 bazkide lortu ditugu Astigarragako udala eta La Caixa Fundazioa, eta hilabete baten zehar lantalde txiki bat ekoiztuko ditu jatorri ezberdinetako pasteltxoak eta pastel horiek gero komertzializatu eta saldu egingo dira leku ezberdinetan, bai catering moduan eta bai zuzenean salmentaren bitartez. Lantalde horren hizkuntza euskera izatea nahi dugu, hortarako hor egongo da trebetzatzaile bat, eta hizkuntza oinarrizko formazioa Astigarragako udalak bere gain hartu du, hilabete bateko lan kontratuak talde horrentzat La Caixa Fundazioa bere gain hartuko du, eta behar dugu orain produktu horiek komertzializatzeko laguntza, eta horregatik aurkeztu gara gaur harin zari horretan. Uste dugu proiektu edo produktua bai etorkizuna komertziala dauka, eta hortarako pasteltxoak dastatu egin behar dira. Zen bestela
nik hortaz hitz egiten dudan bitartean ez duzue sinistuko benetako etorkizuna dituztelak. Eta horregatik nahi dugu pixkat dastatzea, pasteltxo hartu, bai, zerren eskaini nahi nien bereziki mutil oiei pasteltxo bat, horrela ikusiko duzue zer onak dira eta zuek hori egiten duzuen bitartean, txokolatezkoa, hori da. Nik esplikatuko dizuet horrekin zer asmoa dugu, zerren guk ere nahi dugu etorkinak eta anitztasuna, ekintzailetasunaren parte bat izatea, gure gizartearen parte bat izatea, eta uste dugu kanpotik etorritako pertsonak asko dute hemen emateko gaitasunak, know-how, eta baita beste motako trebetasunak, eta guk nahi dugu hori trebetasuna hauek euskeraz eskaini alizatea, eta gure gizartearen parte bat izatea anitztasun horretan, eta ekintzailetasun aukera horietan, eta horretarako da proiektu hau. Mila esker, goxua da, goxua! Naiz bagarako kideak gora zit, lehen ez dutela ipatu, baina 2.000 euroko beka badau. 2.000 euroko beka, harinaren saio honetan, ekintzailetasuna eta lurraldearekiko konpromisoa hobekien uztartzen dituen proiektuarentzat. Jarraituko dugu, Eluyar. Arratsaldeon, Jon Abril naiz, Eluyar aholkularitzatik nator eta erronka itzela dut. Berrikuntza soziala zer den azaltze 3 minututan. Hori ezinezkoa denez, saiatuko naiz hortarako egin dugun edo prestatu dugun tresna aurkezten. Eduardo Galeanoren hitz batzuk aukeratu ditut, jende txiki haunitzen artean, leku txiki haunitzetan, gauza txikiak eginez, gauza handiak egin daitezkela eta mundu aldatu. Eta azken batean, berrikuntza sozialarekin hori bilatzen dugu norberan gandik hasitako aldaketa sustatzea. Azken batean, nola txertatzen aldugu gure proiektuan, gure erakundean berrikuntza soziala. Bilatzen duguna bertze ikuspegi bat ematea gauzak egiteko moduari, aldaketa sistemikoa eragitea eta nolabait proiektuetan berrikuntza sozial hori txertatzea proposatzen dugu. Gure gizarteak hainbat erronka ditu, arlo aski diferentetan, oraintxe Petrak erakutsi digu hoietako bat, baina edozein eremutan, euskaragandik hasita, energiaren inguruan, ekonomiaren inguruan, gizartean, kulturan hainbat eta hainbat esparrutan erronkak baditugu, gizarte bezala eta hoiei erantzun berriak eman nahi dizkiogu. Eta pentsatu behar dugu lan hori ezin dugula guk bakarrik egin eta komunitatean egin behar dugula inguruko eragileekin elkarlanean. Nolabait, zerbait desberdina sortzea proposatzen dugu, gauzak bertze molde batez egitea, lehenago zegoenari bertze irtenbide bat ematea, beti ere gizartearen eraldaketa edo aldaketa sistemiko hori ipar dugula, eta erran bezala komunitatea. Ezin dugu bakarrik egin, ezin dugu bakarrik eragin. Ebaluaziorako tresna bat sortu dugu, eskualde honetan bertan garatu dugu azkeneko 2 urtetan proiektu bat eskualdeko hainbat eta hainbat eragilerekin, eta 35 adierazle landu ditugu proiektuetan ikuspegi desberdinak txertatzeko.
sormena eta dinamismoa, denbora eskaintzea gauza berriak sortzeari, elkarlan irekia, gobernantza demokratikoa, presinaia nabaritzen dut, euskaraz lan egitea dudarik gabe gure inguru honetan ezinbertzekoa, eta ez bakarrik gu euskaraz aritzea, baizik eta oraindik ohitura ez duten hoiei ere euskaraz aritzeko bideak jartzea, proiektua genero roletan aldaketak eragiteko baliatzea, bertako edo tokikoak produktuak aukeratzea, hornitzaileak, zerbitzuak, baliabideak modu egoki batean erabiltzea eta proiektuari bideragarritasun ez bakarrik ekonomikoa, baita teknikoa eta giza baliabideen ikuspegitik eta ematea, eta egiten dugunak komunikatu eta transferitu. Hala. Bueno, horrengo proiektua, Flashback. Bai. Bai, nahi ez. Bueno, espero dut bazkaria gustatu izana, eta orain digestioa erresago egiteko. Enator, pirpilan nagoen gai batekin nator, erretiroa, digeritzeko zaila dena. Bueno, Flashback sortzen da, 3 ekitaldi egin genitun, denak Gipuzkoan, eta ikusi genuen, erretiroaren inguruan, zegoela non ikasi eta non lan egin, ez? 3 arazo nagusi aurkitu genitun, 3 ekitaldi egin genitun guztira 600 erretiratuekin aritu ginen lanean, eta 3 arazo nagusi. Bat, ekonomia. Estatu mailan 9,5 pensionista daude. Gipuzkoan bakarrik 340.000 jubilatu. Eta batazbesteko pentsioa 1.285 da. Hauek beraiei izugarrizko arazo bat dute eta benetan inporta zaiena, ezta? Beste aldetikan ikusi genuen honek erabateko lotura zuela nola ikasten dugun. Eta ikusi genuen gero eta gehiago sarean egiten degula, oraindik beraiek ere bai kosta egiten zaiena, kolaborazioan, hau da, taldean eta zeozer partikatzen dugunan interneten taldean egiten duguna, eta ikaste bizkorra. Bideo bat ikusi eta ja jakin nahi dugu zer egiten ari geran, ezta? Bueno, eta 3. lan esperientzia edo, beraiek urteetan izan duten esperientzia pausatzen da, oztoa erortzen da, horbela egiten da, maila usteltzen da eta ezer izan gelitzen da, bai? Orduan, guk hori koktel batean sartu genuen eta esan genuen, zer egin dezakegu. Koktel horretan, 65 plus 65 adinekoen erakusleio bat sortu nahi izan dugu, bai? Hemen zirriborro badakagu, gure helburua plataforma da, baina, bakoitzak bere perfila sartu, bat sukaldean ona dela, bestea gitarra jotzen eta bar, eta gure asmoa da, plataforma hori, tokian tokiko eragilekin lanean hasi, baina gero ere bai, mundu osora zabaltzea, bai? Lokaletikan global egitera, bai? Hortarako guk abendurako nahi duguna da 10 tailer martxan jarri, Gipuzkoan eta bai Bizkaian, eta nolabait, ja tokian tokiko eragilekin eta harremanetan hasi, plataforma hau martxan jartzeko, oso urdu izango. Bai, ez da? Bueno, Sai murua naiz, Donostitik nator, eskerrik asko, eta espero dut, finantziazio laguntza hori jasotzea. Eskerrik asko. Xabi, 2 minutu eta 58 segundu. Ondo. Goiener jarraian.
oso, hemen dakotzu, pasatzeko. Ez, hemendik Hemendik bertatik. Bai. Orduan, bai, konsultazio jarri, pasatzeko ez, hemendik. Bai. Arratsalde on denoi, Goiener kooperatiba aurkeztuko dizuet arin-arin, bai? Eta, esan gure eguneroko izatea argindarrekin lotuta dagoela. Goiener, zer da? Goienerren produktua zein da? Begira, Goiener kooperatiba da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, eta guk egiten duguna 100% berriztagarria den elektrizitatea erosi eta saldu egiten dugu, bai? Gure kontsumitzaileen artean, hemen aurkitzen garen askoren faktura elektrikoaren alternatiba gara, bai? Hau da gure produktua, baina Goiener ezin ulertu bere zergatia ikusi gabe, eta Goiener sortzen da 2012an 33 pertsonako elkartzen gara gaur egungo eredu energetikoarekin kokoteraino gaudelarik, eta honen aurrean zerbait egiteko grinarekin esan genezake, bai? Eta hori horrela izan da, hainbat bide iriketzen zaizkigu, eta horien artean bideragarriena iruditu zitzaigunarekin hasi ginen urtebete geroago. Hau da, 2013an hasi ginen bazkideak lortzen, banaka-banaka argindar kontratuak egiten, eta honekin diru sarrerak lortzen aldi berean, bai? Eta aurrera joanaz, ikusi genezazke 2016 urtean gaur egun Goienerrek Euskal Herrian dituen bazkideak. Mapan ikusten dugun modura, hor dauzkagu banatuta, bai, Euskal Herrian zehar non gauden Goienerrekin konsumitzen dugun bazkideak. Bai, 5.037 bazkide gara eta beste hainbeste kontratu ditugu gaur egunean. Bazkidez hitz egiten dugunean, zein izan daiteke Goienerreko bazkide? Zure enpresa, zeu, zer horrik, zure etxeko elektrizaterekin, baita ere gure etxeko komunitatea, bai gure aurren ikastola, besteak beste udalak ere, eta pintxopotera joan noi izan garen tabernako elektrizitate faktura ere guk kudeatu genezake, bai? Eta hor argazkian ikusten dugu Bilboko konpartxek gurekin bat egin dutela aurtengo udan, besteak beste. Honekin aurrera jarraituz, kooperatiba Goienerren esan ez garela geldirik egotekoak, bai? Aurren hasieran irik zitzaizkigun bideiaietako momentuan aurrera eraman ez genituenetatik, orain gaur egunean, sorkuntzan ere aurrera egiten hasi gara, bai? Goienerren sorkuntzan, hau da, energia sortzean pausoak ematen hasi gara. 15 lagun lanean eta 100 voluntariok osatzen dugu Goiener, bai? Eta horren barrean baita ere esan genezake beste gai batzuetan alorretan ari garela lanean. Baita ere tailerrak ematen, faktura elektrikoaren alorrean eta gai sozialetan ere. Eta besteak beste bertako ekonomia bultzatzen dugula, bertatik bertarakoa, bai? Kooperatiba lagunak sortuz, estatuko beste probintzietan guk egiten duguna beraiei erakutsiz. Hauxe da, gure bideide izateko presta dute? Goiener.com. Mila esker. Moria 8. proiektua, Kaixo Maitia. Erabiltzaile izatera iritsiko gara, 1 milioi bat orrialde bisteratuak 2016an, eta zergatik sortu zen 2007an kaixomaitia.eus, euskaraz bizi nahi gendurako, ez? Euskaraz bizi nahi izateko, euskaraz bizi ahal behar dugu, eta bizi ahal izateko behar ditugu euskarazko tresnak, eta horregatik sortu zen kaixomaitia.eus. Garai hortan, eta gaur egun ere, 100 dauzkagu erdal webgunek, harremanetarako dianak, kontaktuak, match.com, Mitik, Tinder, hor dauzkagu guztiak, 100 gazteleraz, frantsesez, eta gaur egun online datinga da, 3. bidea pikote kideak topatzeko. Homosexualen artean lehenengo bidea da, bai? Dauzkagu gaztelerazko eta erderazko milaka webgune, baina kaixomaitia.eus izan da lehena euskaraz izaten eta egun oraindik ere bakarra da.
Kaixo Maitiak eskaini dugu ezagutzeko modu bat, webgunaren bidez, topatzeko leku bat eta hausnartzeko leku bat, ez? Ezagutzeko webgunean, topatzeko ekintzen bidez, antolatu ditugu hainbat ekintza, feminismoko tailerrak eta bar, eta badaukagu ere hausnartzeko blog bat ere, asteroko post bat jartzen ari garena momentu honetan. Ikerketa ere bultzatu dugu aurten, Euskal Herritarren harreman afektibo eta sexuale buruzko neko inkesta arrakastatsu bat, 1500 pertsona parte hartu zuten online, anonimoki, eta egin dugu sustapena sarean, telebistan, irratian, eta bar. Izan gara ere, aintzindariak online publizitatean, 2007an Google AdWords, 2006an Twitter Ads, izan gara ere lehenak Twitterreko euskarazko publizitate bat debekatua izaten, bigarrena izan zen .eus, eta beraiek lortutako elkarlan baten bidez, gaur egun Twitterren euskaraz publizitatea egiteko aukera badago. Berriro ere, euskarazko tresnak behar ditugu, eta amaitzeko bi komentario, pixka finantzaketaz hitzaiten ari gara, hitzaiten ari gara ekintzailetzaz, hitzaiten ari gara lurraldekotasunaz. Nik uste, momentu honetan euskara eta ekintzailetzak militantzia ere besteak beste eskatzen duela, euskara eta finanziazioak ere militantzia eta diru laguntza eskatzen duela, eta Kaixo Maitean kasuan azkeneko 2 urtetan, gutxi gora bera aurrekontua da gehiago inbertsioa baina 81.000 euro inbertitu dira, aurrekontu bezala, 140 diru laguntza, 34.000 euro ikateen bidez, eta gainantzekoa militantzia deitu dezakeguna, ez? Hau da pixkat, esan nahi nuna gaur, eta, mila esker Maitiak. Koparia, ezta? Orain, Koparia. Bai. Ez nabil gureta, Ez nabil gureta. Koparia jarraian. Zerrendan. Bai. Ez, bertatik. Bertatik. Ikusten zait, ez? Baina. Atxaldeon, hemen, Koparia aurkezteran ator, sordurin hau, a ber. Koldo naiz Kopariako ordezkaria. Errukbilarien plakajerik nahiz dudanez, laburra izango naiz. Gaina ikusten dira, handi atxuk eta. Koparia, opari promozionalaitara eta merchandising'a dedikatzen den enpresa bat gara. Esan beharra dago, Koparia Euskararen Kontseiluak sortutako enpresa bat dela. Beraz, Kopariaren irabazi guztiak juten dira euskalgintza bultzatzera. Hori da gure bereizgarri nagusia. Koparian lehen urratsak euskalgintzako enpresekin egin genituen. Eta gaur egun, enpresa mota eta eragile desberdinekin egiten dugu. Adibide bezala eta kokatzearren, esan dezagun, Koparian adibidez, korrikako merchandising guztia egiten degula, bai artikuluak pertsonalizatu, Euskal Herri osoan banatu, eta oro har kudeaketa guztia egiten dugu. Euskaraz bizi nahi dut material guztiare Kopariatik anatetzen da. Ikastetxeetan, behar diren gauzak, bixerak, kamisetak, oro har ekipamendu pertsonalizatu, eta denetik egiten dugu, eta enpresekin ere hasi gara. Laneko arropetik hasi, eta pixka bat, bolalumak, giltzatakok, USB-ak, eta gero ferietarako behar dian beste artikulu batzuk ere, poltsak, libretak, agendak, pixka denetik egiten dugu. Herrietako kirol elkarteekin ere egiten dugu lan, merkataritza elkarteekin, eragile desberdinekin, eta aholkularitza lanetan ere ibiltzen gara. Ez gara mugatzen eskatzen dizkiguten artikuluen aurrekontuak egitera. Pixkat gure ezagutza eta esperientzia kontutan izan da, bezeroari ere eskura ipintzen diogu. Profesionalak gara, ez gara gure lanak profesionaltasunetik lortzen ditugu. Euskaraz bizi gara, beraz, gurekin euskaraz bizi alda. Gurekin elkarlanean arituz gero, denok ateratzen gara irabazle, zuek, zuen bezeroak eta euskara.
hori da, hori gara koparia. Bueno, aproba egin gurekin, aurrekontua askatu, eta rugbilariak izaten duten bezala egin dezagun pina. Aurrera egin eta euskara dagokion lekura eraman dezagun guztion artean. Eskerrik asko. Bale, jarraian Naia Sabeletik. Zer da bidea? David? Hemen ez da batzu, ez? Bale. Bueno, Naia naiz eta Sabeletin mundura aurkeztera nator. Ekintzaietasunaz ari garela, nik uste dut gaur egun behar dugun ekintzailetasun mota zerbitzuei bideratutakoa dela. Hospitaletik etxaietakoan, hasieran nahiko galduta eta bakarrik sentitu ginen pixka bat, ez? Azkenean, bapatean aiartu zera etxera, ez dago inor... Kontratzen dezu alko dezu lehen, baina... Baina kontratzea, nahiz eta asko jakin, segurtasun falta handia sortu zaizula, ez? Eta hor naia sartzen da. Eta, izan zen, beratu hori eta lasaitasuna bapatian. Bere presentziakin bakarria asko lasaitu ginen. Asko laguntze zigun, lasaitasun hori ematen zigun, telefonuan bestaldian zegoen edo zer gauzetako... Azteko edoskitzarekin asko lagundu zigun, niretzat klabe izan zen. Danontzat. Danontzat. Gero, nahi etorri eta gero, dana izan zen, untzan, perfecto, beste lasaitasun bat nahiatu zen etxea, ja postura ona, titia ondo hartzen hasi izan, dan aldatu zen, honea. Kezkapila bat sortzen zitzaizkigun orokorrian, ez? Lehenengo hilabete hortan, edo pixka gehiore bai, ez? Danak kezkazian eta momentu oro... WhatsAppa zion, a fuego. Azkenean nahiz eta asko jakin, nahiz eta teoria asko jakin, nahiz eta... Ez zaude oso momentu intentsuak dira, ez? Oso... Eta kanpoko laguntza hori, izan zen primordialo dana, ez da egin. Iruditzen zait, horrelako laguntza biharrezkoa dela, ia kasu guztitan. Ze gaur egun hori falta zaigu, ez? Leku orokorrian, Da onkarentzi bat. Bai. Bueno, bezero izandako familia bat da hori, ni haurdunaldi aurretik hasierarako zerbitzuetan ibiltzen naiz. Geroz eta ikerketa gehiago eta autore gehiagok diote jaiotzeko modua bera eta hasierako lehenengo urteak zainduko bagenitu gizarte hobe bat eukiko genukela. Eta hori da nire helburua, benetan horretan sinisten dut, eta iruditzen zait Euskaldunok merezi degula gizarte hobe bat, badela aurrera egiteko garaia, eta horregatik etorkizuneko helduak eta etorkizuneko ekintzaileak gaur egun gaurrak direnez, eta jaio aurretik ere Euskara garenez, Sabeletik munduran Euskarri desberdinak jorratu nahiko nituzke etorkizunean, eta horretarako izango litzake diru laguntza hori. Euskaraz informazioa beste euskarri batzuekin eskaintzeko. Eta horiek etorri aurretik banoa. Beste 3 proiektu geratzen zaizkigu, orain ta puntu. Bideo gatzea. Bai. Bertxotan gure burua, harin aurkeztera, beste modu bat bilatuz, oso ausartak bai gera. 3 pertsonen artean, pentsatu genuen zera, negozioen beharrak, nola eraman sarera. Web horri sare sozialak, formazioekin batera, bideo argazki edendak, digitala eta papera.
denak batera eskainiz, hauxe baita gure era, ta puntu kooperatiban, ez da txikia aukera. Lan nahikoa ez badago, kooperatiba sortzean, ekonomia sozialan, sinisten dugu gurean. Honezkero bi proiektu ditugu esku artean, bat puntu soziala eta bi nortasuna sarean. Nahi izan dugu saritu eragina gizartean, gure alea ipiniz, lanean gauden artean, ezin gehiago kontatu, eskenitako tartean, plazerra izan da eta mila esker enpresarean. Nahi izan dugu saritu eragina gizartean, gure alea ipiniz, lanean gauden artean, ezin gehiago kontatu, eskenitako tartean, plazerra izan da eta mila esker enpresarean. Bueno, elegante bertxotan, Orain xafla. Behar da zue? Vale. Mikrobarek? Vale. Zergatik ez sortu gizartea euskal kulturara eta hizkuntzara hurbilduko duen eguneroko bat? Erabiltzaileari, hau da, gaur egun gazteari hizkuntzako egunerokoa izango litzateke. Oinarri moduan hartza erakartzen. Honetarako diseinu izan da gure helburua. Euskal Herriko festak eta beste eduki batzuk eta bidez. Gainera, erdaldurentzat eta ulertzerako orduan arazoak eduki ditzaketen pertsonentzat ulertzerrazagoa izateko, irudi bisualez osatuta dago litzateke. Beti ere, esaldi positibo eta motibatzailez nagusia. Hau gutxi balitz gure ideia estamen bukatzen. Egunerokoetatik eta latako motiboarekin euskarazko proiektua sustatzeko erabiliko genuen. Jarraitzenaten proiektuak izanik, urtero euskara bukatzen proiektuak finantzatuko genuen. Baina hemen dator arazoa. Proiektuak aurrera joan izateko prototipo baten beharra daukagu. Eta gururok enpresa mundutik gatozenez, gaurkoan hemen gaude zuei proiektuak aurkezten, erantzun baten duten dituzten, espero. Laburbilduz, xafla, euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko asmoarekin sortutako egitasmoa da. Guk horren asoziazioa gatoz eta joan, miren eta oizue gara. Eskerrik asko.
Bueno, eskerrik asko, errekorra hauek, minutua eta 50 segundu. Pentsa. Bukatzeko Talaioz. Webgunea jarriko duzu? Jarri izaket, dago interneta. Ba, ez dakit dagoen, Ez hemen ez bintzen. Webgunea handi jarri izakete? Webgunea jarri izakezu hortik? Bestela garen du, Hemen ez dago zareik. Ba, bestela garen du. Bai? Bai. Orkezpenik... Ez, du behar. Lurrean utziko da. Bueno, Unai Gorrotxategi naiz, eta Talaioz kooperatibatik nator, eta gaur Interprest proiektua aurkeztuko dizuegu. Interprest hizkuntza interpretazio sistema bada, eta zer egiten du sistema honek? Gaur hemen interprete bat eukiko bagenu, sistema hau erabilita, zuen mugikorrean interpretazio hori entzuteko gai izango zinateke. Horretarako, gure Interprest da gailu hau, erabiltzen da gailu hau, eta zuen mugikorrak. Ez da behar internetik, beraz hemen gaur, erabiltzeko primeran lizateke. Baina, bueno, froga bat egiteko, hor Jerain gure lankidea dago, eta oraintxe bertan, ni esaten ari naizena, interpretatzen ari da. Bueno, hau improvisatu egin dugu, orduan... Lo hemos improvisado, así que... Bueno, eta ikusten zuenez, nik esaten dudana, berak orain hor improvisatu dugu, baina funtzionatzen du, bueno, itzaleko, Orduan hau, suposatzen da zuen aplikazioan instalatzen dezutela, eta horrekin funtzionatzen du. Bueno, sistema hau badago merkatuan jada. Sistema hau badago merkatuan jada, eta zergatik egin dugu hau. Bueno, alde batetik, irauli nahi genuelako sistema, horretarako Interpresten kode guztia librea da, prototipo honen kodea librea da, deskargatu dezakezue, hobetu eta zuentzako egokitu. Eta gainera, askoz ere merkeagoa da. Zergatik, bueno, guk hizkuntza gutxituei, baliabide teknologiko hau eskaini nahi genion. Eta batez ere euskerari. Zergatik, askotan gertatzen da, bileratan, auzo bilerak, guraso bilerak, laneko bilerak, ekitaldiak, pertsona bat, bi, hiru ez dakite euskeraz, eta orduan talde osoak jotzen du gaztelerara, eta orduan betikoa, ez? Horri neurria jartzeko, normalean leku horietan ez dago azpiegiturarik, ez dago aurrekonturik, halako sistema komertzialak ezartzeko. Soluzioa jartzeko sortu dugu Interprest. Donostia 2016 fundazioarekin batera sortu dugu, eta dagoeneko badituzte bi Interprest martxan, eragileek erabiltzen dituzte, eta zuek frogatu nahi badezute, Donostia 2016ra jo, eta frogatu dezakezue. Hau prototipoa da, esan bezala, eta horrendikan hobetzen gabiltza. Hemendik aurrera hobekuntza gehitu behar dizkiogu, eta horrekin berez produktu sendo bat atera nahi dugu, baina horretarako lan gehiago egin beharko dugu. Interprest.io da gure webgunea, hor kontaktua eta badukazue, beraz, informazioa nahi baduzue, edo gurekin kontaktatu, edo lagundu, edo nahi dezutena, interprest.ion sartu, eta horixe da Interprest, ni esker. Eta banoaz, Bueno, eta lehen, zerrendan bosgarrena salto bintzot. Arrasate arrasari, nego atxabaltarra, ez da egon ez intenzionalidarik, Emun kooperatiba, zuen txandoaren. Bueno, ordainetan minutu bat gehiago, zer? Nun da humandua? Bueno, hemen inbat. Bueno, Zaldeon, Denis elortzen naiz, Emun aholkularitzatik. Emun, 91 laguneko kooperatiba bada,
eta hizkuntza zerbitzuak ematen ditu, baina aparte horrez gain eraldatze eta berrikuntza proiektuak diseinatu eta aurrera ematen laguntzen du, bai? Monitorizazio, ez da bar. Aurkeztuko dizuet, udaberrian indegun proiektu bat, Euskalgintzaren berrikuntza palankak, eta ez daukadan ez konfiantza handi nire buruan gan 3 minututan konpaktatzeko guztia, erabakiet atzetik aurrea edo bukaeratik hasierara iti aurkezpena, hola, xamerrekoak esan dauzteko. Orduan, lehenik eta behin, eskerrak eman dizkiot Foru Aldundiai, Gipuzkoakoai, sustatzeatik proiektu hau, dirua jartzeatik, eta batez ere sormen prozesu ireki bat izaten utzi digutelako, mugari jarri gabe. Eta bestetik, eskertu nahi dut parte hartu duten Euskalgintzako hainbat eta hainbat ere arduradun eta eragilei, indako esfortzuagatik, ondia izan alako, eta eduki duten jarrera sortzaile eta irekiagatik. Nora iritsi gara proiektu horretan? Euskalgintzaren berrikuntza palankak identifikatzera. Euskalgintza berritzea diogu bere zerbitzuak, bere jarduerak, bere xede hartzaileak eta bere egiteko moduak aldatzea eta berritzea. Ideia pila bat eduki ditugu, izan da sormen prozesu bat, etiketa horietan daude ideiak nundi nora jundian, eta baina pixkat irudikatzeko noraino iritsi garen, aterako izuet prozesuan zehar ateratzen titular bat, hemen dago. Hau da, Euskaraz hartatu duen robotak bihotzekoa ekidin dio 3 indar bati. Horren atzian daude lan mundua, robotizazioa, hirien indartzea munduan zehar, ideia hori guztiak eta gehiago. Pasaingoet, ez da astirik. Azken finean prozesua izan da backcasting prozesu bat, 2016an gaude, baina 2030an joan ginen, hango mundua, urte hortan mundua nolakoa izango zen irudikatu genuen, hor euskara kokatu, eta kokapen horrek lagundu digu gaur egun eukiditzak egun etorkizunerako erronkak definitzen. Sormen prozesu hortan eukiditu hainbat erregai, karri genuen Antonella Broglia, Italia, Madridetik, pixkat irudikatzeko 2030a, guztaintzatik bildutako inputekin batera, ikusi genuen zen mundu euki dezakegun, ero daukagun norutzagoa zen, eta ezer gehiago nahi bazue, Foru Aldundia irekia eta txosten hor da. Hostia, zuen minutua. Etenik egin gabe orain solasaldia, emakume ekintzaileak berezitasunik, Miren Lausirika eta Sonia Ortubai. Eta mesedez txalo bero bat Hernaniko errudi jokalariei. Ego zaitezte, agurt hemendik, mesedez. Eskerrik asko. Jauzi da berritan ja,
Bai. Bale, orain bai. Arratsaleko laurak ja, bueno, bostak bitartean ordu bete daukau, pixka bat emakumeak eta ekintzailetasuna hitz egiteko, eta gero Markel Irizar txirrindulariaren historia ezagutuko dugu, benetan merezi dago eta hemen zaudeten guztiei, eskatzen dizuegu geratzeko mereziko dagoelako. Bueno, Miren, Lausirika eta Sonia Ortubai, bat Getxostarra, bestea Mondragoetarra, okeres banau, Abantai, bueno, gertutik ezautzen dute Abantai eta Sonia gutxi gora bera bai, Miren ez horren beste. Emakume ekintzaileak eta ote dagoen berezitasunik. Hori da plantatzen genduen galdera nagusia, eta, bueno, azteko pixka bat Miren, emakume ekintzaile moduan, zure proiektua daukatzu, baina gainera emakumeekin elkarteko presidente ere bazara. Presidente ordea. Ordea, bai. Bueno, ongi, eskerrik asko gonbidatzeagatik, lehenik eta behin, antolatu duzuen guztioi. Eta, bai, bueno, interesgarria da ere, zera bera, ez da? Jarri duzuen izenburua bera ere, berezia da, ez da? Berezitasunik, emakume ekintzaileok baldin badaukagu berezitasunik, edo emakumezkon ekintzailetzak baldin badauka berezitasunik, zerekin konparatuta. Hori ere interesgarria iruditzen zait ere berez plazaratzea ez da. Orduan bereizia baldin bada da zeo zer dalako eredua, ez da. Eta orduan egia da eredu hori dala eredu tradizionala edo azken finean gaur egun ezagutzen dugun enpresa tradizionala edo gizonezkoek eginda eta beren erara egindakoa dela. Eta, bueno, ni ekintzailea naiz, nik daukate aholkularitza, sormen aholkularitza bat, dinamizatu, horrelak, bueno, ekitaldiak dinamizatu, eta sormena eraman erakundetara eta personetara, ez da? Eta, bueno, nik bizi izan dudan esperientzia ekiteko orduan, eta beste emakume ekintzaile batzuekin hitzekin da ikusi genuen, honetan ere, niri gertatzen zaidana ez dela nirea bakarrik, baizik eta badagoela ere hemen gizarte konponente bat. Eta orduan gure beharrai erantzuna emoteko sortu genuen duela 3 urte elkarte bat, hasieran 5 pertsona ginen eta gaur gara 70 kide baino gehiago. Orduan esan nahi dut, behar hori benetan egiazkoa dela egiaztatu dugu. Eta, bueno, horre egiten duguna da, gure beharrak, guk ditugun beharrak eta gure eredu motak esaten dut plurala, ez da? Horri erantzuna emon, hainbat ekintzen bitartez. Nolabait, babesa bilatzen duzue, gizonezkoek agintzen duten mundu baten, ala ez? Nik uste dut ez dela inbeste hori, baizik eta sarea sortzea eta bizibilizazioa sortzea. Bizibilizatzea bai gure negozioak, gure arteko negozioak, bizibilizatzea ere emakume ekintzaileen papela gizartean, ezta? Eta elkartea bera, noski. Eta, bueno, hemen ekarri dut, Hernanin gaude eta Sagardoa ez dut ekarri, baina txuleta bai, eta txuletan jartzen ditu datuak, ezta? Eta datuak dira, komentatu nahi nuen, hemen badago informe zifras, emakundeko informe zifras, ezta? Emakume, beraien kontura lan egiten duten personetan, 127 dira emakumeak, eta 173 gizonak. Eta orduan, bueno, ez da nire impresio bat, ez da baizik eta datu batzuk dira, eta Global Entrepreneurship Monitorren ere Euskal Erkidegoan azaltzen denez, datu berdina ematen du. Orduan, hori, ez da baita. Errealitate bada, desberdintasun bat dagoela, ez bakarrik kantitatean, baizik eta enpresa motan, eta finantziatzeko eran, eta bar, eta bar. Bueno, hitz egingo dugu. Egia da gaur, kasu asko ikusi ditugula, ekintzaile asko ikusi ditugula, eta asko emakumeak izan direla. Hemendik pasatu diren asko, eta proiektu oso interesgarriak, abian jarritakoak. Eta horietakoa da, agian Sonia, zure kasua, zure ekintzailetasun kasua enpresa barruan sortzen da, bere garaian LKS-en, orain dela urte batzuk. Konta iguzu zure kasua.
Bueno, nire kasua intraekintzailetza kasua da. Bere gunean, Ikerlan, Mondragon Korporazioko zentru teknologikoak, produktu bat zaukan, merkaturatzeko produktu bat eta metodologi bat. Eurak, euren hausnartze prozesuan erabaki zuten produktu eta metodologi konkretu batzuk jada etziala ikerketako kasu eta merkataratu egin behar ziala. Merkataratze hortan, froga batzuk egin zituzten, enpresa bat sortu zuten, gaizki irten zen, beste froga bat egin zuten, eta alegintze horietan korporazioko beste enpresa bat agertu zen, LKS Mondragon Korporazioko aholkularitza enpresa garrantzitsuena da, eta erabaki zuten bien arten burutzea proiektua. Hau da, Ikerlanek teknologi zentruak produktua eta metodologia ipintzen zuen, eta LKSek merkatuan zaukan esperientzia, konsultoritzan zaukan ezagutza, eta nola garatu zen hori? Ikerlanek pertsona bat ipini zuen, eta LKSek beste pertsona bat ipini zuen. Gauza oso simplea izan zen, aurrera eramateko moduan. LKSek ni jarri nindun, eta Ikerlanek Iñaki nire bazkide izan da pertsona bat jarri zuen. Ni lehen goizean egondan solasaldi baten, bertan segun batek esan du, ni ez naiz ekintzailea. Ni ere ez nintzen ekintzailea. Egia esan, ez zitzaidan behin ere burutik pasau, nire enpresa bat aurrera ataratzea. Ez neban hortarako ikasi, gainea, ingenerua naiz, ingeniero mekanikoa, eta gainea makina herramienta munduan ibilitakoa. Orduan, nire ibilbide guztia, ikasketa bukatu nitsuanetik, lehenengo Fagor sistema zen, gero LKS-en, eta LKS-a izan zen, egun baten etorri zitzaidana, eta esan zian, bueno, hau daukau aurrera ataratzeko. Intraekintzailetza kasu bat da, eta norbaiten bila gabiltza. Nola ikusten dezu zure burua. Holan ikusita, galdera arraixa mategu. Beste ekintzailetza kasu bat da. Neri hasieratik adibidez, LKS-ek esan zuztan, gauza gaizkirtetzen bazan, ez baginan kapasak proiektu bat aurretatzeko enpresa bat, establez, sostenible bat garatzeko, betik ukiko nitxula ateak zabalik bertara bueltatzeko. Hau da, sare bat naukan, salto ematean joan, baina sare bat naukan. Denborak erakutsi zuztan, ekintzaile danok oso antzekoa gehala. Hau da, norberak bere negozioa montatzen duanean, bere diruarekin, bere arrisku guztiekin, berak ipinitako danarekin, edo intraekintzailetzako kasu batetan, danok berdin bukatzen dugu. Idea guztiz barneratzen dugu, idea guria da, sortu behar dan enpresa guria da, eta dana ematen dezu, eman behar dan momentuan. Nik kasu konkretu baten, banekin, gauza gaizki irtetzen bazan, porrote egiten bageban, nik banekin ni ez nintzala LKS-era bueltauko. Osea, lotura haustuta zeon, eta norberak hausten du, ez du atzetik bultzatzen daukasun enpresa horrek hausten, baizik eta ekintzailetasuna hain barruan sartzen zaizu, nolaben lokarrie haustu egiten dezula. Orduan, puntu batetik aurrera, nik uste ekintzailetasun kasuak danak oso antzerakoak diala. Intraekintzailetza izan, ala beste kasu guztiak, ez? Goizean ikusi ditugun kasu guztiak. Zuen esperientzia kontutan izan da, esango zenukete badaudela desberdintasunik, aipatu duzu zuk miren, proiektu desberdinak dira agian, emakumeek abian jartzen dituztenak, gizonezkoek jartzen dituztenak, finantziazioa kontutan izan da eta finantziaziora joaterakoa, atea jotzerako orduan, desberdintasunik dago gaur egun? Bueno, nik jakin dut goitzean badakite gontzaretela horri buruz hitz egiten, eta persona horiek jakingo dute nik baino hobeto ez da. Nik badakit kantitatea zer
negozio bat aurrera ateratzeko, ze kantitate behar den horretan, ere, emakumeok, neurria hartzen dugula edo pentsatzen dugula, egingo dut zeo zer, nik neuk aurrera ataratzeko nire errekursoekin edo adibidez ikusten da, finanziazioan, zuke badakizu ez da, metodo tradizionaletan edo foro tradizionaletan, bankoak horretan ez dela, emakumeok zailtasunak izan ohi ditugu, eta orduan beste bide batzuk hartu izan ditugula. Beti ere, kasuz kasu ikusita, baina, dakitenek esaten dute, emakumeen joera gehiago dela, adibidez, emakume gehiago daudela crowdfundingean, edo Patrika Founding, dela, atera daukasun dirua poltsikotik eta jarri negozioan, edo Sendi Founding, dela familiari eskatzea, mesedez, eta gero bueltatuko dizut, ez da. Eta horrelako formulak asmatzen ditugula, itxateko zeo zer, benetan nire kontu edo ni egoteko horren nek eukitzeko egoera hau kontrolpean, ez da? Eta, ez hainbeste eskatzea, ez dakizen bat 60.000 euro, ez dakizen bat, baizik eta dosifikatzen dugula, eta hori izan daitekela, ez da ona ez txarra, ulertzen diazu, ez da? Segun zertarako. Baina bai ikusten dela joera ezberdinak daudela. Nik uste dut, nire ustea da, alde batetik ere, tradizionalki zailtasunak egon direlako finanziazio era tradizionalean, eta horregatik beste batzuk bidatu direlako. Baina, nire kasuan, izan zen Patrika Founding kasu bat, eta orduan, esan nahi dut, azkenean, geroz eta, azten zaren enean, hor, era gradualki azten zarela, ez da horrelako gauza askunde izugarri bat, baina bai da nire erako, nire eredurako aproposa den formula bat, ez da? Goizeko saioan finanziazioa hitz egin da, eta aipatu da, inoiz baino diru gehiago dagoela. Era berean aipatu da startup eredua. Eta proiektu gutxi mentau dute. Entzun duzu. Ados? Dirua dago, hori diote, dakitenek, eta ez nago ados proiektu gutxi dagoenaren historia horrekin. Akaso bai, ez dakizkigu proiektu horiek saltzen, ez dakigu salmenta hori egiten, eta ni atzera behire, nire historia behire, ez dakigu nora jun gainea proiektuk saltzea, ez dakigu nora jun dirua eskatzea. Ez baukazu nolabait, ekintzaile basea eta hasieratik hasten basea zure kabuz, tutore bat ez baezu aurkitzen, aingeru on bat galduta zaude, dirua badago. Gure kasuan, hasiera baten, Euskal Gobernuak oinarri teknologikoko enpresa berri labela jarri zigun. Oinarri teknologikoko enpresa berri. Eta horrek ateak zabaldu zizkigun. Baina nolabait, betikukin eban nik nire kasuan norbait ez duztala, Sonia, hau lortu, honekin ate hauek zabalduko zaizkizu, honekin gero ona jun. Nik ikustetena da, jendeak ez dauka tutoritza hori, jendeak ez dauka laguntza hori, diru horre egon arren, nun saldu behar ditugu gure proiektuak eta nola aurkeztu behar dira, tutoretza bat behar dugu. Orduan, lehen esprik esan duanean, proiekturik ez da hola, akaso hor beste lan badago atzetik ez, proiektu guzti horiek mostradorera eruteko. Proiektuak egon badaude, ziur. Bai, nik uste dut hor interesgarria dela zer gertatzen den ur azpian eta zer ateratzen den agerira, ez da? Beste gunean zeuden hitz egiten, Business Angels eta horrek finanziazio mota horretan dagoen entitate batek esaten zuen, zenbat porcentaia zegoen emakumeena, zenbat kasu zeuden enpresaren lidergoa emakume batena izatea, ez da? Beraiek ezagutzen zuten kasu bat. Beraien erakundera joan izan dakoa, Business Angels eredu horrekin, ez da? Orduan, batzuetan ere errebisatu behar dugu, nola komunikatzen ditugun gauzak. Eta gauza oso simple eta sari naiz orain.
deialdi bat jartzen duzu. Nor agertzen da deialdi horretan? Zer da, neska, mutila, zelango arropa dauka jarrita? Nor identifikatuko da kartel horrekin? Ulertzen diazue zer buruz ari naizen? Eta nik uste dut hor badagoela instituzio edozein finanziazio instituzio bat, berdin zait nork, baina ahalegin bat egon behar da konektatzeko proiektu horiekin. Eta proiektu horien atzean jentea dago. Eta jente horrek behar du identifikatu zurekin, bestela, esatu duzu, nik zertara joango naiz toki horretara, jente arrotz horrekin, nire proiektu aurkeztera, epaitua sentitzera, enoa, eta jente askori gertatzen zaio freno hori. Eta nik uste dut hor ahalegin bat egon behar dela, pedagogia egon behar dela, eta benetan jentea erakartzeko kuestionatu behar dituzula, zuk emaitetzen dituzun soinuak edo melodia horiek, eta melodia horiek batzuetan aldatu behar dira. Zeren igual batek dauka, ez dakize aplikazio bat atara nahi du, eta beste batek denda bat jarri nahi du, eta beste batek ez dakize, igual zure dirua behar du. Baina ez badiozu bere hizkuntzan hitz egiten, ez dizu kasurik egingo. Aipatzen duzu, hizkuntza bisuala, ikusten dana, esaten ez dana, baina eta hori zuzenduta dago gizonezkoei gehiago, emakumezkoei, baino lehen aipatu dugu, eta zuri entzuna da gainera, ETB-en, elkarrizketa baten, maskulinotasunaren negozio eredua. Zer da? Eta orain eztabaidatzen ari ginen, ez? Ez da gizonezkoai... Niri interesatzen zaik gehiago hitz egitea enpresa modelo tradizionala edo gaur egunekoa, ezta? Debate hori interesatzen zaik gehiago. Eta, gauza da, nik badakit, ez dakit zer den zehazki maskulinotasunaren eredoi, baina badakit hori ez zaidala niri balio. Horrek ez dituela nire beharrak asetzen. Bai? Esplikatuko dizuet, beste egunean egin genuen zera bat, ekitaldi bat. Eta egon ziren lau emakume ekintzaile beraien ereduak esplikatzen, ezta? Eta etzien zuten elkarre ezagutzen. Eta zer atera zen, nik apuntatu nituen, nire egon maderatzaile lanetan, eta apuntatu nituen beraien balioak. Eta beraien balioak edo hitz egiten zutena, lauek, elkarlana nire entzun bai, baina erabakiak nik hartuko ditut, entzun eta zaindu, jente guztia, hornitzaileak, bezeroak, sortu gauzak gizartea eraldatzeko gauzak egin, eta nire burua ere eraldatzeko, eta gero abentura bat dela ekintzailetza, baina eragin sozialarekin eta koherentzia gomerdala, horri guztiak, niretzat oso balio interesgarriak dira, zeren gaur eguneko enpresan balioztatzen diren gauzak edo goraipatzen diren gauzak horrek dira. Eta kasualitatea da, ala ez da, baina nik uste dut modelo tradizionaletik bagoazela beste modelo batetara. Eragin soziala daukaten gauzak, ez dela bakarrik arrakasta, ez da bakarrik dirua. Ez da? Horretan, nik uste dut ja horretara iritsi garela, ez da? Beste, azkenean nik ikusi behar dut zein den nire arrakasta eredua. Eta guretzat hori da importanteena. Zein ni nor naiz eta zer nahi dut. Eta zein da nire arrakasta eredua, ez da? Poliki goaz, esatezu azkenean nolabait zabiltza esaten, ekintzailetasun hori aldatzeko eta enpresa mundu hori aldatzeko gizartea eraldatu behar da egula. Gizartea eraldatu behar da. Eta hain poliki goaz, gure kasua, ez? Gure kasua eta startup guztien kasua. Startup guztiek oinarri teknologikoko enpresak dira. Nik lehen ezautzueten moduan, ikasketa munduan hasi eta lan mundura abiatu nintzanean beti gizonen artean ibili naiz. Gizonen eredu enpresatan. Ekintzaile bihurtu naizen momentuan, nire egin beharra enpresa hori beste balio batzukin, beste balore batzukin sortzea eta bultzatzea da. Hori da nire egin beharra. Bestek zer egiten duten, biztan galdu gabe, baina nik neuk nire ingurukoa zaindu behar dut. Eta ni emakume ekintzailea naizela nire enpresa nik herri behar da. Hori da nire ardura.
Gaur egun daukagun problema, oinarri teknologikoko enpresetan, emakumek ez da hola da. Unibertsitatera juneskeo, emakume kopurua, arlo tekniko-teknologikotan, gero eta txikiagoa da. Noski, enpresetan zuzendaritza mailan edozein argazki hartu gurea be. Mondragon Korporazioko argazkia hartu eta emakumeak buskandu agueli jolastea da, emakume bila astea, ez da emakumeik. Zuzendaritza munduan, gure mundua enpresa industrial mundua da. Oinarririk ez badago atzetik, ez badagatoz emakumeok bultzatzen eta argi, ekonomia munduan emakume asko dago, gaur egun gade ikasketak egiten emakume asko dago, baina oinarri teknologikoko enpresetan emakume teknikoak behar dira, emakume zientifikoak behar dira, eta zerbait aigea gaizki egiten gizartean atzera pauso bat ematen aigeala. Nik ikasketa bukatu nitzunean, esan dut, oso emakume gutxi ginean, oso emakume gutxi. Baina gero, beste olatu mota bat egon zen, halako batean, unibertsitatean neskak ikusten zian ingenieritzak egiten, informatika ikasten. Nik betik nahi izan dut, abantail barruan, ez detuki buruan paritate bat gorde behar detela, baina betik esan dut, alegindu behar naizela emakume gehiago ukitzen gizonezko, baina momentu konkretu baten, oin urte batzu dela, lortu neban 50% emakumek izatea. Gaur ezinezkoa zait, kurrikulunak heltzen zezkidanean postu bat betetzeko, emakumen kurrikulunak ez ditut, oso gutxi ditut. 5tik bat, 6tik bat, eta kao, bat 6 kontra edo bat 5 kontra, ziur 5 horietan beti dagoela bat asko zonaua emakume hori. Baina orduan, nik uste gizartean ere atzera pauso bat ematen nahi edo zerbait gertatzen ari da tekniko eta teknologiko munduarekin lotuta. Emakumea eta mundu hori. Burura etortzen zaitere berriro, eredu falta. Hau da, norbaitek pensatzen du bere 17 urte dituenean, ni nagusiago naizenean edo ez dakiz zer, nor izan nahi dut. Eta hor ikusten duzu panorama, eta orduan interesgarriena da emakumeak bizibilizatu bai hor gaudelako, baina baita ere eredugarri garelako. Nik gogoratzen dut, hasieran nire ekintzailetzaren astapenetan erosi nuen aldizkari bat, dela, emprendedores. Eta hasi nintzen begiratzen, eta ni non nago hemen, nire etorkizuneko miren non dago. Eta nuen topatu. Esan nahi dut, non topatzen dituzuzuk zure ereduak eta ze garrantzitsua den eukitzea, gero bai, topatu ditut, noski, baina bilatu behar dut, baina ez daude azalean, orduan, ez daude begibiztan, eta teknologian ere berdina, edo zientzian edo berdintzait zertan, ez da orduan interesgarria da, ikustea zein den, ze garrantzia daukan, ez izatea, salbuespen bat, baizik eta norma izatea. Normaltasuna eskatzen da ere euskaran, normaltasuna ere, ez izatea beti, post eta gero emakume bat testigantza bezala, ez izatea normaltasun bat, eta horregatik da hain garrantzitsua, ez da, bizibilizatzeko egitea hor ahalegin bat, ez da? Ni ere publikoan nagoenean esateko hori nahi dut izan, ez da? Bai, eta oso grafikoa da, adibide hori oso grafikoa da, eta zure perfila bilatzen ari zarenean, non zaude, ez? Zure nortasuna definitzen ari zarenean, ez da? Bai. Lehen jente da nahi minutuak kontrolatzen ibilinaz, neure buruai bebai. Pare bat galdera, etorkizunerako eta etorkizuna begira, erronkei begira, eta hemen ikusi ditugu gazte asko, emakume asko, ekintzaileak, ideiak, proiektuak, zuek ja, zuen proiektuak, sendotu dituzue, ondo doaz, zer esango zenieke? Emakume horiei, gazte horiei?
galdera ona eta saia. Zer esango nieke? Euren ilusioak lantzeko, euren ilusioan atzetik juteko. Emakume izatea eta ekintzaile izatea oso zaila da. Oso zaila da konziliazio arloan, adibidez. Lan arloan konziliazioa zaila da, baina ekintzailetasun arlontan kontutan uki behar dugu momentu askotan, aste askotan, astebukara askotan, hila askotan, ez dezula zure proiektu hori burutik entzen, eta uneko unea hortara dedikatzea. Orduan, askotan, zure familien oztopo basea. Orduan, oso zaila da gauza danak ondo eramatea, baina posible da. Posible da esfortzuaz, dara moduan, hemen zerbait benetan behar degunean, zerbait lortzea nahi degunean, sekulako esfortzua eskatzen diu. Eta ekintzaile izatea, emakume izatea, eta horren inguruan dagoen dana ondo eramatea posible da. Ez ditugu eredu askoek, egia da, ez dugula eredu askoik, baina azkenean ilusio horien atzetik jutea da. Ekintzaile izan nahi dunak, ez dezala behiratu emakumea edo gizonezkoa da, berri da. Ekintzaile izaterak orduan nik benetan, nik ez dut inundik nora ere, igerri momentu konkretu batzutan, banekienean zer egin, banekienean zer eskatu, banekienean nola jokatu, ez dut behin ere igerri, norbaitek, ez dut susmoikukir aurpegitxar batena edo erantzun ezberdin batena emakume izateagatik. Orduan, ekintzaile izaterak orduan, danok berdina gea. Orduan, danok aurrera egin behar dugu. Lehen esan detana, tutoritza bat behar dugu gauzak ondo egiteko. Eta hori bai, gero gure enpresa martxan daukogunean, hor igarri daitela emakume bat izan dela ekintzailea. Hor igarri dadila emakume bat egon dela buru edo dagola buru. Nik hori eskatuko notzuan ekintzaile danei eta gehien bat emakume ekintzailei. Hor hasiko geak gizarte eraldaketa hortan eta gauzak beste modu baten isladatze hortan. Ez da, ados hauden. Bai. Gehituko nuke, gauza pare bat, bata babes soziala, batzuetan isolatuta gaude, kuadrilla osoan, zeuzara ekintzaile bakarra, ez da, zeuzara emakume ekintzaile bakarra, edo bakoitza da, horrela ez da patek esaten du, egiten du horrela, isolamentu horretatik ateratzeko sarea sortzea, elkarrekin kontaktuan egotea, eta ditugun zalantzak eta beldurrak eta bar, konpartitzea. Gero, perfekzionismoak kalte handia egiten diola bizitzari. Nik uste dute hori lan egiten dugula gure emakumitin eta saioetan. Perfekzionismoak ez du inora edamaten, eta orduan horrekin, eredu horrek baztertu behar direla guztiz, ez dutelako eragin positiborik bat ere, eta azkenean ekintzailetza dela, egin, eta batzuetan ateratzen dira gauza hobeto, eta beste batzuetan okerrago, baina sortu eta egin, sorginaren zerak, magia horrek eukitzeko, benetan zuregan fedea euki, eta bai, jentea entzun, baina azkenean zure erabakiak hartu. Ze bestela, ibiltzen bazara batak zer usteko duen, besteak zer pentsatuko duen, ez dakiz zer, azkenean ez zoaz inora. Eta horren kontrakoa da, zure doaiak, ez da, hori, bideratzea. Hirugarren gauza bat esan behar dut. Doaiak aipatuta, talentoak, norberaren doaiak ez dira doan. Eta lan egitea hobeto lan egiten da diruaren truke. Ulertzen diazu ez da. Voluntarioa izatea oso ondo dago, baina limite badago. Esan nahi dut norberak jarri behar dio
limitea berari. Hori esaten dut, zeren askotan, astapenetan, bueno, egintzazu hau doain, ikusiko zuze famatu ingo zaren, bueno, egintzazu hau, ez dakiz, bueno, ja egingo diet igual ea gustatzen zaien eta orduan ordainduko dizute, orduan ez dizute ordainduko. Orduan nahi izango dute berriro doan egitea. Orduan kontuz horrekin eta hori autoerregulatu behar dugu. Eta horre ikusten dut ere norbait horrela egiten. Eta detektatu dugu doan lan egitea emakumeon patologia bat dela, baina patologia horrek badaukala erantzunkizun sozial bat. Zeren, klaro, gauza pilo bat egiten ditugunez doan, ez da? Familia zaindu, pues hori, orduan kontuz horrekin negozioa da. Bai. Eta voluntario hori, ezin dugu egin ezer. Beste batzuek, ez dugu egin behar, ez da, nire lana da. Eta hori, nik uste dut hori importantea dela, batez ere, hasierako fasean. Bueno, eskerrik asko, Miriam, eskerrik asko, Sonia. Ez daki galderari dauen, tartetxo bat, 2-3 minutu baditugu. Galderarik egon ezkero. Bueno, eskerrik asko berriro be. Bixoi, plaserra. Bueno, Markelen hitzaldiaren aurretik, minututxo bat, ja, irabazlea badugu eta 2.000 euroko sariaren irabazlea, Robert, nahi duzunean. Bueno, arratsaldeon berriro. Dakizuen bezala, aurten da lehenengo aldia, enpresarian azokan harin saria banatzen duguna, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera banatuko dugun lehendabiziko sari hau. Eta aurtengo honetan ekintzailetasuna eta lurraldearekiko konpromisoa hobekien uztartzen dituena sarituko dugu. Aurkeztu diren proiektu guztietatik epaimahaiak hartu du erabakia, ez dizuet lehen esan, baina epaimahaian egon dira Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zerbitzu burua, Joseba Amondarain, eta berarekin batera Bai Euskadi Ziurtagiriaren elkarteko David Martínez, eta erabakia hartu dute, eskatu didate aipamen berezia egiteko, sari bakarra dago hori bai, baina aipamen berezia egiteko eskatu didate, Banaiz Bagarak aurkeztu duen anitz lan proiektuari, sari ekonomikorik ez, baina behintzat sari morala bai. Eta erabaki dute Kaixo Maitia saritzea, proiektu berritzailea delako, merkatuan Euskal Herrian ez dago olako proiekturik, proiektu bakarra da, gizartean eragina duen proiektua, Inigo kaipatu dituen zenbat erabiltzaile dituen eta bar, beraz, eragin nabarmena dauka, euskara sustatzen du, zalantzarik gabe, irizpideen artean ez genuen baloratzen, baina Bai Euskadi Ziurtagiriare badu, eta bere aurkezpena eta bere azalpenak oso garbiak eta oso onak izan dira, eta beraz horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Bai Euskadi Ziurtagiriaren elkarteak emango dugun lehendabiziko sari hau, Kaixo Maitiarentzat izango da. Bueno, mila esker enpresarian noski. Nik uste, egun polita izan da, bukara aparta, ikusiko dugu ere Markel, baina eskerrak eman, 10 urte laizter egingo ditugu hemen borrokan, eta honek laguntzen du borrokan jarraitzeko ere, eta besterik ez, unkituta nago, eta mila esker guztien.
Bueno, orain ja, amaitu egingo dugu, esan bezala, Markel Irizar, Oñatiarra. Bueno, Markel, baikortasunaz. Hitz egingo diguzu berez oso baikorra zailako. Bai, hola zen da, ez? Bueno, atzalde hon lehenengo, suposatu dira, igual, kantzau joango zeila. Lehenengo, igual, hasiko naiz neu burua aurkezten, Markel Irizar naiz, Oñatiarra, 36 urte. Ogibidez txirrindulari isa, azken 13 urtietan, laizter 14. Azteko, eta, bueno, 3 mutiko nahita eba naiz. Eta, bueno, berba ingutze da probat biziposei buruz. Bueno, zer dan bizipoz? Bueno, bizipoz gaur egun, bueno, hor ikusten zuen kafeteria hori da, baina, bueno, beti izan du bizipoz, bueno, kafeteria baino filosofia bat edo bueno, mundu honetan bizitzeko era badala. Eta zeatik hori, eta apurra noia, ne historia, bueno, ez dakit norbait ikusioan Informe Robinson da nahi bizitzai buruzko dokumental bat, eta, bueno, igual bizitzak gauzak ez dut oso erraz eduki, eta horrek lagundu ez, gauzak baikortasunez, eta beste ekimen eta kemen batekin eukien ez. Bueno, nire aitak bere buruaz beste inen, 18 urte neukala, eta gero hortik 3 urteta barrabiletako minbizia detekte honostain, eta, bueno, barrabiloa galdunen, kimioterapiak eukinen, profesional eta jauzi eman, eta hortik 2 urtea beste tumorro bat topo honostain, estomagoan, eta berriz kendin behar izan honostain, da, bueno, orduan ikustu, bizitzan eukioten, bueno, ez dakit proba horraik, froga horraik, apur bat inozteila, ez dakit gogorra, ezberdina seguru, eta, bueno, nik uste dut, bidean eukioten, kolpe horrai, beti baikortasunez eukiotela, ez? Zela dian gauzak, 21 urtekin, ez dutenela gaur egun nire emaztia zana, goratzen naiz elkarrekin afaltza fanginen nian, nik urno zela nire kasu kontau, ez? Eta zan, itxin nire kontaien, zen nahiko egora dramatiko bateko etxian, nire eta bere buruaz beste inoen, eta pentsainen sorprendu dingo zela. Beak zan ostan arte, beak 4 urte eukala, galeko atentatu baten bere aita zirokatu inaila, eta bere aita ez zela ezagutu, ez? Orduan, malkartu ginen, 2 pertsona, 2 seme eta alaba bakar, alaitzetani, aita bari bisak, 2 egoera, zailetan gauza diemoan, baina beti, ez da, bizitza ikusiuna, baikortasunez, eta, gaur egunean, lehen ez demoan 3 umeaku, eta gure umeak zaieten gena, azten eta ezten, positibosmoakin, energiakin, eta, batez be, kasu honetan, euran aitonan, oroitzapen poli bat iken, ez? Bizipoza da, kasualidadea, alaitz zautu eta gutxira, Nafarroko itzulian, lehen zan dut etxerrendule izan nintzela, eroriko bat eukinen, eskumutora apurtunen eta etxera etorri behar izan nintzen, Zudaireko hotel batetik, eta goratzen ez, Zudairenan, azkelengo gelan, nebuela 2 lagunekin, eta kriston peni eukinen, ez, etxera etortzia. Kasualidadea, baina hortik hilabete pare batea, zan dut zan aditzik, ez dakizati, hemen barruan zehose, nik uste dut, Lizarra onduan dauen erritxu baten abarzu zen lasterketa irabazteko moan nengo nizela. Berta fanitzen, eta lortu nien irabaztea, eta junitzen nien hotelera, ikusinen nire taldekideek hoteleko liburuen idatzi dela Markel Irizar gure taldean bizipozaren omenez, ez? Hori dela eta, 10 urte minbizia gainditu eta 10 urtera elkarrizketa dinostanian kasetari batek, idatzien, Markel Irizar, bizipozaren historia, bizipozaren enbaixadore, holako zeo zer. Eta gero Informe Robinsonekuak, bizipoz hori hartu egin, eta dokumental bat inein, bizitza horri buruz, nik kontaik jotola zela izan zanaikan prozesua, minbiziana, zela rekupera honitzen, zela izan zen, alaitzi izatea, jakin ja, behak aitea galduela, kasu honetan nire bidean gelituak honitzela zela izan zen hori, baina zela bizitza ikusten duen baikortasunez eta txispa horrekin, ez? Eta, hori apurra da bizipoz erdan, horregatia bizipoz, gure kafeteria horregatiako bizipozek, hori da gure logua, horregatiako irrifarre bat, berdea da esperantza alako, berdea natura alako, pentsaikotelako minbizi eukitean
txirrindula izan da, desente zaindu naiz, janakin daola, eta pentsaiketelako kutsadurak eta planete gabitzen enbuten egurrak zer esanakola, horren beste minbizik kasu egotea, horregatik da berdea, hortan asko sinistotelako, eta kafeteria montau gainean, gure gen izatea zoze berezixa, ez? Ez dakit, beste txispak ona eta berta sartzen dena, beste energiatxo batekin o bizipoz horrekin urten dena, ez? Eta hor ikustu eta gero askotan, esatu denean, nahiz eta hau pasau, lehen kontauten, prozesu nahi pasau, askotan kontaik denean, ondio zoriontzen naizela, kriston suertiako dela, lortu etelako ala de txirrindulari izatea, ontatik bizikia, 14 urte ontan ibilkia, eta jente asko esateo, ni beti alde gona kontaikiot, emuten dauela, nire bizitza jauja ala, ez? Hau da, beti bidaiatzen, eta handi bestea, kirolari baten bizitza ez da hain erreza, bai da zorioneko ariela amesten gehen hori lortu lako, hau da kiroleti bizitzea, nire kasu, 14. denboralisa ontsa hasi barrialako, baina horre suposatzen dau sakrifizio batzuk, ezta? 180 egun etxetik kanpoa egoteak, nio momentu enten talde Amerikar baten nau, orduan horre suposatzen dau esumiak eta ezalaitz ezotela asko ikusten, argi da, niretzako ez diala existidu azken ez da izan bat urtietan ez jairik, ez gabonik, ez ezer, adibidez askotan konzentrazioak eta egin esaten dula turra edo buelta prepaiteko, etxian gauzenian simulagore bakotela altitudia simulatzen dagoena, eta loin biotela askotan baulako trasto baten simulatzeko mendixean hauela, onjala gutxi buelta Espainian kriston erorketa eukinen, ondiok dakotela aurpokisa nahiko markauta eta agin batzu galdunela, eta orduan prozesua, ziklista prozesu ez da hain erreza, baina ziklismoak erakutziz bebai, disiplina bat, ez? Disiplina bat eta gauzak ordenien iken, eta argi dagoena gauzak ez diela zerutik etorten, ez da? Segurazki bizikletan ikasioten dana, edo zati asko aurretik ikasiot, argi dagoena eta lehen ezagotena nire daikia berez teina honean, ulertuko zen modan, prozesu bat, berakaz oian prozesua zan, pertsonatek ez da erakitzen bere buruaz beste hola goizetik gaberaikia, orduan nerabetasunean hori bizikia ez da erraza izan, eta nik uste dut minbizia eukinelnako ja entrenote jo nintzela, ez? Kasu honetan, onai di igual kirol profesionalakon alde zaienak edo gogornak, nik ez dut sekula ipatzen niretzat ez den gogorrak, nik uste dut nahiko etoko izatelako bizitan, ez? Baina, lagun batek kontan nuzten, ondo hau aipatzia, zemuten hau, azkenian beti bizitzaila, bizitza erraz baten, ez? Eta bilen esan duen, bizipoz hasi ginen hau, kafeteria hau, alaitze eta bisok hasi ginen, alaitze bere lanako, umiaz aparte, eta ni lehen zauten moan, 180 egun etxetik kanpoan nagoenez, alaitze geruten da ardura gehixena lehen hitz egin duen emakumean inguruan, bere lanako, hau, etxekua eta gisa esan, gure bizitza momentu enten nahiko, kaotikoa eta denpora aldetik nahiko mugatu da gauz, ez? Eta izan da ez dakula nahi arrebaik, eta geukin biula aurrera, ez? Baina ala gure ondio denporatxu etaten du gure buruan dakun idea horreik aurrera erueteko, eta bizipoz kafe hau oinatin jarri ganean, hortik urten dira bidean sinergia batzuk, ezta? Eta tartian, juntenez, beste industria munduan esperientzia eta eskarmentu askoakon pertsonatekin, eta jarri kafetik aparte, bizipoz izangoan proiektu bat, ez? Bertan gauza ezberdinak gauditziken, momentu enten Ogiberrekin kobrandin prozesu baten gauz, eta laizter bizipoz realitatea izangoa, eta seguramente Euskal Herriko Ogiberrikan bizipozeko produktuak egongo dira. Bebaitea industria munduan edo, guretzat bizipoz filosofien 3 puntu igual dauz, diala kirola oso garrantzitsuela, nik kirola nahi zen ez da bixoi kirola guztaixekunez, familia eta harreman sozialak, ez? Harreman sozialetako momentuz kafeteriaku, etorkizunen igual bat magixo izangoa, kiroleako ikusten duen gauzetan diseinu batzuaku, eta patente bat adibidez ontxe abenduan bukatzen du, eta nik uste dut laizter esperoat merkatuan ikustea, eta lehen esan duen Ogiberrekin bizipozek marka bat ekiko hau, eta pikin bat ekiko hau zer ikusisa kirolakin, eta bebaitea lifestyleakin, guk buruan dakun bizimore horrekin, ez? Lehen zaten moan, guretzako
bizipoz, filosofia bat, o bizi izateko era bat dalako, ez? Eta, bueno, guretzat oso garrantzitsua barrik ikusten duen moan, bezerua nola zaindu, langilea nola zaindu, segurazki langile eure galdetu biako gozan, ni bentzen zaitzen naiz, arduratzen gustu egotea, beti pentsaikotelako gure bezeru gustu egoteko garrantzitsuena langilea ondo egotea, ez da, bueno, ni nau egoeran ni norbaiten langilea naizela, kasu honetan Trek Segafero taldiana, eta beste batzuk, kasu honetan, gure kafeterian lan ikin da, eta orduan zaitzen naiz, niri trataik uste emuko ondo, niri trataikin nik ustetelako negozio baten arrakasta izateko oso garrantzitsua alako, tratu gertukua eta ona izatea, ezta? Eta, gure leloa da bakarra eta errepikazina zarelako. Bakarra eta errepikazina, beti izaten duelako, gutaiko bakoitza, nik uste dut, ez gaiela kontuaketan, historian sekula ez dela buelteko, ez da? Ez dela gutaiko bakoitza sekula ez dela jaixoko. Askotan ez gaielako gure ustez, nire ustez, nahi beste maite, ez? Segurazki, lehen komentu baten moan, bizitzan toko izaten pasai zorraiatik eta laitzi toko isakonatik, eta gaur egun, azkenian oin ume horreik esten eta azten konturatzen zailako, eta apur bat, iraganeko mamu batzuk etortzen dialako, eta azte zainean berbaiken, bai gure aikana, eta bai gure historiana, eta eukiun arazona, konturatzen zaila, bizitzan azkenean hemen, pasuan gauzela, ez da? Eta ez da importantia, momentu bakoitza eguneko egunean bizikia, ez da? Nik, eta aukeria lehen mokotzuen, ez da gaztelera ez izan, gomendatuko nintzen Informe Robinson hori ikusteko, 25 minututxoa, baina nik uste oso intensua dira, eta bukaeran 10 urte inean minbizia gaindutena, eskutitz bat idatzinen minbiziakon jentean nahi, ez da? Eta erdera esateot, ez da isela galdu bizitzako minutu bat atzera begira, ez? Ni egiz esan atzera begiketako oso gutxi behitzu eta atzera oso beti aurrera begira nahi, igual, larraiko revoluzionetan lagunak zato, beti nagoela buruei bueltaka, eta askotan nik uste ez gaila kontuaketan, hori ez, gure buruak eixo maite biula, momentuak, familixia, gure harremanak, eta askotan, desbio egiten gaila, eta horretik, lehelo hartu gaen, bakarra eta errepikazina zarelako, hau, argazki kafeterian dauen argazki kafeteriko pareta bat naku, eta beste bat naku bat niretzat oso politia ala, eta Rupert Rodorika gainatzen txikua bera besti guztoko natekoa zaindu maite duzun hori, ez? Nik uste dut, gure, kasu honetan gure enpresa, gure hizkuntza, gure herria, gure natura, gure harremana, gure familia, gaur egunean zaintzen duen apurtxua gehiago zen jubiako gela. Eta nik uste dut, gure kafeterian 3 paretatan dauz, eta netza jokua da, ez? Bakarra eta errepikazina zarelako, zaindu maite duzun hori, bizipoz, ez? Eta bukatzeko, bizipoz hori da, lehen, onartzen bostazio igual ez nahi zinorrez, gomendiotxo bat emuteko, baina bai gomendatuko nen, eta ja, gorka gonbietu nostanian ona etortzea enpresai buruz hitzeikia, nik elekiten ditzen, nik zaute enpresa, ez? Nik kafete isatxo bakot, ez? Ekintzaitasun da baikortasunez, enpresai buruz da, eta ekintzai buruz ez dakit asko hitzeineken, baikortasunai buruz igual bai, eta txoin igual, fan izatela? Hau. Bale esatenen, zeatik uste izaten lehelo hori ez, bakarra eta errepikazin zarelako, segurazki, minbizio eukietelako, segurazki deziotelako pila bat, neaitea berriz egotea ikusteko, zeumeakoten, segurazki deziotelako mordo bat alaitzen aitea izpasaikia pasoixiakona eta gurekin egotea, konturatzen ezelako hori ez dela bueltauko, harik ez dela bueltauko eta bizitzak aurrerarekin dabelako, ez? Eta horrek erakutzi ost, eta erakutzi osku neri, eta alaitzei, erakutzi osku xabata imarra eta neri, bizitzako momentu bakarra eguneko egunean gozatu biala, ez? Gure kasuan, hor ikustu zuen eta buranen bukatzea horrekin kafe hau, baina nire ustez momentu hau, ez? Momentu hau non tostadatzu hau, mermela ekologiko hau, da momentu bat non bikote bat faten da gozaltzea, ez? Faten da momentu txot eurantzako hartzea. Mundu honetan bizigeina egun dana topea, eskerreskuin, trafiko, ez dakize, nik uste hori dala niretzat placer momentu bat, ez? Eta gauza bat askotan erabiltzen duena sare sozialetan da bizitzako placer txikiak, ez? Orduan, jakinik eta aurre esan damuan, gutaiko guztixak bakarra eta errepikazina gariela, nire gomendixotxo izango zen, zaintu deigula bata bestiatik, harremanetatik, gure hizkuntza, gure herrisa, gure natura, goztau momentu txikinak, eta izan gaitezela zoriontzu eta bizipoaz asko danoi deziotzuet. Eskerrik asko.
Motza izan. Norbaitik ez galdera makon, o igual jarrebentatu zezeia monologoakin. Bai, izan. Kaixo. Kaixo. Bai? Bai. Bueno, nahi harritze zait pixkat, zure ibilbidea zein dan, eta ikusita beste kirolariak, ez daukatela pixkat burua jarrita enpresa, eta txirrindularitzan asko eta asko daude bat droga munduan bukatu dutenak, eta gaizki bukatu dutenak. Orduan, nire galdera da, pixkatzuk erretiroa nola bideratzen dezun, beste kirolariekin konparatuta. Bueno, kusik, gauza bada, kafeteria jartzeko, montatzeko arrazoteiko bat da, golpe hori edo flash hori zerueta, ez? Lehen, igual astu inziatu izatea, txirrindularitza unmetatik izan da nire ametza, baina nire pasioa. Eta oso zorioneko naiz, horregatik lehen jarriot hori, kanpotik egun dagoelako, txirrindularitzak ez dagoelako momentu txarrik, ez? Eta bako, baina niretzat ez dago, ez unik unmetatik urenen txirrindulari izan da, eta nik amets bateo eta ikaragarri zoriontzuik joz, ez? Beste 2 urte sinatu hot, taldeakin, hau da, ne kontratua iso 19 urtekin bukatuko, eta nik uste txirrindulariatek poliki-poliki erretiro hartzeko garaiz izango ala. Hau bat ez martxan jarri bu da, idea bat, unmetatik dakoten idea bat, nean esaten dau txikinen itzeni esaten nela jatetxe bat eukiko nela mortirolo izango zela, eta ez da ikuste zen kafeterixan bizikleta hau, nire aituna eta amonan azan, 60 urtako bizikleta horrek, eta nire aitunak eta amonak bere aurreneko soldatakin bizikleta hori erosi hemen lanea juteko. Aituna jutezen pedalak emuten da amona atzian jarrita, ezta? Eta nire aituna hil baino leheno esaten oztan, behar hiltezan bizikleta hori niretzako izango zela. Eta nik umetatik esaten oztan, baitean, nik egiko jatetxe bat, kafeteria, oso taberna bat, hori erakusteko eta jentean jakitiko zure lehengo bizikleta hori zela, ez? Eta gaur egun oinatin dau, eta azkenian niretzako gaina nire aitapuntakoa dira, amamak eta aitetiak ezi oztai, segurasuak lanik nahin, eta niretzako kriston balixoko, ez? Erretiru buruz, egiz esan argi dugu pentsaikotela, arduratzeoz asko guztia txirrindularitza, baina nik uste dut, poliki-poliki prestatzen noiala. Lehen esan dago momentuz kafeteri baku, eta kafeteri hortati, jente askori, filosofiatik, ideiatik, rollonatik, batzuk gustau izan xako, eta proposan batzuk etorri dira, lehen esan dago horregiteko bat ogi berrekin da, eta laizter bizipoz produktu batzuk izango dira, eta badauz gauza batzuk motibo ikiostenak eta etorkizunean nengo dianak. Ez dut uste aspertzeko denporazko ikikunik, kafeteriaz aparte gauza horrek urten dialako, suposatzotelako eta guztoko izatelako taldiaz eta txirrindularitza munduan jarraikitea zeo zeiken, eta bebai ustotelako nire semiri eta alaitzei denpora daixente lapurtu izatela, ezta? Beste gauza neukan, eta hori da gauza bat, nire burua egindako gauza bat agin junotzana, ebakuntza eukinen nian minbiziana, alaitz izan ozan, egunen baten osatzen manitzen, autokarran ateosiko gela eta munduan ziar, bideatuko gela gure gumiak inez. Karrera eta faten ezen bakoitzian, batez Alpiak, Dolomitak, Austrian nagoenean, azten ezin hola bueltaka, neta lekide baki xeiazako den buruan, ez? Eta beti izate, zahar, autokarranak inbentzaiken da, egunen baten hona etorriko nez ne gumiak inez. Eta, oin jala gutxi berak egin, pausu hori emungo gela, eta urrun urtean animo egingo ga, eta batez, lehen ez dut demoan, bakitelako txirrindularitzako azken urtealako eta guztoko isetelako nire semiak oin betortzen dia karreta, baina adibidez, nipa irrube eta olako karreak itiot, eta guztoko iseten, nire umiak eukitia horitzapena aita olako lastarketan, ez? Txikinen hau nahi 4 urte ontsi inbarri dau, eta nik uste ja kapaz izango ala gogora arazteko, eta mene ametzetaikoa zen, Ixabat, Aimar, eta unai, lastarketa eta etortzea, ez? Eta gogoratzea baita txirrindulari moan. Orduan, horrek izan nahi dau, hazin ezela pentsatzen, zoritxarrez, nire txirrindulari moan ere azken urtiek izango dela. Gero, argi daunak, bizitzak, beste errenko batzuk eukiko hau, beste saltza batzuk, ja nahikoak uian mendakunakin, baina, bako gauza batzuk, eta, ideak beti ongo dira, eta gauzak iteko grina eta txispa eta energia hori seguru hor dengoala, eta, osasunako bitartian, hortxe ongo ga, urtetan dian gauza da nahiri, aurre iteko, ezta?
Hau oinatin dau. Ni bertan, ez da lehen zabaten, ni arrasaten bizi naiz, baina oinatin jaixua naiz, eta bertan dau, eta, lehen aztu intxat esatea bai, tartian era malan ikin dauela, ez denpora askorako, baina, bere, azken txampa lanian, gurekin jau, prozesu hau eta proiektu hau martxan jartzen, eta lehen zandakoa momentuz oinatin da, baina, badau jentia galdetu gaula horregatik, eta igual etorkizun baten, beste lekuatzu denengo dira, baina argi izango da, eukiko hauela, netzat oso importantia zen xarma berezi bat eukitea, eta aurrik usteako moan, bizikletakin zerikusiakon gauzatzuako, kasu honetan eraitonan bizikleta, laizter dator argazki bat, Fabianekin dakotena, eta, han ikusten da gure aitonan bizikleta, eta hoxe da gu txokua, eta ni beti zaitu dut, ez? Kafia eta hogixa eta hori dan kobrau egin du, biziposa doan enbuten du, eta gure helburua da, gure lokalea sartzen dan dana, urtetia sartu gana baino apurua posizia eta beste txizpa batekin, ez? Daku itxuria pastelak edo pastak itune olako gaieta ditzise gure loguari olako bat oparitzeko eta jarteko, eta bertan jartzen dago bakarra eta errepikazina zarelako, ez? Sorpresi hartu nien oin gutxi lagun baten etxea junitzen, eta frigorifikoan ikusi nien lotuta, ezta? Eta galetu duzten, ez zekrezta ikin dauz gaietiak hemen, terzetos, goizetan jaikien ezenean, eta dakotenean lana jateko, noenean frigorifikoa jogurra hartzea, eta zetot, ostras, du, erdea ez denen, porque yo lo valgo, ikustenela. Eta, eguna beste ikusten zen laula pijaman, da asko etzala guztekin, ikustenean beste txispatxo batekin, ez? Eta, oinatin jau, otxura, jentia babil, guk emuten borobil hori, nahiko ondixala, tamaino hau ikuko, jentia, etxeko lehio baten gantxekin dau, batez goiz hasteko energia positiboko txutio batekin eta beste txispatxo batekin, ez? Eta lehen eta azkenean helburu hori dela, ez? Lehen zaten man, netzat kafetegi baino filosofia bizitzan juteko erabat eta ez hau kafetidatik, nahi bizitza personalian bebai, beti eukiot argi noian lekura noiala, zehatuko nahizela zoze positiboa ereiken, txarra bakarri atorrelako, eta hori zoritxarrez bizitzak erakutzi oztelako. Txarra beha bakarrik etorten da ez zunean espero, horrek erakutzi oztena munduan, intenta bizula ona egiten, jentien laguntzen, atsegina izaten, eduko izaten, eta seguramente gauzako larrezo gengo dialako, eta mundu honetan gauzak kilikilo doi hartzela, eta geixi hau, emuten dagoenez trampek eldezinok iraziko gola, importantien ikustu dala, goezen lekura bizipoz apur bat ereikia, eta hoxia gure helburua, goezen lekura goezela, jentiai prutxo bat zoriontzu egitea eta positiboa. Esterik? Horka zupez? Ez? Bale. Eskarrik asko, eta horkatu txapia. Ustot, kaixo maitiako bai geratu jakola bi hitz esateko, edo? Leheno pixkat unkitu danean eta orain ere, baina beste gauza komentatu nahi nun, eta da, justo Roberrek irabazlea zen izango zen bota horretik, agopean, esan diot Gorka Juliori, izango zala banaiz bagara. Eta hola sentitzen nuen, nik uste oso proiektu polita dela, eta nik uste dut batzutan plazaren erdian gaudenok ere, gizonezkook, ekintzaileak izan da ere, emakumezko ekintzailei ere lekua utzi behar diogula, eta utzi behar diogula ere plazan erdian gaudenok ere migratzailei eta gerturatzen eta euskerati bada are gehiago. Roberrek bota du pixkat konsolazio sari bat edo aipamen bat jasoko zula banaiz bagarak, eta nik uste nire aldetik behintzat nahiko nuke hori baino gehiago izatea eta partekatu nahiko nuke Petrarekin sari hau, nik uste bin artean biak merezi dugulako. Eta
Bueno, baderto, Robert, ez dakit, ja amaitzea nahi dozun edo bitz? Bueno, txute handi zamar batekin bukatu dugu Markelen hitzaldiaren ondoren eta Inigok eduki duen keinu honekin, beraz, uste dut hemendik pozik aterako garela. Ni behintzat oso pozik aterako naiz gaurkoan. Uste dut lortu dugula salto bat ematea aurreko enpresarean azoken aldean. Uste dut gaurkoa izan dela berezia, niretzat behintzat ala izan da. Lortu dugu goizaren hasieran esaten genuen bezala, ekintzailetzaz, finantzazioaz eta bar hitz egitea, punta-puntako erakundeak eta islariak ekarri ditugu gaurkoan, eta lortu dugu horietan euskara ere txertatzea. Beraz, ni behintzat gaur oso pozik noa etxera. Eta espero dugu, hemendik aurrera ere, urrengo enpresarean azoketan, edo antolatzen ditugun urrengo foro, urrengo jardunaldietan ere, zuek gurekin ikustea eta horietan ere parte hartza. Eta beraz, eskerrik asko, poltsetan badituzue balorazioa egiteko horri batzuk, tartetxo bat hartzea eskertuko nizueke eta gero guri ematea zuen balorazio horiek, eta esan bezala, mila esker guztioi eta hurrengo arte.